Andreok, jaunok, neskamutilok, lankideok, maizu maestrok, egunon. Aurten ere, atsegin handiz ematen dizuet ongi etorria Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko irakurraldi etengabe honetara. Aurten, are atsegin handiagoz ematen dizuet ongi etorria. Erabat postu nauelako Euskararen egunak 2015 urte honetan daukan leloak. Eskerrik asko Euskararen taupada izateagatik dio lelo horrek. Eskerrak ematen dizkigu Euskaldun berrioi. Eta entzunez ostean, nire erantzuna, nire lehenengo erreakzioa, hauze da. Eskerrik asko? Pues bai, badago zergatik. Badago zergatik, bazen garaia eta bukatu da. Bazen garaia aitortzeko Euskaldun berriok Euskararen alde egin dugun lan itzela. Bazen garaia eta bukatu da. Bazen bukatu da bigarren mailako hiztunak izatea. Bukatu da umil eta hotzan jokatu behar izatea. Baliteke Euskaldun berriok hiztun akastunak izatea. Baina akatzetatik baino ez da ikasten. Akatzetatik soilki egin daiteke aurrera. Perfekziotik ez dago hobetzerik. Irakur dezagun beraz, akatz eta guzti. Goza gaitezen literaturaren ederraz. Gure begi berriekin, gure belarri berriekin, gure hizkuntza berriarekin. Euskaldun berri eta harro. Aurrera irakurraldia. Amaren eskuak. Hondartzan dago neskatoa, urertzean. Ezi altxatu du area bustiarekin eta itsasontziaren brankaren forma eman dio. Barruan dago eserita olatu zurei begira. Aurreko aldean jarraiak ditu oinak. Simur eginda dauzka, eskuak bezalaze. Gero eta gertuago datorkio ura. Brankaren esker aldetik eraso dio olatuak, baina neskatoak segituan konpondu du eta belauniko geratu da, baino jantxearen tirantea zorbaldatik jausita. Urrengo erasoei azkar erantzun ahal izateko. Badaki azkenean, itsasoak irabaziko duela borroka eta mingainak izoskia bezala. Hala, desagerrazariko dutela olatuek bere areazko itsasontzia, baina hala ere, tinko eta gotoz eta gogoz ari da bere errinotxoa defenditzen. Hortzak estututa. Hondartzan hartutako argazkian bere burua ikusi duenean. Aurra zela izartzean igarotako udaldien usaina gogaratu du nereak. Amak jartzen zion, kremaren usaina sentitu du. Eta kremak betetako amaren esku lan bainkorren igurtzia zorbaldetan. Aita eguzkitakoaren pean edo uretzetik paseatzen zebilen bitartean. Amakan etxanda egoten zela gogoratu du. Gaur bezala. Gaur ere etxanda dago, bere aurrean, baina ez dago amakan. Ospitaleko ohean baizik. Amari erakusteko ekarri duen argazki zaharra poltsan gorde, eta honen eskuei begira geratu da. Geldi, ospitaleko aholki zurian eserita. Izara gainean ditu amak eskuak. Geldi, arriskoak dirudite. Zainetako odola ur geldi bihurtu zaiola ematen du. Ospitalearen izena estaltzen dutearen eskuek, inguratzen zaionari non dagoen eskutatu nahiko balio bezala. Lo egonda ere, inorez arduratzeko alegina egingo balu bezala. Urtetan 11 azperen eta etzipen sukaldeko amantalean zikatuz gorde dituen modura. Oialean, estanpatutako ospitale hitzak eskutatzen saiatzen ari da orain ama eskuekin. Baina behatzen artean, hitzaren zati bat utzi du agerian. Tale, teil. Eta nereak irribarre egin du hau irakurtzean.
Zeil hitzak ipuina esan nahi duelako bere senarraren hizkuntzan, eta ingresatu zutenetik ama ere ipuin baten barruan bizi dela pentsatu duelako. Izoztuta geratu zaio ondoren irribarrea Espainetan, amaren eskuei begira. Ipuin batean bizi dela ematen du ingresatu zutenetik. Haren begietan kolegioko patioan dabiltzan neskatoak ikus daitezke asko gerturatuz gero, eta jenoiu eta barreak entzun. Begiak irekitzen dituenean irribarre egiten die Xabier eta Nereari, baina ez ditu ezagutzen bere seme-alabak. Hala ere, irribarre egiten die, eta honek Saminaren zama arintzen die pixka bat bada ere. Astebete baino gehiago egin du bere amak Izara zuri eta urdinen artean, eta Nereak pentsatu du gauzak ez badira asko aldatzen. Gabonak eta guzti heldu behar zaizkiela bertan, ama eta biak bakarrik daude orain gelan, lo dago ama. Lo egoten da ia egun osoan, haurtxo txikien modura. Leio alboko ohea hutsik dago eta inguruko geletako estulen bakarrik hausten dute isiltasuna. Bere arnasa etxuten du Nereak, baita amarena ere. Gora eta bera, eta arnasek ez diote usten ekarri dituen aldizkarien irakurketan kontzentratzen, estargazkiak lasaitasunez begiratzen ere. Horregatik geratu da geldi, amaren eskuei begira. Bihurgunez betetako errepideak ematen dute haren eskuko zainek. Adar arteko abiak, txoria babesten duen modura babestu duten eskuak dira. Amaren eskua bere kokotxari helduta. Horrela irudikatzen du Nereak amaren babesa. Amaren eskua bere kokotxari helduta zuri beltzesko argazki batean. Aurrean, hutsik dagoen oheari begiratu dio, eta neskato bat imaginatu du gainean saltoka bere neba gaztearekin batera. Kutsinak botatzen dizkiote elkarri, eta barrez ari dira. Aurren barreak, barrez beta dute gela. Urrunean amaren ahotsa entzun du, zaratarik ez egiteko eskatuz. Auzokideak igoko omen dira. Baina saltoka jarraitu dute eta barrezka, eskolako patioan bezala. Bapatean barrezka ikusi du bere burua, ohe gainean saltoka. Neba gaztea desagertu egin da bere albotik. Baita amaren urruneko ahotsa ere. Halako batean indarrez egin du salto, gorantz eta solbaldan egoan hasi balitzaizkio moduan. Lurretik urrun geratu da, zintxilik. Eta haizearen antzeko indar batek bultzatuta bezala, bere burua ikusi du ospitaleko leihotik egan irteten. Arrain biladabilen kalatxoriak zerutik itxaska zeharkatzen duen modura ibili da hiriaren gainetik, zerbaitein bila bezala. Teiatu, gorri eta tximineak kotxuen gainak igaro ondoren, etxe zahar bateko egongelan sartu da. Erdi irekita dagoen leiho batetik. Telefunken markako telebista zahar bat dago gelaren erdian, eta oinen gainean argazki bat, marko batean sartuta. Han daude, haun arkitu ditu amaren eskuak. Zuri beltzesko eskuak dira eta neskato baten kokotxari heltzen diote. Eta bat batean dena eginda zuri eta beltz bere aurrean, eta ahots bat entzun du urrunean. Nerea, altxakatzu burua esanez, argazkilariari begiratzeko eskantzen dio favorez, eta sudur zuloetatik eskuaien usaina sartu zaio. Siliba eta Marseillako Saboiarena, eta melodia bat entzun du, sukaldeko irratitik dator. Ama irratia entzuten dago sukaldean eta nebaren futboleko galtzerdiak josten ari da 11. aldiz. Betaurrekoak sudur puntua puntuan dituela. Begiak itxi eta ireki eta berriz ikusi du amaren eskua. Baina orain arkatsaz bati heltzen dio eta etxeko kontuak idazten ari da kuaderno zahar batean.
Tomateak 5 peseta, arrautzak 7 peseta. Eta maitza indarre 7 marratu du. Aitxoarekin zorroztutako arkatsaia puntari gabe utziz. Logeila batean ikusi du orain ama, eta txiki baten etxean eserita. Oheratuta dagoen neskatoari kopeta lantantzen dio, kanta bat abesten dion bitartean, ez da isilduko neskatoa lo geratu arte. Abestenari deanotxa etxuna eta berehala begiratu dio. Ospitaleko izazuri eta urdinean artean dagoena amari, baina ez du amak Espainik mugitu. Geldirik dago ospitaleko ohean etxanda. Hala ere, nerea kanta entzuten due oraindiku renean. Ez da isilduko neskatoa lo geratu arte, eta une batez aurrean dituk eskuek kopeta lastandu diotela sentitu du, arizkoak baziruditen ere. Telefono doi batek munduan kasgora jarri zion duela 8 egun. Ez daki 9 diren ere, baina unea grabatuta geratu zaio buruan. Kalean doa, eta telefonoaren beste aldeko ahotsa tiro batez legez sartu zaio sabelaraino. Hanka bat batean, gelditu zaizkio, eta zirkinek egin gabe geratu da kalearen erdian. Bere aurrean, arbola moztu bat jauzi balitz bezala. Txikitan amak, medikoaren gana eraman nahi zuenean, korridoraren erdian geratzen ez zen bezala. Ez atxera, ez aurrera. Hankak harri birtuta, nebaren ahotsa da. Kalean galdu, aurkitu dute ama, nora ezean. Haur baten moduan galduta aurkitu dutela esan dio nebak telefonoaren beste aldetik. Lasai eta hots neutroarekin esan dio. Bulegoan txosten bat irakurtzen dagoela ematen du. Ahotsaren dramatismoan aurrera pasu bat emanez gero, sentimenduen aurtegia bapatean irekiko den beldur. Nahiago izan du, arrakaletatik irteten joatea deana. Poliki, leguizi deitu eta alaba ikastolatik jasotzeko eskatu dio. Berak ezin duela. Kontatu dioa gero, ama ospitaloan dagoela, inospital. Telefonoa oraindik eskuetan zuela, heldu zen ospitalera duela 8 egun. Erizainari Luisa Izagirre ingresatuta alzegoen galdetu zion izututa, eta honek erantzun zion urgentzietatik zuzenean neurologiara eraman zutela. Pisu handiko hitza iruditu zitzaion, neurologia. Kilo erdikoa gutxienez, librakoa, bere amak eta izeko doleresek esaten duen modura. Eta benetan sentitu zuen libra bateko herriaren pisua lepo gainean. Onartu naiz bazuen ere, amari aurretik ere zerbait gertatzen ote zitzaion kezka buruaren gainean bueltaka zeuskalako. Hilzorian dagoen aberaren gaineko putre taldearen modua zeukan kezka ura buru gainean bueltaka. Eta horrek errudun sentearazi zuen. Bere burua ospitaleko komuneko ispiluan ikusi zuen lehen aldian, jakin zuen erruduna zela. Ama ingresatu arte etzuelako onartu aurretik ere piztuta zeukala argigorri bat, eta bere buruan zegoela amari zerbait gertatzen ote zitzaion galdera. Baina ez zuen ezer egin. Aurrek bezala, belarriak atxamar puntekin estali zituen ezer entzuteko. Seinaleak begi aurrean eduki eta ez zituen ikusi nahi izan. Seinaleak aurrean izan arren. Aste honetan zenbat aldiz gogoratu ote du, kroketak prestatzen zegoela amari burua joan zitzaion lehen eguna, 11 aldiz. Amaren etxeko sukaldean sartu eta eskuetan zuen besamel pilotatxoari begira aurkitu zuen, izoztuta bezala. Irinean, arrautzan edo ogi zerratuan non sartu jakin gabe. Burua une batez zuri gelditu izan balitzaio bezala. Ama, irinean, botazion marmarka, eta oraindik ez daki nola ausartu zen ere, bere amari kroketak nola egin behar diren esaten. Nori eta Izagirre bati. Izagirre jatetzeko alaba gazteenari. Amak zuzen begiratu zion, eskuan besamel pilotatxoa zuela, eta nereari iruditu zitzaion, sartaginakea botatzen hasi ez balitz, betiko geratu behar zuela horrela. Ordutik ez du amaren begirada galdu ura astu. Izoztuta geratu zaio buruan. Egoera sohartzean irribarre egin zion amak, izua estaltzeko, eta berak ere irribarrearekin erantzun zion bere kezka aurpegian nabaritu ez esan.
Ordutik zeukan piztuta argi gorria, baina aurrek egiten duten moduan eskuekin estali zituen begiak, dirdir gorririk ez ikusteko. Eta orain, neurologia hitzaren pisua darama arrastaka, zigor baten antzera, ospitaletik bulegora, bulegotik etxera, etxetik ospitalera, bidean utziz erruaren arrastu iluna, arrantzaleen urdina baino ilunagoa dena. Ospitaleko aulki zurian eserita, amaren eskuei begira igaro du eguna. Eskuaiek hitz egin behar diotela sinustuko balu bezala. Eskuaietan amari sekula galditu ez dizkion. Amaika galdearen erantzuna urkitu al balu bezala. Amak urtetan gordetako hitz eta pentsamenduak entzun al balitu bezala. Nola eta haren eskuei begira, orain ospitalea hitzaren lehen bi silabak eltsatzen dituzten eskuei. Tale, teil, irakur dezake amaren atxamarren artean. Tale, teil, ipuña berazen arren eskuntzan. Irribarre egin du. Ingresatu zutenetik ama ere, ipuin baten barruan bizi dela, ematen duelako, eta izustuta geratu zaio irribarrea. Leioaren alboko oheari begira, izarrak mugituta daudean, norbait gainen saltoka ibili baliz bezala. Buruko minarekin esnatu da. Garunak korapilo batean estututa. Ametxetan ibili da gau osoan. Ohearen ertzean, eserita zapatilak jantzen hasi denean, amestu duena gogoratzeko alegina egin du, baina alferrik. Galdera, ikur handi bat hasi zaio buruaren gainean. Maiarenek ikusten dituen marrazki bizidunetan agertzen diren ikurren antzekoa izan da. Ohean erdi lo dagoen Lewisek zerbait esan dio marmarka, baina ez dio ezer ulertu. Ez ingelesek esan diolako, Espainiak ia mugitu ez dituelako baizik. Senarrari begira geratu da, noiz errepikatuko duen zain, baina Lewisek ez du besterik esan eta. Hutsik geratutako ohearen zati epela bereganatu ondoren, berriz geratu da lo. Ingeles imperialismoa zainetan sartua duela pentsatu du. Beti bereganatzen baitu berak utzitako ohe zatia. Berak ohetik irteteko deseatzen dagoela pentsatzen du batzuetan. Kafea zutan jarri eta alabaren gelara hurbildu da. Maialen lo dagoe oraindik. Haren ohearen azpian liburu bat dago, lurrera jauzita. Gauez, Lewisek irakurri dion Alisaren abenturak lurralde miresgarrian ipuina da. Buruz behera jauzi eta horri bat tolestu zaio. Liburua hartu eta horria alizatzen hasi da. Eskua haren gainetik pasatuz. Marrazki bat ageri du tolestutako horrian. Aliz zuaitz baten gainean dagoen katuari begira dago eta galdera bat egin dio. Irakurtzen hasi da. Esango zenidake, mesedez, noran jo beharko nukeen hemendik joateko? Hori noraino iritsi nahi duzunaren arabera dago neurri handi batean, esan zuen katuak. Ez du azola handirik nora, esan zuen Alisek. Orduan, berdin duzu zein bidetatik joan. Bat batean altxatu du burua liburutik. Gaueko amez gaiztoa gogorarazi dio elkarrizketak. Bera ere norbaiti galdeginez ibili da ametxean eta erantzun baten zain geratu da gorantz begira, Alize bezala. Baina ezin du gogoratu nori galdetzen zion. Ez da zer galdetzen zion ere. Katuaren irribarre zabalari begira geratu da, belauniko oraindik. Kafea zutan utzi duela gogoratu duen arte. Orduan, liburua gau mahaiaren gainean laga eta sukaldera abiatu da. Etxe guztian zabaldu da kafearen usaina. Kafea hartzen dagoela ipuineko katuaren irudia burutik ezin kenduta dabil. Eta haren irribarrea, noraino iritsi nahi duen ez badaki. Berdin dela zein bide aurkeratzen duen, hori esan dio katuak. Hau tontakeria pentsatu du. Tontakeria dela ipuineko katuak esan duenaz pentsatzen egotea.
gaur egin behar dituen gauza guztiak kontuan edukita. Lewisen errua da. Ia gauero irakurtzen dio maileni altatxo bat. Bera lanetik noiz etorriko zain dauden bitartean. Alabari beste ipuinen bat kontatzeko eskatu beharko liokela pentsatu du. Alizek denen buruak nahaztu baino lehen, baino badaki zer erantzungo dion. Bera ere ipuin horrekin hasi zela. Bera amak ere ipuin hori kontatzen ziola txikitan, oso orden, eta alabak ere ipuina ondo ezagutzea nahi duela. Gainera, etxetik kanpora egonda neskez kontrolatu dezake berak Lewisek alabari oheratzen kontatzen diona. Atzo ere berandu heldu zen etxera, erredakziotik berandu ohi denez. Maialen losogoen ordurako askotan gertatzen den moduan. Goiza ospitalean igar ondoren arratsalde osoa egin zuen egunkariko erredakzioan. Itxierako txanda egokitu baizitzaion. Giltza sarrailan sartzerako Lewisek irekia zuen etxeko atea. Senarrate ondoan, gabon esaten ikustean, maiordomo ingelesak ekarri zizkion gogora. Haintente ikusi zuen bertan. Hain adeitzu, hain handi. Bererritik kanpo bizitako urteek ez dute lortu Lewisen arima ingelesa ezabatzea. Oraindik ere, haren albotik pasatzen den batzuetan, tebeltz eta gaieta usaina hartu dezakeela iruditzen zaio. Maialenen logelera gerturatu eta erdi erekitako atetik lotan ikusi zuen, lasai. Eta amak ospitalean erakutsitako keinua gogororazi zion. Lanetik berandu heltzen denean, alaberen eguneko gorabeheren berri eskatzen dio Lewisi. Eta Lewis hauek kontatzen hasten zaionean bere buruari galdetzen dio nola moldatuko litzatekeen senarrak egun osoan etxean, igaroko ez balu itzulpenak egiten. Zer gertatuko litzatekeen bera bezala etxetik kanpo lan egingo balu, eta berandu helduko balitz. Egunkarian itxierako txanda egokitzen zaionean bere iristen den bezala. Eta horrela koetan otxikara sentitzen du. Horregatik ez du askotan pentsatu nahi izaten ere. Lewisen inbidia izaten du, etxean lanean, arratsaldeetan Maialenekin olgetan, gauez ipuina irakurtzen. Baina Lewisek sarritan esan dio nahiago lukeela etxetik kanpo lan egin, etxetik irtetea lasaitu ederra dela askotan. Eta ingelesek esan dio, errelif, eta gaztelera zerripiketu dio, inoiz gainetik kenduko ez duen ingeles doinuarekin. Hitz bakar esaten du ingeles doinurik gabe, Maialen. Ez daukarrentzako itzulpenik bere buruan. Beti hitz egiten dute ingelesez beraien artean. Ingelesez hitz egiten ezagutu zutelako elkar Nerea Oxforden ikasten ibili zenean. Baina Lewisek gero eta gaztelera gehiago egiten du eta euskara pizka bat ere bai. Aurten hasi da euskaltegian, ia behartuta. Alabak, ikastolatik dakartzan etzeko lanak ulertzeko aitzakia erabili du Nereak senarra konbentzitzeko. Baina kostatu zaio. Ez daki senarrak inoiz ulertuko duen berarentzat hizkuntzak duen garrantzia. Ez daki inoiz ulertu ahal izango dituen hizkuntzaren alde egin diren eta egiten ari diren ahaleginak. Nola ulertuko du bada, pentsatu du askotan, ingelesa mundu osoan hitz egiten denean. Nola ulertuko du, bada, aur jaio berri bat bezain auskorra dela bere hizkuntza, alabak bezala babesa behar duela. Gainetik kendu ezin duen ingeles doinuaren kontura barre egiten dio Nereak askotan. Agian, gogoan duelako Inglaterran elkar ezagutu zutenean, Lewisek berak egiten zuela barre Nerearen lagun Maitek eta biek hitz egitean zuten doinuaz. Lewisek esaten zien garagardoa gizonek bezala edateaz aparte oso doinu barragarria zutela biek ere ingelesez hitz egitean. Eta barre egiten zuen, barre Lewisek, Espainiak bitzez beteta. Pabean ezagutu zituen emakume atzerritar haien edateko moduak guztiz harritu zuen Lewisek. Aitortu zien lehen aldia zela halakorik ikusten zuena. Emakumeak hainbeste garagordo edan ondoren, dantza eta txilio egiten hasi beharrean, barra ondoko eserlekuetan eserita geratzea, esku batekin garagardo pitzarrari helduta eta bestearekin zigarroari, komunera joateko bakarrik altzatuz. Gizonak bezala, gizon ingelesak bezala, like Englishmen. Maite, saiatu zen Lewisia saltzen neska euskaldunak hangoak baino trebatuagoa zeudela, txosna askotan ibilitakoak zirela. Lewisek txosnak zer ziren jakin balu bezala.
Maiterekin batera ezagutu zuen Nereak Lewis Oxforden. Maite izan zuen bertan lagun, ikaskide, pisukide eta sostengurik sendoena. Askotan, pentsatu du Maiteren sostengurik gabe, nekez gaindituko zuela atzerrian igarotako urtea. Oxforden igarotakoa ez baitzen urte erraza izan Nerearentzat. Zaurituta heldu zen bertara, barrua hustuta. Herrian, 4 urtez mutilaguna izandakoa desagertu ondoren hartu zuen Oxfordera ikasteko joateko erabakia. Egun batetik bestera desagertu baitzen Carlos. Egun batetik bestera egin zuen alde herritik eta baita gizakion bizitza arruntetik ere. Aurpegia ospintzen zion oroitzapenura burutik kendu nahian joan zen Oxfordera ikastera. Baina bertako pabetako garagardoaren bitzarekin estali nahi zuen zauria uste baino sakonagoa zen. Orbain bihurtu dela ematen duenean berriz ere irekitzen diren horietakoa. Nereak 17 urte zituenetik elkarrekin ibili ondoren, 22 egiteko astea falta zenean, gauetik egunera desagertu zen Carlos. Ez zion azalpenik eman. Berarekin batera desagertu ziren beste 2 herrikideek bezala. Ez zion inori azalpenik eman. Lababoaren zuloak ura iresten duen moduan, horrela irentzi zuen orduko egoera politikoa Carlos, eta lurraspiko leku eskuturen batera eraman. Ipuineko Alizek zulotik behera bezalako jauzia egin zuen, eta ordutik beste mundu batean bizi da. 11 aldiz saiatu da Nerea mundu hori nolakoa ote den asmatzen. Desagertu zenetik ez zion inguruko inor Carlos ez galdetu, bere txakur beltzak eta poliziak izan ezik. Etxera etorri zitzaion polizia eta 11 galdera egin, Carlos non zebilen asmatu alizateko. Baina ez zuten inoiz aurkitu. Berak bai ordea, Nereak gauero aurkitzen zuen, bere ametzik gaiztoenetan. 4 urtez mutilaguna izandakoa, nondik ote zebilen galdera itzatzita zeukan 1 euro kopetan. Eta askotan galdetu dio bere buruari, Oxfordera ikastera joateko aukera aprobetxatu ez balu, oraindik ere horrela jarraituko ote zuen. Carlosen zain, hiriko alargunen klubean. Oxfordera aldegin bazuen ere, amaiz gaiztoek berarekin egin zuten bidaia. Ametxetan, Carlos agertzen zitzaion, inguruan kea, sua edo armaren bat zuela. Izerdaitan ikusten zuen, eskutuan, iesi, larri, mendirik mendi. Bestetan, hiri handi bateko kale jendetsuetatik ikusten zuen oinez, betaurreko ilun batzu jantzita, poliziak ez ezagutzeko. Oxfordeko pisuaren atean ere agertu zitzaion, ametsen batean, mesedez lo egin usteko eskatuz, ez zuela non lo egin eta mesedez usteko. Gaudat bakarrik eta ez nauzu gehiago ikusiko, esanez. Izerdaitan esnatzen zen Nerea goizetan. Lasai neska, esaten zion Maite pisukideak horrelakoetan, eta bere kopeta izerdituari heltzen zion, besterik zer esan jakin gabe. Nekez asmatuko zuen orduan Maitek, berak hain gustuko zituen irrintzi horietako bati esker, aurkituko zuela Nereak senarra Oxforden. Garagardo larregi edandako batean gertatu zen. Maitek irrintzia bota zuen Oxfordeko pub ilun eta ketsu bateko barrari helduta. Eta begiak erditxita zituzten guztiek, bapatean ireki zituzten. Leku ilun hartara, txori exotiko eta zaratatsu bat, hegoak bortizki astinduz sartu izan balitz bezala. Mutil hile hori eta luze ura, ere hau zabalik gerturatu zitzaien. Algararen esanaiaz zerbait jakiteko irrikaz. Exotikoa iruditu zitzaion orduan, Lewisi euskaldunei buruz kontatu zioten guztia. Eta, oraindik ere, ez da guztiz ohitu Nerearen herriko bizimodura. Ingelesa da eta, gizajoa, esaten du askotan Nereak, etxipenez. Pubartan, bi neska atzerritaren gana hurbildu ez balitz, Bart ez zuen Nereak lanetik bueltan Lewis etxean aurkituko. Sukaldean, bigarrenez berotutako afaria eskaintzen. Afaltzen zuen bitartean, eguneko gorabeherak kontatu zizkion. Goiza, ospitalean igar ondoren, taberna batean pintxo bat jan, eta erredakziora joan zela korrika batean. Eta edizioaren itxiera arte egon zela erredakziotik irten barik. Hau kontatzen zion bitartean, bihotzaren taupadak entzuten zituen Nereak belarri ondoetan. Hitz egiten hasten zen bakoitzean, sastada zorrotz bat sentitzen zuen. Gehiegi erretzen duenean, gertatzen zaio. Buruak ez beteta heldu zen etxera atzo erredakziotik. Atzamarrak lokietan jarri, begiak itxi eta asperenka hasi zen asfaldu ondoren. Lewis berari begira zeukan etengabe. Kartzelan dagoenak, kanpotik bizitan datorkionari begiratzen dion bezala. Kanpoko bizitzaren berrien egarriz.
Izeko Doloresi deitu behar diola esan zion Lewisi. Bai, Frankfurten biziten Izekori. Xabierrek eta biek deitzea adostu zutela. Ez zielotela lehenago deitu ez zutelako kezkatu nahi. Badakitelako Aizpa ospitalean dagoela esan orduko presaka hartu nahiko duela Bilborako lehenengo abioia. Urrengo goizean deitu behar ziola. Ikusteko gogoa du. Udan ikusi zuen azkenekoz. Lehen gabonetan bakarrik bueltatzen zen, baina Nerea eta Xabierren aita hil zenetik, sarriago egin die bizita Osaba Sebastianekin batera. Nerearen amaren aurpegia piztu egiten zen bere ahizparen bizita zuenean. Herrian bizi ziren garaiko kontuak esaten zizkioten elkarri, familiaren jatetxean lan egin zuten garaiko kontuak gehienak. Izagirre jatetxeko kontu famatoak. Ezkontzarekin batera, biek egin zuten alde jaio ziren kostaldeko herri txiki hartatik hiri arrotzetara, eta elkar ikusten zutenean beiti gogoratzen zituzten herrian bizi izandako urteak. Orduko kontuekin nola gozatzen zuten ikusita, bin baino gehiagotan pentsatu du Nereak herrian igarotako gaztetako urte haiek izan zirela euren bizitzetako zoriontsuenak. Bere amak Izeko Doloresen bizitaldiak zenbat estimatzen zituen kontuan edukita, ziur da Aizpa ikusteak lagunduko diola murgilduta dagoen ametsetik irteten. Gaur goizean, gozaldu eta berehala hasi da Alemaniako aurre zenbakia markatzen. Izeko Doloresek izugarrizko sustoa hartu du Nereak ama ospitalean ingresatuta dagoela esan dionean, eta alik eta lasterren joango dela erantzun dio. Hegaldiak begiratu eta segituan deituko diola, eta nola ez dion lehenago deitu. Ura lasaitzen saiatu da Nerea, baina ondo daki Izeko Dolores lasaitzen saiatzea ezinezko zeregina dela. Impossible job, esango luke Lewisek. Nerea ez da ohitzen ospitaletako botika eta pure usainera. Sudor-zuloetatik sartzen zaionean mundua bat-batean auskorra bihurtzen dela iruditzen zaio. Orduan ez du indarrez zapaldu nahi izaten ospitaleko begain zuria. Eta ia, oin puntetan igarotzen ditu korridoreak. Momentu batetik bestera, lurra bertan bera jausteko arriskua balego bezala. Zelofanezkoa balitz moduan zapaltzen du ospitaleko zorua. Ama berrien pizu kolore sorten zelofana bezain auskorra balitz bezala. Maialen jaio berria bezain auskorra. Botika eta pure usain bera aditu zuen Nereak haurdunaldiaren 7. hilabetean. Ambulantzia batean bertara eraman zutenean ere. Maialenek presa izan zuen mundura irteteko. 7 hilabetez eskua zabelean jarrita. Gauza gehiegi kontatu zizkion Nereak munduaz, eta dena ezagutzeko irrikaz jaio zen. Espero baino ia 2 hilabete lehenago. Presa. Nola ezen presa jaioko bada. Barrutik ama presaka ikusten bazuen. Zabela puztuta ara eta ona. Baja noiz hartu behar zuen galdetzen zioten Nereari erredakzioan. Oraindik ez, oraindik ondo nago, erantzuten zien. 7 hilabete eta 7 ordu. 7 orduko erditza izan zen, baina Nereak ez du gauza gehierik gogoratzen. Mina bai, hori bai, eta ginak estututa zituela, eta izerditan ari zela, eta lasai esaten ziotela, baina ezer gutxi gehiago. Lewis bertan egon zela ere ez du gogoratzen. Maialen ikusteak aurreko guztiak ezabatu zituen bere memoriatik. Bere gorputzaren atal bat zena, bat-batean beste gorputz bat bihurtuta ikustean negar egin zuen, baina ez minez, bere atal bat, bere atalik auskorrena, bere gorputetik irten zen, bere odole zikinduta, eta bere burua odole zikinduta ikusi balu bezala negarra irten zitzaion, gelditu ezin zuen negarra. Nerea ez da ohitzen ospitaleko botika eta pure usainera. Sudur-zuloetatik sartzen zaionean munduan bat-batean auskorra bihurtzen dela iruditzen zaio. Orduan ez du indarrez zapaldu nahi izaten ospitaleko behagian zuria. Eta ia oin puntetan igarotzen ditu korridoreak. Momentu batetik bestela lurra bertan behera jausteko arriskua balego bezala. Zelofanezko balitz moduan zapaltzen du ospitaleko zurua. Ama berrien pizu kolore sortzen zelofana bezain auskorra balitz bezala. Maialen jaio berria bezain auskorra. Botika eta pure usain bera ditu zuen Nereak haurdunaldiaren 7. hilabetean ambulantzia batean bertara eraman zutenean ere. Maialenek presa izan zuen mundura irteteko. 7 hilabetez eskua zabelean jarrita. Gauza gehiegi kontatu zizkion Nereak munduaz eta dena ezagutzeko irrikaz jaio zen.
espero baina ia 2 hilabete lehenago. Presa. Nola ez zen presaka jaioko bada, barrutik ama presak ikusten bazuen, sabela puztuta ara eta ona. Bajan noiz hartu behar zuen galdetzen zioten Nereari erredakzioan. Oraindik ez, oraindik ondo nago erantzuten zien. 7 hilabete eta 7 ordu. 7 orduko erditzea izan zen, baina Nereak ez du gauza gehiagirik gogoratzen. Mina hori bai, eta ginak estututa zituela, eta izerditan ari zela, eta lasai esaten ziotela, baina ezer gutxi gehiago Lewis bertan egon zela ere ez du gogoratzen ia. Maialen ikusteak aurreko guztiak ezabatu zituen bere memoriatik. Bere gorputzaren atal bat zena. Bat-batean beste gorputz bat bihurtuta ikustea negar egin zuen. Baina ez minez, bere atal bat bere atalik auskorrena bere gorputzetik irten zen. Bere odole zikinduta eta bere burua odole zikinduta ikusi balu bezala. Negarra irten zitzaion gelditu ezin zuen negarra. Korridorea igaro eta amaren gelaren aurrean dago. Sartzean pentsatu du okertu egin dela. Han amaz gain 2 emakume ikusi dituenean, bata amaren ondoko ohean etxanda eta bestea amaren alboan tente. Gaua bertan igaro behar zuen, bere neba ere ez dago. Aurreko eguna arte bakarrik zegoen ama gelan. Horregatik harritu da beste ohean ere hartuta dagoela ikustean. 2 emakumeek batera agurtu dute pertsona bakarra badila bezala. Ingresatuta dagoen emakumearen alaba ematen du tente dagoenak. Iguala da 30 urte gazteagoa. Galdetu dio zuzenean, alaba zara. Galdetu dio zuzenean gazteenak gaztelaraz. Eta doinu gailegoa antxean dio Nereak lehen hitz haietan. Baratxeratzen dio burua goitik bera mogituz. Ez du zaratarik egin nahi izan, ama lo ikusi baitu. Lo dago, Maialen gaur gozean ohean no zegoen bezala. Eta lurrean jauzita dagoen aldizkari bat jasotzeko txakiaz arangana hurbildu du zuzenean. Aurreko emakumei irribarre lotxatia eginez. Gelako beste aldetik hitz eginez, emakume gazteenak azaldu dio Xabier etxera joan dela gauerdian. Berak bidali duela. Joateko esan diola, joateko lasai. Berak geratu behar duenez, ea zertarako egon behar duten han biek. Eta horregatik ez dagoela orain neba gelan. Kontatu diola Xabierrek gertatutakoa. Tamalgarria dela benetan kontatu diola, baita ere ama bakarrik bizi dela. Senarra hil zitzaionetik eta hori bai dela tamalgarria bakarrik bizitzea. Bera amarekin bizi dela azaldu dio ondoren, baina orain hemen
daudela, ama behaketan daukatela eta abar. Emakume hartz hitzez bete du gela. Eta itota sentitu da nere hitzekin eta han marruan egiten duen berotasunarekin. Urgentziak erantzi ditu arropak, berokia jartzea. Alkandora ere kenduko dukeela pentsatu du. Amaren ilearen sustraiera begiratu eta ile zuria hasten ari zaiola ikusi du. Tindatu egin beharko diotela pentsatu du. Ahoari begiratu dio ondoren. Espainiak bananduta ditu. Lasai dagoela ematen du. Gutxitan ikusi du nereak horrela ama. Lasai. Bete ikusi dizkio Espainiak ez du itxita. Basai lezurrak gogor. Eta beti zerbait egiten. Sekula ez geldirik. Argazkietan bakarrik ikusi du orain arte geldirik eta orain argazki baten barruan dagoela ematen du. Painalako batean mugitzen hasi da eta nerearen hurbiltasuna sentitu balu bezala. Azperen egin eta batean ireki ditu begiak. Gehiago gerturatu da nerea eta paperrera eraman du eskua. Nerearen bihotza untzi saltari bat da. Saltoka dabil. Estarritik irten nahian. Begiak zabal-zabalik dituela. Begira geratu zaio ama eta nereari iruditu zaio amak ezagutu duela. Irribarre egin dio amak eta berak ama esan dio bi aldiz. Ia Espainiak ireki gabe, baina amak el dio ezer erantzun. Irribarre baino el dio egin. Irribarrea ikustean amaren gaztetako argazki baten irudia etorri zaio bururara. Izagirre jatetxeko sukaldean hartutako argazki zahar bat da eta bertan bere amarekin batera sukaldean lan egiten zuten emakume guztiak agertzen dira. Askotan erakutsi dio amak argazki hori. Nerearen amarekin batera Dolores ageri da eta hauen ama Petra eta izeneko Bitori ere bai. Etxera heltzean argazkia aurkitu behar duela pentsatu du eta amari erakutsi bere oroitzapenak elnatzeko. Izagirre jatetxaren garaiko kontu zarrak gogorraziz egun norden ere gogora desan. Amak ez du ezagutu. Paparrean zuen eskua amaren gana hurbildu. Honek hartu eta lastandu egin dio. Samurtasun berdinak lastantzen zion gauero kopeta. Txikitan abesti hura abesten zion bitartean. Kantaren doinua gogoratzean arantza bat sartu zaio nereari estarrian. Orduan konturatu da alboko emakumeak begira dituela eta supermerkatu baten erdian biluzi balego bezala sentitu da. Gortina bat zabaltzea gustatuko litzaioke. Emakume gazteak berbetan jarraitu du. Gauean ere Luisa Irribarrez egon dela. Esan dio gauza politak amesten ibili izan balitz bezala. Eta gaineratu du berak logutzi egin duela bi emakumeen loa zaintzen eta Pilar deitzen direla, ama eta bera, baina berari Pili deitzen diotela. Eta beste hainbat gauza esan ditu nereak entzun eta dituenak ohituta dago noizbehinkan belarriak izten ofizioak erakutsi dio.
kazetaritzak erakutsi dion gauza, on bakarrenetakoa. Prentsaurreko askotan ere informazio nahikoa jaso duela, pentsatzen dutenean belarriak itzi eta bere gauza hasten da pentsatzen gauza bera egin du orain Pilar, Pili edo dena delako erakin. Behingoz isiltzea desiratu du. Iruditu zaio Pilia buruan duen zuri beltzeko argazkian bortizki sartzen saiatzen ari dela. Izagirre jatetxeko sukaldean hartutako argazkian dauden emakumei bultzaka. Gaitaren soinuaren antzeko ahotsa du, eta gaitaren doinua amak gauetan abesten zion kantatekin nahaztu da bere buruan. Pili isildu eta ama hitz egiten hastea hori da nahi duen gauza bakarra. Baina bere amak ez du hitz egiten. Ama begira geratu zaio. Ume batez baina jarraian galdu egin da haren begira da gela zuriaren espazioan eta haren begiradarekin batera. Nereak ere zerbait galdu duela sentitu du. Berari ere ihes egin diola zerbaitek. Urak atxamar artetik egiten duen moduan. Piliren berbaldia ez da eten. Bere ama Pilarrek aldiz ez du aho ireki. Eta ez du Nerearen amak bezala iribarrerik erakusten. Urtantaz beteta dagoen leihoari begira dago, eten gabe. Izilik ark ere bere alaba Piliren hitz zapalda da entzungo ez balu bezala. Berak ere burua zuri beltzezko argazki baten barruan izango balu bezala. Orduan hitz zaparra hartatik esaldi bat heldu zaio Nereari belarrietara. Hitz guztien artetik irten da esaldia. Urre bilatzelen galbaeen urrea harrien artetik bezala. Gauez hitz egin duela esan du Pilik. Eta Nerea ez du jakin nortaz ari den, baina pentsatu gabe irten zaio galdera. Ea nork hitz egin duen, ea bere amak hitz egin duen, galdetu dio asaldaturik. Amaren eskua askagabe urduri jarri da. Ez da gutxiagorako ere. Ama kalean galduta aurkitu zutenetik ez baitu txintik ere esan. Ez du aurik zabaldu eta haren ahotsa gogoratzeko saiaketa egin du azken egunetan, baina ezin izan du. Baietz hitz egin duela esan du Pilik. Ez dakiela ziur ametsetan ari zen ala ez nazekuen. Xabierrek alde egin duenean hasi dela berbetan, eta behin baino gehiagotan aitatu duela izen bat, baina orainik ezin duela gogoratu. Nola zen esan du eta gelako zebaira begira geratu da. Nereak ez du emakumearen begi zurietatik bista altxatu. Gogortuta bezala geratu da ari begira. Diru emango luke amak ametsetan noren izena aitatu duen ezagutzearren. Baina ez dio ezer galdetu. Isilik geratu da, mingaina burdinazkoa bihurtuta.
galdetu nahi, baina ezin izan du ezer esan. Nola zen errepikatu du Pilik oraingoan eskuarekin begiak estaliz. Como era? Aurrenduen emakumeak hitz egin desiratu duen lehen aldian delako konturatu da Nerea. Ene ditu belarriak, zabalik begiak, eta tantaz betietako lehioari begira dagoen Pilarrek izen bat aitatu du aurpegiko gihar bakarra mugitu gabe. German esan du begiak lehiotik altatu gabe. Harri bat bezala jaurti du Piliren amak izena. German izoztutako aintzira batera botatako. Harrituta iruditu zaio Nereari izen hura. Hori da esan du Pilik. German eta gaineratu du gizon ari deika ibili dela Luisa eta senarra izango zuela. German hori ez da, Xabierrek kontatu baitio duela 10 urte hil zela. Nereak ez du besterik entzun. Ahots urrun bat bakarrik une batez pentsatu du Pili. Hori ere irudimenean bakarrik existitzen dela eta ametsetan dagoela. Eta ipuineko katu madarikatua ere agertu behar zaiola begien aurrean. Berrezka, berari berrezka. Ospitaleko sogien zorua zelofanezkoa balitz bezala hautsi behar zel dela pentitu du gizon haren izena entzutean. Aurpegira begiratu dio Piliri, baina ez dio ezer esan. Burdinazko mingaina du oraindik ere. Ez dio esan Piliri bere aitaren izena ez zera German, Paulo zela, Paulo Etxebarria, eta German horren izena berak asmatuko zuela edo gaizki ulertuko zuela. Bere amak ez duela inoiz German izeneko gizonik ezagutu. Hori guztia pentsatu du, baina ez dio zer esan. Aginka egin dio Espainiari eta komunerako aitzakiarekin pasillora irten da. Zigarroa erre du komuneko ontzian eserita. Itxaso zakarra gaur, esan zion Marinelak Urkelamendi itxasontziko kapitainari. Honek begirada hortzen mugan itxatzita ez zion ezer erantzun. Ontzi gainean hauekin batera zegoen German gazteak amildegi bat ikusi zuen kapitainaren begietan, zulo ilun eta sakon bat, eta bapatean itxasontzia gero eta gehiago mugitzen zela konturaturik, lehorrean utzitakoa pasatu zitzaion burutik. Eta neska bat ikusi zuen herriko plazan, domeketako dantzaldian, eta haren gerriari lotuta sentitu zituen bere lisasko eskuak, itxasoak urraturikoak. Mugimendua areagotuz joan zen. Olatuen danbade kalde batetik bestera astindu zuten itxasontzia, gero eta zakarrago, eta bapatean ura goitik bera jausten sentitu zuen Germanek, euri zaparra da balitz bezala. Parrasta da burutik bera. Ura begietatik kentzeko denbora barik beste zaparrada bat jauzi zitzaion goitik bera. Espainiak kresales beteta, begiak ezin irekita ia, kapitainaren oihua entzun zuen. Sokarekin lotzeko. Eta bizitzarekin lotzen zuen zilborrestea balitz bezala, gerrian lotzen hasi zen soka. Baina halako batean, danbatekoan besteak baino indartsuagoa izan zen. Danba, eta kolpeak sokatik askatu zizkion eskuak. Eta emakume batek besteari semea lapurtuko balio bezala, itxasoak German kendu zion Urkiolamendi itxasontziari. Ez zuen Germanek gehiagorik ezer entzun. Ez zituen aditu kapitainaren oihuak berari deika, ez da txikiren zaunkak ere.
Ikusi zuen azken gauza olatuek ara eta ona mugitzen zuten flotagailua izan zen, eta ari heldu nahian dena egin zitzaion beltz. Aireportuek ospitaleen antxandia dute, itxaron gela zuriak daudean ere, zain dauden pertsona gehienek aurpegi zurbilak dituzte, ospitalean bezala, eta pilotuen atzetik alde batetik bestera dabiltzan azafatak medikuen atzetik doazen erizainen antzekoak dira. Batzuk zein besteak arro-arro ibiltzen direla pentsatu du Nereak. Atzerapena dakar Frankfurteko hegaldiak. Horrela esan du megafoniatik emakume baten ahotsak. Leku guztietan dagoen ahots berberak. Ahots bera entzuten zuen Oxfordeko Tesco supermerkatuan, eguneko eskaintzen berri ematen, eta ahots bera entzuten du egun ama ingresatuta dagoen ospitalean medikuei dei egiten. Zain dagoen bitartean Iseko Doloresen aurpegia gogora ekartzeko saiakera egin du, eta bi begi beltz ikusi ditu, bi begi beltz diziratsu. Amari erakutsi dion argazkian agertzen den bezala gogoratu du Iseko, Barrezka, Izagirre jatetzeko sukaldean, bere aizpari helduta. Luisaren lepoan dauka bere eskua, eta honek Doloresen eskurantz du okertua burua. Bi dira, baina bat eginda daude. Ari fin eta ikustezin batez loturik belaude bezala, biak gorputz beraren atalak balira bezala. Zigarro bat piztera zijoan, baina bertan erre ezin dela konturatuta. Berriz sartu du paketea poltsan. Ez du erretzaileen txokoaren bila hasteko gogorik. Hain izaten dituzte eskutuan. Paketea poltsan sartu eta burua altxatzerakoan esku bat sentitu du sorbaldan. Iseko. Nondik demontre irten den pentsatu du. Bidaiaren ateari begira egon, baita une oro, eta ez baitu handik igarotzen ikusi ere. Egan etorriko zela pentsatu du. Peter Panen ipuineko txilintxo egalaria bezalakoa, delako Iseko. 50 urte gehiagorekin. Albotik ikustean zahartu egin dela pentsatu. Bainaren begiak aurrean izan dituenean beti besan gazte dagoela egiaztatu du, begi beltz distiratsuak. Bezarkatu egin genuen elkar, eta bata besteari begira daude, bukatu gabeko esaldiak errepikatuz. Eta zu, galdera irteten da etengabe, bien ahoetatik zuziriak bezala. Eta Doloresek besoak irekitzen dituenean urrezko hautsa zabaltzen dela iruditzen zaio Nereari, txilintxoren urrezko hautsa. Iseko Doloresek begiak ez dira sekula zahartzen. Alemanian bizi izan den bitartean begiok bere jaioterrian eduki dituelako zain. Nereak uste baitu jaioterrian geratzen direla begiak bakarrik zahartzen direla. Ingurua egunero aldatuz ikusten dutenak. Bere amaren begiak bezala, atzerritar joandako pertsonek begiak aldiz jaioterrian geratzen dira, eta nekez zahartu daitezke gorputzetik urrun egonda. Horregatik egiten du dir Berisekoaren begiek. Alemanian bizi izan den bitartean begiak jaioterrian izan dituelako zain. Zeran dago? Galdetu dio Isekok. Besoak bere sorbaldan altxatu barik. Oraintxe ikusiko duzu, erantzun dio Nereak. Ekarri ditut agindutako argazkiak, eta bestelakoak erantzi du Doloresek. Bere maleta zaharrari begirada bat botaz. Medikuak hala eskatu zien. Luisaren buruak errazionatzeko lagungarri izan zitezkeen argazki edo antzeko gauzak erakusteko. Iseko Izagirre jatetzeko sukaldean hartutako argazkia ere ekarriko zuela pentsatu du Nereak. Berak etxean bilatu behar duenaren kopia. Doloresek ematen duen pauso bakoitzean saltotxoa egiten du. Lurraren gravitatetik ihes egin nahiako balu bezala. Aparkalekutik irtetean, autoko leihatilati begira geratu dira, bere begi beltz diziratsuak. Zerbait ezaguna bilatuko balute bezala. Herrira heldu dela adieraziko dion zerbait.
baina Alemanian ikusten dituen marka eta enpresa beren publizitateak kartela baino ez dira ageri bere aurrean. Azkenean, Ikearen kartelandi baten atzean antzeman duen baserri batek konfirmatu dio heldu dela herrira, Euskal Herrira, eta azperen egin du. Espainiei aginka egin die eta horrela geratu da. Hotzak Espainiei gainean. Aizparen egoerak eskatzen du. Urduri dago. Begiak kristaltzen ditu etengabe. Benetan ez duzula atzetik pasatu nahi, dutxa bat hartu, maleta utzi. Ez, guazen ospitalera, erantzun du erabakizunez, eta gainuka jarraitu du, errepide ertzean dauden seinale guztiei begira. Isekoren maleta zaharra, larruzkoa, maleta berarekin egin du beti Euskal Herriko bidaia, eta antzekoarekin. Osaba Sebastian eta Igone Leguzinarekin Gabonetako buelta egiten zuenean beti geratzen zen Nerea maleta ari begira. Han barruan altxor bat aukituko balu bezala. Eta ez zebilen oker, horrela maleta batean bizitza oso bat kabitzen da eta. Igonez galdetu dio Isekori, Lenguzinaz, beralabaz, eta Igonez baino gehiago hitz egin dio Isekok honen semeaz. Bere ilobaz, hasi dela eskolan oso mutil askarra dela, baina alemaneraz bakarrik hitz egiten duela. Nereak ez du ezagutzen Lenguzina, eskondu zenetik ez baitu ikusi. Ilobaz hitz egitean begiak handitu egin zaizkio Nerearen Isekori. Ilobak mantentzen ditu oraindik bera eta senarra Alemanian, aingura balitz bezala. Kontuz, ez zoaz askarregi, lasai Iseko, badakit idatzen eta bai zu hasi zure aita bezala. Paulok ere horixe esan zigun zure ama eta bi hoi. Autoan eraman gintuen lehen aldian. Burua mugitu du goitik behera eta ez du une batez ere begirada aurrean duen errepidetik altxatu. Gidatzen bera balego bezala. Behin nobioak zirenean gidabiena atea berri zuela. Paulo kostako errepidetik eraman gintuen biak. Lasai egoteko esaten zigun. Berak basekiela gidatzen eta zuk orain esan didazun bezala, baina ez genien guk gidari onaren itxuratik hartzen, eta benetan beldurtuta egin genuen bidaia hura. Pentsa oraindik gogoratzen dut eta hau larritasuna. Eskuak gora eta behera darabiltzala, Doloreak konturatu du handik urte askotara jada eskonduta zeudela. Paulok Luisari aitortzu ziola berak ere sekulako beldurra pasatu zuela bidaia hartan. Bihurguneetan autoa ia izan kontrolaturik ibili zela, eta Nerearen amari eta Isekori lasaia egoten esan zien bitartean. Bihurgune bakoitza pasatzea lortzen zuenean bere barnerako esaten zuela. Hau be pasan, errebuelta gainditzea lortu izanik bere burua ere harrituko balu modura. Han be pasan, esaten ziola bere buruari Paulok, kopetatik izerditantak jausten zitzaizkion bitartean. Hau be pasau, esaten zion bere buruari, eta guri lasai egoteko esaten zigun lotxabakoak. Erantzi du Doloresek burua goitik bera mugituz. Barre egin du Nereak errepidetik begirada altxatu gabe. Lasai Iseko, nik benetan dakit gidatzen eta. Isekoren ahotsak lasaitasuna ematen dio. Beti bere antzinako kontuekin. Bere Isekok beti aurkitzen du iraganeko historioren bat oraina azaltzeko. Edozein gertakizunen aurrean iraganeko pasadizo bat kontatu eta entzuleari iruditzen zaio mundua ez dela esertan aldatu azken 100 urteetan. Isekok esandakoari eskazu egin gabe mantendu egin du abiadura. Erretzeko gogoa piztu zaio, baina pentsatu du gehiegizkoa litzaketela. Orduan, Isekok esango ziolako ea zertan dabilen esku bakarrekin gidatzen eta ziur kontuko ziola herriko mantxurren baten antzinako kontuen bat.
Nerea hori pentsatzen dagoela, bihurgune itxi batean sartu dira, eta antxetsua balute bezala, biek batera egin dute oie, hau be pasau, eta barrez lehertu dira. Zein onak diren Nereak isekorekin egiten dituen barreak. Baltsamua da berarentzat iseko. Zaurien uskendua. Zenbat aldatu den hau, esan du marmarka isekok ospitalea sartu direnean. Gora eta behera begiratzen du, eskerrera eta eskuinera, askar. Teilatuetan dauden osoek egiten dute bezala. Badakizu noiz sartu nintzen ni ospitale honetara azkenenkoz? Galdetu dio Nereari igogailuan sartu direnean. Noiz, zugaio zinen egunean, orain dela asko moztu dio Nereak, orain dela asko. Igogailuko zenbakiak nola aldatzen diren begiratzen duen bitartean, Dolorese kontatu dio Luisakoi baina egun gehiago egon behar izan zuela ingresatuta erditu ondoren. Xabierren erditze lasaiarekin konparatuz, berea oso komplikatua izan zela. Nereak handi irten nahi ez balu bezala, munduaren beldur balitz bezala. Horrela esan dio, munduaren beldur balitz bezala. Goiz-goizetik hasi omen zen munduaren beldur izaten. Goizegi pentsatu du Nereak. Nereak ez du gaur arte jakin amak erditze zaila izan zuela, hori ere eskutatu zion, orain izaretan estanpatuta dagoen ospitale hitza eskutatzen saiatzen den bezala. Beti ingurukoak ez arduratzeko, beti besteak ez kezkatzeko, zer gehiago eskutatu zion jakin nahiko luke. Luisaren gelara heltzean, bidean egindako barreak desagertu egin dira bien Espainetatik. Aizpa dagoen gelara sartu aurretik eskuak igurtzi ditu Doloresek. Urduri dago, sartu da azkenean, eta han emakume nagusi bat ikusi du, ospitaleko ohe batean lo. Erakutsi duen aurpegiaren gatik ematen du lehenengo unean ia ez duela ezagutu Aizpa. Luisa esan du bere barnerako, eta ate ondoan geratu da, gehiegi gerturatu nahiko ez balu bezala. Dardarati du kokotza, zahar ikusi du Aizpa. Hainbat egun ospitalean egonda eta jarri dioten kamisoiarekin 10 urte gehiago dituela ematen baitu. Leihoaren alboan dauden emakumeak agurtu ditu Doloresek, burua ez bekainak altzatuz. Eta orduan gazteenak esan dio gerturatzeko ardura barik, ez du utela Luisa esnatuko eta goiz guztian egin duela lo. Bere etxeko egon gelan sartu balira bezala hitz egin die Pilek. Aurkezpenen ondoren eta Doloresek Alemaniatik datorrela esan duenean, Pilik galdetu dio ea non bizi den Alemanian. Berak ere senideak dituela bertan, eta Doloresek Frankfurt aitatu dionean, ez esan du berak. Burua alde batetik bestera bere senitartekoak beste hiri batean bizi direla, baina ez duela izena gogoratzen. Nola zen, esan du, eta orduan leihoari begira dagoen bere ama Pilarrek bota du, Hanover. Harri bat botatzen den moduan esan du Hanover, eta berak hori Hanover esan du, hor bizi direla bere osaba eta. Hitz zaparra da noiz ukatuko zain daude Nerea eta bere izeko. Bengoz Luisari kasu egiteko, baina emakumeari begira geratu dira. Hitzek zorabiatuta bezala esnatu da esan duen arte. Berriz agertu da aurre zati diziratzua errekako harrien artean. Luisa sari dela konturatu dira eta haren ohera begiratu dute biek. Han ikusi dute begiek irekita akorde. Dolores pizkanaka gerturatu da bertara, Nerea izeko baino atzeragoa geratu da. Hain geldiro gerturatu da bere aizparen gana, Nereari iruditu zaio Alemaniatik Euskal Herrirako kilometroak orduantze hasi dela egiten. Luisa, esan dio Doloreseko ertzera heldu denean, besterik ez dio esan eta aizparen eskuak heldu dio. Hain gozo esan du izeko kamaren izena, Nereari oinetako behat txikietaraino heldu zaio dardara. Doloresi begira geratu da Luisa. Euskal Herrian bera esain egon diren aizparen begi gazte begira. Bi aizpak eskutik helduta ikustean, Nereari iruditu zaio denbora gelditu egin dela. Edo, hobeto esan da, atzera egin duela denborak. Eta aurrean dituen bi emakumeek ihes egin dutela Izagirre jatetxeko sukaldean, hartutako argazkitik. Hainbat urte beranduago ospitale zuri batean elkartzeko. Eta une batez txuri beltzean ikusi ditu biak. Batea besteari helduta, argazkian bezala.
ari fin batek lotuta, orduan bezala. Luisak mingainarekin busti ditu Espainiak. Isilik daude guztiak eta nereak txistua irentzi duenean, pentsatu du gelan dauden guztiak entzun dutela bere estarritik irten den soinua. Eta orduan geratu da Luisak. Azkenean hitz egin du. Amaren ahotsa entzun du nereak. Jada gogoratzen ez zuena. Dolores, esan du, irribarre batekin. Eta hitz horren pisuan neurtuz gero, kilo batekoa izan behar duela pentsatu du nereak. 2 librakoa izekok esango luken modura. Ezagutu egin du, bere aizpa ezagutu du. Ezagutzen duen lehenengo pertsona da. Eta lehen aldia da ospitalean dagoenetik. Nereak amaren ahotsa entzuten duena, lepoko zainek eztanda egin behar diotera sentitu du amak, saberetik atera duen ahotsa entzutean. Dolores, 2 librako hitza. Gero Luisak buruak hartuta berari begiratu dio. Eta bere buruan behin eta berriz errepikatu du nereak bere izena. Nerea, nerea, nerea. Izen hura behin eta berriz errepikatuz bien artean zui bat eraiki aldu bezala. Izenez eraikitako zuia. Baina amak ez dio ezer esan, ez du ezagutu. Eta berriz begiratu dio Doloresi. Dolores, esan dio amak berriz eta txistua irentziz kopeta tximurtu du. Baina non egin behar duzulo, galdetu dio ondoren kezka aurpegiarekin. Izilik geratu dira denak, eta iziltasunarekin batera berriz bueltatu da irribarre zuria Luisaren aurpegira. Aurreko hormari begira geratu da, bere irribarrean galduta, eta berriz sentitu du nereak zerbaitek ihes egin diola. Gazez betetako globoaren ariak atzamar artetik ihes egiten duten bezala. Dolores kanpora irten da, ezer esan barik irten da. Korrikaia, ez du inoren aurrean negar egin nahi. Amaren eskuari heldu dio nereak orduan eta halako batean iruditu zaio ama konortea berreskuratu duela. Zuzenean hitz egin dio lehenengo aldia izan da, baina iruditu zaio berarekin ez baina Doloresekin dagoela berbetan. Noiz joango gara, galdetu dio amak. Nora, erantzun dio nereak urduri dardarti. Eta galdera amu bat da. Amaren hitza gordeta dauden kobazulotik atera nahi dituena. Farora. Eta hori esan da indarri gabe bezala geratu da. Esandakoa barru-barrutik ateratzeko ahalegin izugarria egin balu bezala. Begirada berriz galdu zaio urrunean. Orduan nereak pentsatu du amak benetan daukala nahaztua burua. Eta han hemen entzuten dituenak errepikatzen dituela. Baina hala ere Farora joan nahi duela izateko moduan zerbait berezia antzeman dio amari. Sekula ikusi ez dion begirada bat, ez ospitalean dagoenetik ezkanpoan zegoenean ere. Dardar egin dute haren begiek, eta izekoren begien distira ekarri diote gogora. Barruan zuen aire guztia bota du nereak. Ez ditu amaren hitzak ulertu, baina postu eginda hitz egin diolako. Amaren eta munduaren artean eraikitako arrizko horman arrakala bat zabaldu da eta ziur da izeko Doloresen begien distirari esker izan dela. Ospitalea bezain zuria den paretan argi izpi bat sartu da zirrikitu estu batetik. Itxaropen izpi bat, Doloresen begiek ekarri dutena. Txilintzo egan sartu da gelara. Haren distiraren arrastoa ikus daiteke oraindik pareta zurietan. Nor de Monte lapurtzen ditu loreak? Nor da? Bitxori oiuka sartu zen Izagirre jatetxeko sukaldera. Tabernako barran izaten zuen lore ontzia eskuetan zuela. Luisak eskuetan zuen novela eskutatu zuen amantalaren pean. Bitxorik debekatuta badizion sukaldean alakorik irakurtzea. Doloresekin batera lepoa jaso zuen, esere sekiela dira zinaian, eta patatak zuritxariekin zioten biek. Ostegunero jatetxetik buelta egiten zuen baserritarrari erosten zizkion bitxori loreak. Eta barra gainean jartzen zituen kristalesko ontzi batean sartuta, jatetxeari kategoria ematen ziotelakoan. Baina azken boladan, egun batean bai eta bestean ez, lore sortari aleren bat falta zitzaion, eta sukaldeko neska gazten susmo hartuta zeukan. Haserre, bitxorik berriz bueltatu zuen ontzia barra gainera, eta geratzen ziren loreak arroto zituen ale batzuk falta zirela inor nabaritu ez esan. Bitxori sukaldetik irtetean asperen egin zuen
Luisak eta errekaduak egiteko aitzakiarekin, farora alde egiteko unegokiaren zain gelditu zen. Fidelen ahotsa, erabiltzen duen after save-ren usaina bezain garratza, urteekin garrazu egin zaio, bera garraztu den moduan. Zelan zure ama galdetu dio Fidelek Nereari haren mahaira inguratuta, erredaktore buru izendatu zutenetik ahotsa eta guzti aldatu zaiola pentsatu du Nereak, eta ezberdin ibiltzen dela egunkariko erredakziotik. Arnaza sakon hartu ondoren bota ez balu bezala, burua goian, bekainan altzatuta, baizuek azterketak zaintzen dituztenean izaten duten ibiltzeko moduarekin. Fidel egunkarian bekadun hasi zen eguna gogora dezake. Nola sartu zen burumakur edo zer egiteko prest, eta orain lurretik metro batera doala ematen du erredakzioko mahai batetik bestera. Denek dena ondo egiten duten ikuskatzen balego bezala. Bulegoko aulkian ezertzeko modua ere aldatu zaio. Lehen ipurdirdia kanpoan usten zuen, edozein honetan altzatzeko prest, baina orain erregeak tronuan jesartzean bezala botatzen du gorputza ezerlekoaren gainera. Ez balu bekadun zenetik ezagutuko, Nereak pentsatuko luke eskertzekoa dela, beraren gana gertatu eta amaz galdetu izana, baina gehiegi ezagutzen du, eta badaki galdera horrekin batera gogoratu nahi diola, bere amaren kontuan dela ez dela. Azken bolada honetan, ordu gutxiago egiten ari dela egunkarian. Bueno, erantzun dio Nereak, hor dabil. Eta hor dabil esatea bere buruari galdetu dio benetan non dabilen ama. Atzo apur bat hitz egin zien, baina gero berriz galdu zuten. Telefonoa kobertura barik geratzen diren bezala geratu zitzaien ostera. Bere munduan barrira, sekula betiko lurraldean. Duela 10 urte baino gehiago sartu zen Nerea egunkarian lanean, eta ordutik zer guztitatik igaro da. Askotan pentsatu du horoskopoa asmatzea bakarrik falta zaiola, benetan zail guztietatik pasatu dela esateko. Ikusteko dago oraindik, eskerrak aspaldi utzi zuela politika zaila. Bertan zegoenean, beldurtu egiten zuen Carlos protagonista izango zuen albistea berak idatzi beharko zuela pentsatze hutsak. Amesgaizto hori izaten zuen. Bere burua imaginatzen zuen ordenagailuaren paintaila izen bat idazten. Carlos Lizarribar. Carlosen argazkiaren pean, Carlos Lizarribar, atentatuaren ustezko ekilea, edo Carlos Lizarribar, atxilotuta idazten, eta hori pentsatze hutsak nahasi egiten zion barrena. Orain gizarte zailean dago, eta gai batzuetan beti izaten ditu ikamikak Fidelekin, egunkariaren hildoa nondik doan gogoratzen dionean, ez baleki bezala. Baina bestela, lehen baino lasaiago idazten ditu notiziak. Ez ditu behintzat Carlosen izenabizeak bertan idatzi beharko ordenagailuaren pantaila zurian. Egunkarian, aritu den urte hauetako humilazio handienak azken urtean bizi izan ditu, beti Fidelen eskutik, Fidel garrastuaren eskutik. Horria esku batean eta rotuladore gorria bestean gerturatzen zaionean ezin izaten du eskutatu nazka aurpegia. Bere artikuluetan gero eta aldaketa gehiago proposatzen dio, eta lepoko zeinak loditzen sentitzen ditu Nereak aldaketekin algoz ez dagoela esaten dionean. Gauzak ez direla horrela esaten dionean, eta Fidelek erantzuten dionean. Ez badakizun egiten duzu lan, ezta? Etika periodistikoa nagusiekin izandako bileran bateko mahai gaineko hautsontzian utzi duela esateko gogoa izaten du Nereak. Eta injustu horregatik dagoela gaur dagoen lekuan. Hauts bihurtu zaiolako ofizioaren duintasuna. Fidel ezin hobeto egokitu da egungo kazetariaren legetara. Horiek guztiak esan nahiko lizkioke, baina isilik geratzen da. Baina gaur, eztanda egin dio zerbaitek barruan. Amaren inguruko galderen ondoren idatzi duen artikuluaren izenburua goitik behera aldatzeko proposatu dio Fidelek. Idatzitako berriaren norabidea guztiz aldatuz, testuan jarraian azaltzen duen guztia erabat baliogabetuz. Ez, hori ez da posible, esan dio Nereak, titularra ez. Horrela ezin dugu argitaratu, eta ondo dakizu zuk hori, erantzun dio Fidelek, bekainak altzatuz eta horriaren goiko aldeari atxamarrekin kolpetxoak emanez. Notizia hizkuntza ereduei buruzkoa da, hezkuntza sailak banatutako datuak esku artean prestatu du Nereak erreportajea. Fidelek proposatutako titularrak goitik behera aldatzen du artikuluaren zentzua eta norabidea. Orduan, kendu nire sinadura.
Egin nahi duzun artikuluarekin, baina kendu nire. Esaldia bukatu baino lehen mugikorrak dardar egin dio Nereari. Izeko Dolores da. Medikuak ordubete barru biltzeko deia egin diola. Azken analizien txostena erakutsi nahi diela eta. Fidelek begira daukala ordenagailua itzali eta alde egin behar duela esan dio Haserre, beste azalpenik eman gabe. Igogailurako bidean atzetik jarraitu dio Fidelek, eta Fidelek bere atzetik berbetan ikusteak Estatu Batuetako filmetan agertzen den irudi bat ekarri dio gogora. Erredakzio handienetako korridoretatik jendea atzera eta aurrera doa, eta batzuk bestei egiten diete paperak eskuetan aurpegira begiratu gabe. Baina, hau ez da Wall Street Journal ez da Washington Post ere, eta bere atzetik datorrenak ez dauka Hollywoodeko aktere baten antzik. Ez da neuk ere, pentsatu du Nereak. Igogailuaren aurrean geldirik gertatu dira biak, Nerea zain Fidel berbetan. Begira, Nerea. Nik ulertzen dut egoera zaila pasatzen ari zarela eta ez dakit, esedentzia hartu nahi baduzu, esedentzia itxantzutean, sugarra piztu dio sabelean eta zerre begiratu dio. Nereak ondo daki ez dela batere pertsona erosoa Fidelentzat erredakzioan. Bekadun zenean ezagutu zuten bakarrenetarikoa da, eta batzuetan pentsatzen du, berarekin hitz egiten duenean, bere begien islan bekadun gazte bat ikusten duela Fidelek, eta ez zaiola batere gustatzen. Edozein aukera aprobetxatuko luke Nerea bere begien aurretik kentzeko. Esedentzia. Edozein aitzakia erabilitak bidaliko luke egunkaritik kanpora. Agur, moztu dio Nereak. Eta igogailuan sartu aurretik buelta emanda begietara begiratu dio berriz ere. Gogoratu ez dudala nire sinadura ikusi nahi artikulu horretan. Agentziak jarri, edo nahi duzuna. Esan dio. Eta pentsatu du atxamarra igo zezakeela hori esatean, eta orduan mai hartuko zutela indarra bere hitzek. Baina ez du horren beste erainoko ausartiarik izan. Hala ere, harrituta geratu da Fideli hori guztia esatera ausartu delako. Ez dio sekula horrela hitz egin, amaren kontuak benetan atera duela beronetik. Duela 10 minutu hartu du autoa, eta ez du 20 metro baino gehiago aurreratu. Ilara batean dago harrapatuta. Horrela esan dio mugikorretik leguizi. Ospitalerantz doala esateko deitu dio senarrari. Lasai joateko esan dionek, eta bizatzeko etxera berandu heltzekoa bada. Aurreko autoaren argi gorria pizten den bakoitzeko aginka egiten dio Espainiari, eta ondoren airea botatzen du indarrez. Trafiko naskantea. Medikuaren gana berandu helduko da, hori bakarrik falta zitzaien. Itzalita ematen zuen sugarra piztu dio Fidelek Zabel inguruan. Batzuetan bere buruari galdetzen dio zer arraio egiten ari den egunkarian lanean. Ara eta ona heltzeko sekulakoak eginez. Fidel bezalakoa erdipurdiko batek dena pikutara bidaltzeko gero. Edo Fidelik ez balitze ere gutxi batzuek irakurriko duten artikulua bere indar gutxiak alferrik galtzen. Ordu gutxiko kaduzidadea duen lanean jartzen baititu bere indarrak. Egun batean egindako lan guztia hurrengo eguneko haizeak darama. Frustratzeko modukoa da. Jada ez daki ofizioa gustoko duen ere. Eskuarteko zigarroa autotzian itzali eta kez betetako autoa heldu da ospitalera. Autoan odei bat sartu dela ematen du eta handik irteten denean atzetik daramala odeia. Emazte gai batean beloaren antzera, baina autoaren inguruan ez dago jenderik txaloka irribarrez nobiari bibakala. Makuluek lagunduta doan gizona emakumea urdun bat, agure bat bere alabaren besoari helduta. Horiek ikusi ditu ospitaleko atetik irteten eta sartzen. Laster azalduko da, esaten ari zitzaion Dolores mahai zabala batean atzean dagoen doktoreari. Barkatu esan dien Nereak berandu heltzearen arrazoia aitatu barik. Ez dauka azalpenik emateko gogorik. Doktorea biezkoak lotu ditu mahai gainean eta vamos a ver esan du beharbalia azteko. Nereari ezaio bat ere gustatzen hitz egiten azteko vamos a ver esaten duen jendean. Eurek hitz egin aurretik guztiak ilunpean itzutu eta bizi izan diren uste duelako. Ondoren esan duen terminologia zientifikoarekin
Jantzi eta hitz teknikoak boxeorako eskularrutzat hartuta bi emakumeon zabeletan ukan dibilak ematea hasi da. Hitz bitan, medikoak esan die kalean galdo aurretik ziurrunez Luisari jada zerbait gertatzen zitzaiola buruan, eta horrela bat-batean egin diola estanda. Aurretik zerbait antzeman ezin izan baliote beste kontu bat izango zela. Pena dela aurretik ez konturatzea haren gaitzaz. Garaiz hartuta beste gauza bat izango litzatekelako. Amaren erlojua atxeratu egin dela esan du. Metafora hori erabili du medikoak hitz zientifikoak bukatu zaizkionean. Baina hau teoria bestelik ez dela. Eta ikusi egin beharko dela benetan zein den bere erreakzioa. 4, 3, 2, 1, 0. Kau geratu dira Nerea eta Berizeko. Medikuak eskuan dituen betaurrekoak dantzan erabili ditu azalpenak eman bitartean. Orain gora daramatza, orain bera. Batuta bat balira bezala. Eta bata zurizko orkestra zuzendariari begira dagoela. Nereari txikitan oheratzen ama abesten zion kantuaren doinua etorri zaio burura. Kolpe bakar batean orkestrako bonboaren soinuarekin batera hankaz gora jarri zaio mundua. Ama imaginatu du ohean, Lewis eta beraren etxean. Maialenekin batera lo, eta bera da orain amari abestia kantatu eta kopeta lastantzen diona. Gauetik egunera ama alaba bihurtu zaiola sentitu du eta burua zentimetro batzuk jaitsi zaio hain da astuna lepo gainean sentitzen duen sama. Bileratik irten eta pasilloan geratu da izekorekin. Ezin ditu asto medikuaren hitzak. Aurretik jakin izan bagenu, berak sumatzen zuen aurretik zerbait, baina ez zuen ezer esan. Aurrek bezala belarriak estali zituen atxamarren puntekin, eta orain erruaren sama darama arrastaka ospitaletik etxera, etxetik erredakzioara eta erredakziotik ospitalera. Bidean arrastro ilun bat utziz arrantzaleen urdina baino ilunagoa den arrastroa. Kafe bat nahi duzu, galdetu dio Esekok. Ebakia erantzun dio aurpegira begiratu gabe. Kafe makinaren aurrean daudela korridoretik Pili ikusi du gerturatzen, eta kafeari tragotxoak ematen dizkion bitartean pentsatu du nondik arraio aterako zuen emakume horrik izen hori German. Kafeak tripako mina eman dio, Fidelen aftersabea baino garratxagoa da, mingotxa. Erdia bakarrik edanda zakarrontzira bota du eta albotik pasatu den Pili agurtu ondoren komunerako bidea hartu du, taboko paketea darama esku artean. Kamerari irribarrez daude 6 emakumeak, gora begira, zuri beltzezko irribarreak erakutsiz. Argazkia goitik dago hartuta, argazkilaria sukaldeko maira igo balitz bezala. Izagirre jatetzeko sukaldean daude Luisa eta Dolores aizpak. Haien ama Petra, Izeko Bitori eta sukaldeko lanetan laguntzen zuten beste 2 neska. 1900 eta 51 restaurante Izagirre irakurri du Nereak tinta beltzez idatzita atzeko aldean. Izagirre jatetzearen lehenengo urteetan dago hartuta argazkia. Limonada fabrika izatetik jatetxe izatera igaro zenetik 3 urtera. Jatetxe bihurtu aurretik limonada fabrika izan baitzen. Gaseosa Izagirre. Luis Izagirrek Luisa eta Doloresen aitak limonada egin eta herrian banatzen zuen. Eta baita ardoa ere. Herriko gizon asko joaten zen bertara etxetik hartutako meriendatxoa eskuetan. Txopin bat ardo edatera eta
mai eta aholki batzuk jarrita limonaden almazena taberna bihurtu zen. Handik gutxira sukaldetxo bat jarri zuten eta meriendak ematen hasi. Eta apurka jatetxe izatera heldu zen. Gaseozaz Izagirre izatetik restaurante Izagirre izatera pasatu zen. Hala ere, limonada fabrika ez zen inoiz desagertu. Etxe ostean mantendu baitzuen Luis Izagirrek jatetxeko almazenarekin batera. Lore sorta bat bezala, zirkuloan daude jarrita sukaldean, Bitori dago, Luis eta Doloresen gazteen izeko. Haien amaren aizpa, Alizeren ipuineko erregina ematen du, kokotxa goian, solbarda katzean, hile zurea mototzean bilduta. Desafiatzaile begira dio kamerari. Gaztaro guztia Bilboko handiki etxe batean neskame igaro ondoren zenargabe bueltatu zen herrira, ezkontzeko nagusiegia zenean. Bitori zen Izagirre jatetxeko sukaldean gidari eta arduraduna eta gidari direnek duten begiradariek begiratzen dio kamerari. Hemen ni eta nire neskak esango balu moduan. Haren atzeko aldean irrati zahar bat ikusten da, paretan zintzilikatutako burruntzali eta kasolen ondoan. Irratia ikustean izeko hori askotan entzundako kontu bat gogoratu du Nereak. Alemaniatik Gabonetan egiten ziren bizitaldian askotan kontatu du. Izekoren klasiko bat da, Bitorik sukaldean beti izaten omen zuen piztuta irratia. Gazteletara entzutea asko gustatzen zitzaiolako. Egun batean Dolores sukaldera sartu eta irratian Frankoren inguruan berbetan zebiltzala konturatu zen. Zertaz ari ziren galdetu zion Bitoriri, eta honek erantzun omen zion Franko ez zebilela ondo, aizorik egi zegoela. Irratian erregimenean zegoela esaten zutela eta behin eta berriz ari omen ziren Frankoren erregimena gora eta Frankoren erregimena bera. Eta eskuan ahora eraman da. Ziurrenek laster hilko zela zuzurlatu ziola kontatzen du Izekok. Eta gero ohartarazi ziola ez esateko inori. Inoiz ez baita jakiten. Lazaro be hilobitik jaiki zen eta Izekok hau kontatzen egiten zituen barreak gogoratu ditu Nereak, eta irribarrea irten zaio berari ere. Serio dago Bitori argazkian, harro. Hemen ni eta nire neskak. Kanpoan egindako urteek halako nagusitasun natural bat eman ziotela entzun dio noizbait Izekori. Bilboko handiki etxean eskame ibilitako urteetan asko ikasi zuela ikutsi nahian ibiltzen zela. Jatetxera atzerritarren bat agertuz gero, amantara sukaldean utzi eta bera irteten omen zen hauek zerbitzatzera. Eta berdin ingelesak zein frantsesak izan. Gazterenaz poliki eta hitz bakoitza ondo ahoskatuz hitz egin omen zien. Tenéis bonito con tomate, benetan uste omen zuen Bitorik ingelesez edo frantsesez zebilela. Eta harro bueltatzen omen zen sukaldera, jatetxean bera ez balego zer gertatuko litzatekeen marmaka. Sukaldeko filosofoa deitzen zioten Luisak eta Doloresek. Asko gustatzen zitzaiolako bizitzaren gora beherez hitz egin eta 11 ikusteko jaioak gara gero. Esaldiarekin bukatzea. Luisa eta Dolores bezarkada batean lotuta daude argazkian. Dolores gaztearen begiak ikusi eta aireportuan aurkitu dituena gogoratu ditu Nereak. Bekainak altzatuta ditu eta aizparen lepoan du jarrita ezkero besoa. Luisa ere Iribarrez dago. Ile luzea du, iluna, txirikorda batean lotua. Amaren aurpegia ikustean bere gaztetako argazki bat gogoratu du Nereak. Carlosekin batera Urkiolako kanpaldian hartutako argazki bat beltzarekin batera agertzen dena. Gozariko kafesnari zurrutada bat eman eta atzetik agertu zaio Izeko.
Bainezka ederrak, esan dio. Jantzi ditu dagoeneko kalera irteteko arropak. Etxean dagoenetik Nereak ez du behin ere ikusi kamisoi edo pijamarekin. Gelara jantzita sartzen ikusten du eta jantzita irteten. Jantzita lo egiten ezote duen susmoa du. Kafea zerbitzatu dio izekori eta ezertzeko eskatu. Kafe betetako kikara mahai gainean ustean, Doloresek argazki zaharrari begira jarri duen keinuari begira dago. Bekaina tximurtu du izekok eta argazkira baino urrunagoa begira dagoela dirudi. Garai horretan hasi zen zure ama mahaiak zerbitzatzen. Ez zitzaion zerbitzatzea gustatzen. Berari errekaduak egitera joatea gustatzen zitzaion. Bizikleta zaharra hartu eta errekaduak egiteko aitzakiarekin izertzera iezalditxo bat egitea. Berak esaten zuen bezala itsasoa usaintzeko. Baina gustatzen ez bazitzaion ere, bitxorik mahaiak zerbitzatu behar zituela agindu zion, lotza behingoz gainetik kentzeko. Ea astintzen duzun lotza neska, esaten zion. Horrela ezagutu zuen zure aita, mahaiak zerbitzatzen. Paulo askotan etortzen zen gurera bazkaltzera, zure ama ikusteko aitzakiarekin eta bitxorik ura zerbitzatzera bidaltzen zuen. Barran egoten zen Loreontzia, zure aitaren mahai gainean jartzeko agintzen zion beti. Eramaiozu neska, eta egiozu irribarre behintzat, esaten zion zure amari. Begionez ikusten zuen gazte hura zure amarentzako. Maialen, deika hasi da bere gelatik. Neu joango naiz, esan du izekok, eta handik gutxira aurreren barreak entzun ditu Nereak, urrunetik. Barrez lehertzen ari da Maialen. Telebistako marrazkiekin ere ez du horren beste barrerik egiten. Ziurizeko ipuin zaharren bat kontatzen ari zaiola. Igandea da, eta igandeak maite ditu Nereak, lanik gabekoak direnean behintzat. Askotan, igandeetan ere lan egin behar izaten baitu. Asteko egun txarrenak dira orduan. Erreakzioan dagoen bitartean, ezin izaten baitu burutik kendu, Maialenek ez duela ikastorara joan behar eta lanagatik ez balitz, berarekin eta Lebisekin batera pasatuko zuela eguna. Baina gaur ez dauka lanik. Gozaldu eta ospitalera joango da. Gaur igande lasaia da, horrela uste du Nereak behintzat, baina laster egingo dio iez lasaitasunak. Kalera jeitsi eta igandeetako egunkari potoloak eskuetan autora sartzen denean, egan egingo dio iez lasaitasunak, autoko ventiladorearen zirrikitutik. Hain justu, aurreko eguneko artikulua bere izanarekin sinatuta dagoela ikusten duenean, eta titularra Fidelena dela konprobatzen duenean. Bortizki botako ditu egunkariak lurrera, eta zabal-zabalik geratuko dira oinetarako lekuan. Indarrez zapalduko du azeragailua eta asistu bizian irtengo da ospitalerako bidean. Errekedu bat egiteko aitzakiarekin bizikleta hartu eta faroraino egin zuen iez Luisa gazteak, askotan egiten zuen legez. Begira da, itsasoa bukatzen zen lerroan jarrita, sakon hartu zuen arnasa. Begiak itxi zituen ondoren, krezalaren usaina hobeto hartzeko, olatuek haitzen kontra jotzean sortutako danbatekoak entzun zituen, eta uraren parrastada ondoren. Burua atzerantz bota eta paparreko irekieran sartu zuen eskua. Lore bat atera zuen handik, begiak ireki, lorea usaindu eta haizeak gehien jotzen zuen momentuan uretara bota zuen. Eta gero izen bat oiukatu zuen ozen, ipar ekialderantz begira. Urkiola mendi itsasontzia arrantzan zebilen aldera begira. Onartu nahi espadu ere, zain egonda. Zain dago. Egunen batean gertatu behar zuela jakinda, zain. Nereak beti jakinduelako egunen batean heldu behar zitzaiola Carlosen berri. Onartu nahi espadu ere, bera beti jakindu helduko zela egun hori. Desagertuak ere noizbait agertzen direlako. Era batera edo bestera, baina agertu egiten dira. Itsasontzia ondoratzen denean, arrantzalearen emaztea zain egoten den bezala egonda. Notiziak nahi ditu, baina aldi berean, ez ditu entzun nahi. Eta egun batean, nola edo hala heltzen zaizkio. Egun batean, arrastoak agertzen direlako hondartzako urertzean. Eta arrastoek galdera guztiak desagerrarazten dituztelako. Urak ekarri duen alkandora bere senarrarena delako. Alkandora urdin iluna.
Egunkari horri hauek jaso beharko zenituzke, ezta? Esan dio Izekok autora sartzean. Goizetik jaiki dira ospitalera abiatzeko, eta bezperan botatako egunkaria aurkitu du Izekok oinazpietan. Bai, Izeko, gero, erantzun eta azeleragailua zapaldu du Nereak garajeko aldapa igotzeko. Amari ere berdin erantzuten zion. Bai, ama, gero. Esaten zion gaztetan, amak gelak garbitzeko agintzen zionean. Ama, ospitalean daukanetik, berarekin bizi izandako hainbat egoera etorri zaizkio Nereari burura. Eta denetan ikusi du bere burua zakar erantzunez, gogo barik. Eta horrek min egin dio. Orain prest egongo litzateke amak eskatutako edozer gauza egiteko. Baina bere ama da prest ez dagoena. Eta aurreko egunetan bezala, ama non demontre dabilen etorri zaio burura. Non geratu den Izagirre jatetzean janaria zerbitzatzen zuen neskatoaren lotza. Non geratu den gauez bere kopeta lastantzen zuen amaren samurtasuna. Non geratu den aizparen kontuak entzuten zituen emakumearen barrea. Non dauden horiek denak orain. Izara batek estalia ikusi ditu, espazio txuri eta lanbrotzu batean. Boligrafo urdinez idatzitako hartzuekin betetako dauka gaur agenda. 2 prentzaurreko eta asteburuko erreportajerako elkarrezketa bat beste gauza batzuen artean. Eta horrelako egunak gorroto ditu. Eta zelako gauzak itzultzen ditu Lewisek? Zertan dabil orain adibidez? Galdetu dio Izekok, autoan sortu den isiltasuna usteko asmoz, ziurrenez. Biografia bat itzultzen ari da orain, baina era guztietako lanak egiten ditu. Askotan testu teknikoak izaten dira, astunagoak, baina orain biografia batekin dabil. Galdera horrekin, Lewisekin dena ondo dabilen galdetuna izan dio Izekok. Lewisen gaia atera nahi du. Afal orduan, Lewisek ahalik eta lasterren alde egiten du sukaldetik lanaren aitzakiaz, eta Doloresek jakin nahi du horrela den beti edo bera etxean dagoelako den. Iesi ikusten du Lewis beti, ingelesak horrelakoak diren jakin nahi du edo beraien artean arazoren bat dagoen. Baina laster utzi dute Lewisen gaia, berehala heldu baitira ospitalera. Luisaren gelara sartzean, eguneko informea eman die Pilik. Ondo egin duela lo eta gaur ez duela gauez berbarik egin, aurreko egunean egin zuen moduan. Pilik hori esan eta berehala konturatu da Nerea, Izek hori ez diola ezer esan horretaz. Izekok harrituta moztu dio. Noiz egin du berba ba? Berba egin du ametxetan ala? Baietz esan dio Pilik, eta Nereari begiratu dio. Bai, kontatu ziola Nereari, ea ez dio nosera aipatu. Biek emakumeak Nereari begira jarri dira, erantzun baten zain bezala, eta une horretan zarataka hasi da poltsa barruan daraman telefonoa. Barkatu, esan eta kanpora irten da Nerea. Atea izterakoan entzun dituen azkenitzak Pilirenak izan dira. Bai, norbaiti deika bezala ibili zen, nola zen? Korridorreko paretan jarri du sorbalda, telefonoa belarrian. Maite da beste aldetik hitz egin diona, laguna. Haren ahotsa entzutean telefonotik, leiotik argi gehiago sartzen dela iruditu zaio, eta leio alboan dagoen landareari begira geratu da. Hosto berde luze-luzeak ditu. Bitxorik jatetxeko barra gainean jartzen zituen loreak gogoratu ditu. Indarra ematen dio Maitek. Osfordeko paz hartan botatako irrintziarekin denak izututa utzi zituen modura, gai da bere ahots indartsuarekin edozein pertsona alaitzeko. Nola doa dena, galdetu dio Maitek. Amari gertatutakoa azaldu zion egunean egindako eskaintza errepikatu dio Maitek. Nahi duenean, ospitalean ordu batzuk egon daitekela berak ezin badu. Lasai, Izeko Dolores etorri da. Alemaniakoa? Bai, eskerrak berari. Eta amak ezagutu egin du. Bere izena esan zuen ikusi zuenean. Ez da egia izango, baina hori oso seinale ona da, Nerea. Boa, posten naiz. Aizu, nola duzu agenda? Geratu gaitezke zerbait hartzeko, bazkaltzeko, hitz egin beharko genuke. Zer da ba? Ez da ezer. Bueno, egon gaitezke? Ez dakit ba, hemendik zuzenean joan behar dut prentzaurreko batera, erredakziotik igaru gabe. Non da prentzaurrekoa? Azkenean, bazkaltzeko geratu dira. Zerbait azkar jateko. Gaur Nereak jarrita baitauka kronometroa. Eskerrak Maialenek eskolan bazkaltzen duela. Prentzaurrekotik irten eta korrika batean abiatu da jatetxera. Aspaldian ez du Maite ikusteko aukerarik izan. Lanarekin eta amaren kontuarekin ez du lagunik ikusteko denborarik ere. Iñakirekin arazoren bat izango zuela pentsatu du Nereak, eta hitz egiteko beharra duela. Azken aldian ez dabiltza ondo. Aurrik ezin dutela eduki jakin zutenetik ez dute aurrera egin. Ordutik hasi zen Maite loditzen, antsietateak jota. Eta zaldan dabil Lewis galdetu dio, jatetzeko mailaren aurrean ezerita, jatekoaren zein daudela. Badirudi denak galdetu behar diotela gaur Lewisez. Ondo, etxean. Ja, tazu?
Beno, ez dizut gezurrik izango, nahaztuta pizka bat. Amaren arazoa hasi zenetik inorekin hitz egiteko aukera gutxi izan duela aitortu dio, eta barruan dituen arantza guztiak ezin aterata dabilela. Ez dakit, Maite, erlojua galditu nahiko nuke batzuetan, eguneak ez dit ematen, erredakziotik ospitalera, ospitaletik erredakziora, eta etzera heltzen naizenerako neka-neka eginda nago, eta askotan alabalo dagoela heltzen naiz. Eta hori gertatzen zaidanean, bizitzaren zati preziatu bat galdu dudala pentsatzen dut. Norbaitek bizitzaren zati bat lapurtu didala, ez dakit. Lehen ere, justu ibiltzen nintzen, denera ezin helduta, baina amaren kontu honekin hankaz gora jarri zait dena. Denaz da zaila, Maite, derrepentean dena da zaila. Tabako paketetik zigarroa atera eta barruan duen pizgailuarekin eman diozua. Kea indarrez bota ondoren, aurrera egin du Nereak, errukiz begiratzen dio Maitek. Eta Lewisekin, azken bolada honetan ez dakit zer gertatzen zaigun. Gagoean, elkarri lau hitz esaten dizkiogu lo geratu aurretik. Bakoitzak besteari egunean egindakoa laburbiltzen diogu, baina besterik ez. Ez digu gehiagorako ematen. Egun guztiak igarotzen dugu bananduta, eta gero elkartzean ematen du ez dugula elkarri ezer esateko. Lasai Nere, normala da, egoera ez da erraza, baina ikusiko duzu nola konpontzen den dena, ama sendatu eta etxera bueltatzen denean. Zeinen etxera bueltatu behar da baina? Berera, gurera? Azperen egin eta indarrez hartu du Nereak zigarroaren kea. Tximurtuta dauka, Maitek bekokia. Barrukoari batek azala tenkatuko balio dezala. Izilik geratu dira une batez. Zerbitzariak lehenengo platera ekarri du, eta zigarroa hautsasontzian zimurtu du itzali arte. Gero, esku hori bekokitik pasatu duenean, zigarro usaina hartu die atxamarrei, eta erretzaile zaharrek izaten dituzten atxamar horituak gogoratu ditu. Nazka eman dio irudiak. 25 minutu baino etzaizkit geratzen, esan dio Maiteri, erlojuari begiratu ondoren. Honekin, harira joateko eskatu nahi dio, zertarako deitu dion jakin nahi duela, baina ez du ematen Maitek ulertu dionik, edo ulertu dai dionik. Ez dituzu pataktak jak behar, galdetu dio Maitek eskua sardezka duela. Gorantzigo du eta itsasotik ateratako netunoren antza hartu dio Nereak, bizarra falta zaio bakarrik. Ez, bete naiz, ez daukat gozerik. Nereak plateraren albo batean utzi dituen patata frigituen menditxoan sartu du sardezka. Neptuno arrantzan hasi da, eta hoa beteta izketan jarraitu du. Bueno, egia zan, Lewis ez da sekula izan berba askoko, ez da? Ez dio harira joateko gogandirik sumatu. Arraroa da, Maitek gauzak zuzenean esateko ohitura baitu. Sardezka patata frigituetara bezala horrela joaten da bera ere harira. Gaur, aldiz, bide luzea aukeratu du. Zain dago Nerea, benetan zertarako deitu dion jakin nahi du. Bueno, eta, zuzelan Maite. Ondo, esaldia hasteko alegina egin eta berriz damutu balitz bezala geratu da. Eta Nereak pentsatu du benetan zerbait larria gertatzen zaiola, arazoren bat daukala eta ezin botata dagoela. Zer modu Iñakirekin? Arazoren bat izan duzue? Ez, kontua ez da Iñaki. Izili gelditu da segundu batez. Kontua Carlos da. Carlosen izena entzutean gogortu egin zaio Nereari aurpegia. Olatu handik batek atzetik harrapatu du. Olatuak harrapatu eta buelta-bueltaka daraman orain. Hondartzaren ertzeraino. Bidean ura irentzi eta irentzi dabil. Begiak zabal-zabalik geratu zaizkio eta kopeta tximurtuta. Aspaldia etzuen inork beringuruan izen hori aipatzen. Carlos. Zertara dator orain Maite antzinako konturrekin? Eta orduan ulertu du. Heldu da, beraz unea. Itsasoak ekarri du azkenean Carlosen arrastoa hondartzako urertzera. Eta handago berazain. Zer agertu den ikusi nahi baina, aldi berean ikusi nahi ez duen arrantzalaren emaztea bezala.
Lehenago esan nahi nizun, baina enekien nola hasi. Carlos ikusi dute hirian. Esan ez esan egon naiz, amaren kontua dela eta, baina gero pentsatu dut bezala esatea. Ezer jakin gabe, kaletik elkarrekin topo egiten baduzue bihotzekoak emango dizu bestela eta. Non ikusi dute, galdetu dio Nereak, eta hotza lehen baino sakonago irten zaiola konturatu da. Ez dut estarriarekin aleginik egin, sabeletik irten zaioa hotza. Hemen, hirian, baina egon aldaiteke hemen, zertara etorri da. Begiak irten behar zaizkiola sentitu du Nereak. Ez dakit ziur kontua nola den, baina entzun dudanagatik bere kontra zeuden atxiloketa aginduak indargabetuta geratu dira. Urte asko pasatu direla edo horrelako zerbait, baina ez egin niri kasu gehiegi. Zigarroak behatzak erre behar dizkio, aspaldian pasatu dira lehen agindutako 25 minutu, baina Nerea ez da maitik altzatu, jada ez dauka presarik. Bista lausotu egin zaio eta duela 15 urteko esena etorri zaio burura. Carlos azkenezko ikusi zuen eguneko irudiak ikusi ditu. Bere gurasoen etxeko atariaren aurrean daude. Carlosek esan dio urrengo egunean ez dutela elkar ikusiko. Hendaiara joan behar duelako dentistari bizita egitera. Eta musu eman dio gero. Musu dardartia. Orduan ez izan kakatia, esan dio Nereak. Dentistaren gana joateak horrela jartzen badu, ederra egin dutela. Eskerrak zuek etxaretela erditzen, bestela eta horrelakoak esan dizkio. Barre egin du eta zarrailan giltza sartu ondoren ez du atzera begiratu Carlos Euriak bustitako kaletik urrutzen ikusteko. Ez dakielako kale horretatik behera zelako bidaia hasiko duen Carlosek. Ez dakielako ez duela urtetan edo sekula ere gehiago ikusiko. Ez dakielako amesgaiztoetan behin eta berriz agertuko zaion mamua bihurtuko dela kaletik behera doan gazteura. Carlos Lizarribar, ustezko egilea. Jakin izan balu, bere atzetik korrika hasi eta lepotik helduko zion eta ez joateko erregutu. Egun hartatik aurrera bekokia tximurtuta ibili zen Nerea. Handik 2 urtera Osforden Lewis ezagutu zuen arte ez zitzaion aurpegitik keinu ospindua ezabatu. Baina Lewisekin elkartu ondoren ere buruan bueltaka ibili dituen urtetan Carlosen inguruko kezka eta ark zabelean utzitako mina eta zerrea eta hutsunea. Zergatik ez zion ezer esan? Ez zuen behar bezala agurtzeko aukerarik ere izan. Ez izan kakatia. Horiek izan ziren esan zizkion azken hitzak dentistaren gana zijoalakoan ez izan kakatia. Eta azken esaldi hura 11 amesgaiztotan agirtu zaio gerora. Ez da filmetan esaten diren azkeneko esaldi lodi eta pisutsu horietako bat. Ez izan kakatia. Bizitzako une garrantzitsuenetan horrelako esaldi merkeak esaten ditugula pentsatu du. Esaldi merke harekin agurtu zuenetik beti izan du Carlos buruan kezka handi bat bezala. Bere bizitaren une seinalatuenetan ere haren aurpegia etorri zaio burura eta bere buruari galdetu dio Carlosi bere inguruko notiziarik helduko zitzaio. Baote daki ezkondu naizela, baote daki alaba izan dudala, baote daki, eta onartzea kostatzen bazaio ere azken urteotan hartu behar izan dituen erabaki garrantzitsu guztien aurretik etorri zaio Carlos burura eta hartutako erabakiaz zer pentsatuko lukeen erabili izan du gogoan. Lanera joan beharko duzu ez? Berandutu egingo zaizu, esan dio Maitek bere ametsetik atera araziz. Buruarekin baiezko keinua egin eta garrantzian galdetu dio. Nor ikusi du? Iñakik? Ez, Iñakiren lengusuak, Martinek. Eta hau esaten buruan markurtu du Maitek. Eta hitz egin dute, bi hitz uste dut. Azperen egin du, 15 urteren ondoren bi hitz. Esku artean duen tabako pakete hutsa tximurtu du Nereak eskuarekin, indarrez.
Carlosek aurkitu dituen lagunei berataz galdetuko zien zalantza du buruan, baina etxio Maitari aipatu. Jakin nahiko luke, ez du jakin nahi. Tabernetik irten eta tximurtutako tabako paketea atzetik metro batera dagoen zakarrontzira bota du saskibaloi jokalariaren estiloaz. Paketeak zakarrontziaren ertza jodu eta espailoiaren gainera jautsi da. Kaka, esan du Makarka, eta pentsatu du Pitorik arrazoia zuela. Lazaro be hilobitik altza zara gero. Eta ez dagoelako sekuli lasai ibiltzerik. Urrunean ikusi du Fidel, kristalesko bulegoan sartuta, telefonoz berbetan. Bertara zuzenean joateko asmoa zuen, baina pentsatu du hobe dela bukatzen duenean joatea. Estuaren eta ate ondoan zain egon nahi. Indarre sartu nahi du bertara, abiadura hartuta. Bitartean, goizeko prentsaurrekoan erabilitako kaseta eta kuadernoa utzi ditu mahai gainean, eta ordenagailua piztu du. Blum, nahiko luke. Ordenagailuaren antzera, burua nahi duenean itxali eta nahi duenean piztu ahal izatea. Orain, itxalegin nahiko luke gauza gehiegi ditu buruan. Irudi gehiegi bata bestearen gainean, ama ikusten du ospitaleko ohean etxanda, Fidel bere kristalesko bulegoan sartuta, eta Carlosen irudia beste guztietan sartu da. Beti jakin izan du helduko zelaren berri izango zuen eguna, baina une okerrenean heldu da. Ez du ikusi nahi, orain naiz. Baina ikusi nahi ez badu ere ezin ditu Carlosi buruzko galderak burutik kendu. Nola ote dagoen, zer itxura ote duen, zahartuta ote dagoen, hainbeste urteetan iesi ibili ondoren zahartuta egon beharko duela pentsatu du. Ba ote duen emakumaren bat alboan, ba ote duen berak oraindik lekuaren bat haren bihotzean. Carlosen bizitzak, ordenagailuan bezala, blun egin du. Hainbeste urte zitxalita egon ondoren piztu eginda, baina programa kadukatua ekin agian. Carlosen begiak gogoratu ditu, eta iluntxe batean begi haiek erakusleen zuten dardara. Guztiz lotxatuta begiratu zion lehenengo musua eman aurretik, eta nereak ezin du onartu. Musu dardati bat emateko lotxa zuen pertsona bere dela, orain mamu baten antxera agertu dena. Haren eskuak gogoratu ditu, izerditan zeuden. Erretik desagertu zenetik, eskuaiek zenbat izerdi botako zuten pentsatu du. Zenbat izerdi hotz. Carlosek ondartzen esan zizkion hitzak gogoratzeko alegina egin. Eta une batez, haren ahotsa entzun duela iruditu zeio. Baina beste ahots bat izan da bere belarrietara heldu dena, Fidelena. Jaka janzten dagoela pasatu da nerearen atzetik, kalerako bidean. Zanti geratzen da buru, galdetu berari zenbat espazio uzten dizuen bakoitzari, esan du Fidelek, eta korrika irten da. Eta korrika joan dira, alaber, nereak Fideli esan nahi zizkion hitz guztiak. Egan, lurrun bihurtuta. Telefonoa, izeko da. Dei horren zain egon da arratzalde osoan. Medikua gaur pasatu behar zelako ama ikustera, baina amaiterekin hitz egin ondoren, ia ahaztuta zeukan. Nola dago? Ondo, lasai egoteko esan du medikuak. Denbora behar duela, baina ziurrenez, poliki-poliki jendea ezagutzen hasiko dela. Lagundu egin behar diogula denon artean. Norden gogaratzen lagundu behar diogula. Gero pasatuko nahi zure bila izeko, bukatzen dudanean, ez dakit zer ordu izango den. Amari norden gogoratzen lagundu beharko diotela. Ez die itxoriei usainonik hartu. Ama nonote dagoen galdetu dion amekagarren aldiz bere buruari, aurrean duen pantaila urdinari begira dagoela. Eta pentsatu du Izagirre jatetxeko sukaldean egon daitekela, patatak zuritzen. Edo bihurgunez betetako errepide batean aitak gidatzen duen auto baten barruan. Edo neskato baten kokotzari eskuekin heltzen altzako zu buruan erea, esanez. Edo berak ezagutzen ez duen mundu batean, German izeneko gizon ez ezagun bati deika, adibidez. Politikako saietik irten den zurrunbiloak esnatu du. Zerbait gertatu da, zerbait larria. Auto batek estanda egin duela, entzun dio albotik pasatu den lankide bati. Eta belarriak itxi ditu, ez du besterik entzun nahi.
Ez du non izan den jakin nahi, ez du jakin nahi noren kontrakoa izan den. Lehendik ere lepoan zuen zama gehitu egin zaio. Carlos, ama, Fidel eta orain auto hori. Estanda hori, buruan imaginatu duen ke eta zu hori. Iez egin nahiko luke batzuetan, urrunera. Gaur goizago irtengo da egunkaritik zuzendaritzak gizarteko horriren bat kenduko baitie. Politikakoek zabal eman dezaten estandaren berri. Horri gehiago beharko dituzte. Estanda egin duen autoren argazkiak, lekuaren infografia eta politikarien deklarazioak sartu ahal izateko. Bereziki politikarien deklarazioak sartzeko lekua beharko dutela pentsatu du. Betiko berbak jasotzeko, berba utxalak. Eta pentsatu bezala gertatu da. Inoiz baino goizago irten da erredakziotik. Goizean horri osoko albistea izan behar zuena zutabe bat bihurtu da. Izeko ospitaletik jaso du eta autoan doazela haren galderaren zain dago. Amak gauez berba egin zuela, ea zergatik ez dion kontatu galdetu behar diola, pentsatu du, baina ez dio Izekok hori aipatu ere egin. Ospitaletik irteten denean nora eraman behar dugun pentsatu beharko dugu, esan dio Izekok. Ama ospitaletik irteten non biziko den pentsatu beharko dute. Dagoen moduan egongo ezin baita bakarri bizi, orain arte bezala. Ospitalean dagoen bitartean nahiko ondo konpon daitezke. Bereziki pili hor egonda. Gauero geratzen da bertan eta haren ahotsari gaita baten soinuaren antza hartzen jarraitzen badu ere, gero eta gozoago egiten zaio. Laguntza handia eskaintzen die. Han geratzen dela jakinda lasaiago doaz gauero etxera. Aurreko egunekoaz ezera aipatu behar ez duela ikusita Nereak berak eman dizkio esalpenak Izekori. Kontatu nahi nizun amak ametsetan berba egin duela eta kontu hori, baina ez du egin zait, barkatu, esan dio, eta Izeko buruarekin baizko keinua egin eta isilik geratu da. Zer esan dizu pilik Izeko? Hori bada, zuri esan zizun gauza bera, berbetan ibili dela, ametsetan. Esan dizu ez daki zein izen apaitzen ibili dela? Bai, esan dit, eta zer? Germana izena aipatzen ibili dela esan dizu? Bai, esan dit, ezagutzen zuen amak Germanen bat, ala? Bai, eta zer? Erantzun dio Izekok. Ez dio inoiz horrelako doinua zehitz egin. Aizkorren borrean sartzen entzuten duela, iruditu zaio Nereari. Aizkorrak bezala moztu nahi izan du elkarrizketa. Ba, no zer jakin nahiko nukela, esan du Nereak apal. Beno, oso kontu luzea da, beste batean kontatuko dizut, esan dio Izekok. Toñoa jaitxiz, begirada errepidetik altxatu barik. Izeko, erregutu dio Nereak. Eta txikitan, maletan sekarrena erakusteko erregutzen zioneko ahotsa irten zaio. Izekok harrituta utzi du Nerea. Dolores beti egoten da edo zer kontatzeko prez, bereziki antxinako kontuak direnean. Bere espezialitatea da. Bitorriren espezialitatea atuna tomatearekin zen bezala. Orain, ordea, ez dio informaziorik eman nahi, iez dabil. Hala ere, besterik esan behar ez zuela uste zuenean berriz hartu du hitza. Errepideko argietan du galdua begira, eta autoan egongo ez balitz bezala hitz egin du, urrunetik bezala. Antzekoa gertatzen da armairu zahar bat margotzen duzunean, adibidez. Isilik geratu da une batez, eta Nereak ez du txintik ere esan, Izeko nondik irtengo den zain. Pentsa armairuari pintura zaharraren gainetik beste bat jartzen diozula. Zuriaren gainetik marroia, adibidez. Bada, handik gutxira pentsatzen duzu armairu hori beti izan dela marroia. Ahaztu egiten duzu noizbait zuria izan zela. Baina urtuen ondoren, ezetasuna, beroa, hotza, ukituak pairatzen ditu armairuak. Eta horien ondorioz, gaineko geruzaren zati bat jausten zaio. Pintura zatitxoak jauzi eta marroiaren azpian armairuak azal zuria duela ikusten duzu. Lehenengo unean harritu egiten zara, baina gero esaten duzu, arrazoia, egia da, armairu hau zuria zen. Horrela gertatzen zaigu guri ere, etengabe ari gara geure burua margotzen. Gertakari baten gainean beste bat jartzen, ondoan dagoena ahaztuz edo ahaztu dugula pentsatuz. Baina egun batean kolpe hartzen dugu, eta armairuari bezala, geruza zatitxoak jaisten zauzkigu lurrera. Eta gerean geratzen zaizkigu beste geruza batzuk, jatorrizkoak. Eta orduan esaten dugu, bai, egia, armairu hau zuria zen.
Bitori etorri zaio nereari burura. Sukaldeko filosofoa berbetan dagoela iruditu zaio. Amari ere, aspaldiko koloreak agerian geratu zaizkiola esan du, eta ara non bueltatu diren desagertuak uste zituzten irudiak, izenak, pertsonak, German bezala. Ahotsaren tonua jaitsi egin zaio, aspaldiko kontuak gogoratzeak triste jarriko balu bezala. Nor zen, amaren antzinako nobioren bat, galdetu dio nereak. Bai, ez duzu sekula jakin, ez da? Buruarekin esesko kinoa egin dio nereak. Orduan bafa egin du Doloresek. Puxka hasi da, ezin duela sinistu. Nola ger daitekeen orain, hainbeste urteren ondoren, Germanen izena. Non den bontre sartuta ote zuen Luisak hori. Hainbeste urteren ondoren, errepikatu du. Begiak txikitu egin ditu, gogoratu nahi duena oso urruti egonda indar gehiago egin beharko balu bezala. Eta berriz hasi da puzka, ezin sinistuta bezala. Mila galdera egiteko gogoa piztu zaio nereari. 1001, baina nondik hasi ere ez dakiela, etxera heldu dira. Igogailuan doazela, ama 20 urterekin imaginatzen saiatu da, mutil ez ezagun batekin barrezka, eskutik hartuta eta zinegoina nabaritu du. Ama zerbait gaizki egiten ari balitz bezala. Alabaren logelara sartu dira eta Lewis aurkitu dute oheraren ertzean eserita Maialeni Aliziaren ipuina kontatzen. Alize mundu miresgarri batera jauzi da. Bapatean mundu berri batean bizitzea suertatu zaio eta ez ditu hango legeak ezagutzen, baina horrela egokitu zaio, berak ez du eskatuan egotea. Eta Alizek bere buruari galdetu dio, noizbait gauzak lehen ziren bezala izatera helduko diren. Ez du mundu berri horretan gertatzen dena ulertzen, azaldu dio Lewisek Maialeni. Orduan, Maialenek galdetu dio, eta zergatik ez da berriro zulotik irteten? Nahiko luke, baina ez daki nola egiten den hori, erantzun dio aitak. Eskuarekin lastandu du nereak alabaren ilea eta lo egiteko ordua da, esan dio, kopeta muxo bat eman ondoren. Noiz etorriko da amona, galdetu dio Maialenek. Laster, gabonetarako hemen egongo da. Olentzerorekin batera etorriko da, erantzun dio, eta ziur opari handi batekin datorrela. Eta beste musu bat eman dio kopetan. Lewisek komunean hortzak garbitzen dituen bitartean, nerea ohe gainean eseri da, eta bertan eman dio buelta armairutik ateratako argazkien kasari. Amari zeintzuk erakutsi erabaki nahi du, zuri beltzeko argazkiaien aurrean dagoela. Amak eta German horrek batera argazkiren bat atera hotez zuten pentsatu du. Hala bada, amak argazki horiek ezkutuan izango zituen. Argazkien kasari buelta ematean zabaldu den hautsak doministikuka jarri du. Komunetik Lewisen ahotsa heldu zaio, bless you esanez. Eta Lewisen ahoa aginetako pastak sortutako bitzez beteta imaginatu du nereak, bless you esaten. Ahoa bitzez beteta, Oxfordeko batean ezagutu zuen egunean bezala. Zua zinen lapurra, esan zion ozen harrituta, Doloresek bere aizpa Luisari jatetzeko barran zegoen ontzi kolore bat hartzen ikusi zuenean. Doloresek ezekien bitori hain gertu zegoenik, eta dena entzun zuenik. Jakin izan balu, ez zuen haino zen hitz egingo, ez zuen aizpa salatuko. Bitorik zigortu egin zuen Luisa loreak lapurtzen ibiltzeagatik. Hilabetean ezin izango zuen errekaduak egitera irten. Bazekien zer zen Luisari gehien gustatzen zitzaiona. Eta sukaldean zegoen bitartean, amantalaren pean eskutatuta izaten zituen novela erromantiko merke haiek irakurtzen ibili ez edin, errezetak idaztera behartu zuen. Jatetxean egiten zuen plater guztien errezetak. 3 kollarakada sukre, 2 irin. Sukaldeko mai gainean errezetak idazten ikusi zuen Bitorik Luisa hilabete osoan. Bizigoa saltzan, atuna tomatearekin. Errezetak diktatzen zizkion bitartean, zeharka begiratzen zion eta asperen egiten zuen. Neskarekin zer egin behar zuten pentsatuz. Beti bere munduan galduta. Irakurtzen zituen erdipurdiko liburu haiek kutsatuta zegoen neska hura. Flana, intxaur saltza, arroz esnea.
Luisak errezetak idazten zituen bitartean, kezka bakarra zuen buruan. Germanek arrantzaldi hartan ez zuela aurkituko sortea emango zion lorerik itsasoan. Pentsamentu hori buruan eta hilabete itsasertzera inguratu gabe egon ondoren, lore zimelduen antza hartu zuen. Amari zein argazki erakutsi, zein argazkirekin hasi. Hori pentsatzen sartu da amaren gelara, eta ama bertan esnatuta aurkitzean izutu eginda apur bat. Begiak zabal-zabalik aurkitu du, eta gelan bakarrik. Ez dago inor alboko oean. Pilar probaren bat egitera bidaliko zutela pentsatu du. Arraro egin zaio gela bi emakume haiek gabe ikustea. Beste bat ematen du, zerbait falta zaio. Gaitaren soinua eta hitzak, hitz zaparrada, pilik esandako hitz guztiak. Nora joan ote diren, galdetu dio bere buruari. Leiotik ies egin ote duten, ala itxatzita dauden oraindik gelako paretetan, berriz salto egiteko prest. Sartzerakoan, deseroso gerturatu da amaren gana. Amaren begirada zuzena, gelako isiltasuna. Isiltasun deserosoa hausteko ama, esan du, ama, eta amak hitza errepikatu du, ama. Ama esnatuta dagoela aprobetxatuz, argazkiak ahalik eta lasterren atera ditu poltsatik. Hondartzan, ateratako ari begira, irribarrea irten zaio. Bere burua ikasi du, ur ertzean, 7 edo 8 urterekin, areaz egindako hasiaren barruan eserita. Eta aurrekoan, ikusi zuenean bezala iruditu zaio. Amak jartzen zion eguzkitako kremaren usaina aditu duela. Gero, Izagirre jatetxeko sukaldean egindako argazkia hartu du eskuartean. 6 emakume gorantz begira agertzen direna. Amaren eskuetara hurbildu eta amak geldu egin dio. Aur jaio berriek eskainitako eskuari heltzen dioten bezala, heldu dio argazkiari Luisak. Inertziaz bezala. Maialen jaio berriak, bere eskuari lehen bizikoz heldu zion bezala. Begira nortzuk dauden hemen, ama. Begira hemen behean, norden gaztetxo hau, zan dio. Inork entzuten ez diola eta besteetan baino altuago, hitz egin dio amari. Argazkiari begiratu geratu da, eta bitartean nereak berari begiratu dio. Kostatu egin zaio argaziko neska gazteura orain aurrea duen emakumea dela sinestea. Bata ozto berdea da, argazkikoa. Bestea, errenkan behera korrontea daraman ozto ziluka. Ibaiaren indarrak daraman horbela. Baina, errekako ura ozto zikuan sartu baliz bezala, bapatean zerbaitik indaberritu du. Luisa eta argazkiari begira izen batzuk aipatu ditu. Izen haiek entzute hutsak atxamarka egiten dio nereari, eztarrian, eta esan izan du saiestu. Begiak malkoz bete zaizkio. Ezkerrak bakarrik haudela, hori pentsatu du, jertzearen maukarekin maltsoak lehortzen dituen bitartean. Ama, esan dio orduan nereak urgentziaz. Berari begiratzea nahi du, berak ere bere izena entzun nahi duelako amaren ahotzean. Baina bere ahotza amaren munduan bortizki sartu izan balitz bezala, Luisari bapatean aldatu zaio aurpegia. Argaziko emakumeak ezagurtzerakoan erakutsi duen irribarrea desagertu eginda eta espresiorik gabe geratu da berriz. Nereari begiratu dio, baina ez begietara, kopetara baizik, eta ondoren aurreko pareta zurian itsatsi ditu begiak. Berriz galdu da. Berriz egin dio nereari atxamara artetik iez gazez betelako globoaren soka eztuak. Amaren ohe buruan ertzean jarri du bekokia. Dauka bihotza. Begiak altzatu eta Izagirre jatetzean hartutako argazkia ikusi du izara gainean. Amaren eskuetatik jauzita. Berriz hartu du eta agendan sartu du. Beste argazkien artean koloretako bat daukan han. Koloretako lehenengo argazkien zuten koloren artifizial horietakoa. Ama, etzeko sukaldean ageri da arropa lizatzen, eta alboan Xabier eta Bera daude. Berak 6 eta Xabierrek 8 urte edo izango dituzte. Eskua altxatu du amak.
ataria argazkinez egiteko erregutuz bezala. Aitak koloreko makina erosi egiten zuen lehenengo argazkia izango zela pentsatu du. Proba egin nahiko zuen etxean, eta amak ez zuen agertu nahiko etxeko jantziekin eta prestatu gabe. Orduak pasatzen zituen Nereak amak arropan nola lizatzen zuen begira. Mahaian jartzen zuen trapu zaharraren gainean kokotsa. Amak plantza egiten zuen bitartean, askotan jartzen zuen orrialde bat trapuak estaltzen ez zuen mahai zatian. Eta han, aritzen zen marrasten, plantzaren beroari hurbilduta. Dan entzun du, plantzaren kolpeak dira. Marrazkiak egiten zituen bitartean, entzuten zituenak. Eta sakon hartu du arnaza, arropa garbien usaina hartzeko, familiaren usaina. Eta marrazkia egiten jarraitu du, betiko marrazkia, mendia, atzeko aldetik eguzkia irteten, bilaino potolo inguruan, eta erdian baserri bat, teilatu gorri duna. Eta amak halako batean oihu egin dio bere gelan bakeroekin jolasten ari den Xabierri. Ez zaratarik egiteko auzokoak igoko direla eta. Plastikozko bakeroak ohetik behera salto eginda suizidatzen zituen Xabierrek. Baina haiekin batera egiten zuen salto berak ere, eta sekulako zarata ateratzen zuen. Irratia piztuta dauka amak, bitxorrik jatetzean izaten zuen moduan. Eta marrazkia egiten dagoela entzun ditu neskatoak notiziak, zozketak, Elena Francis, novela. Arropa lizatuaren menditzo epela beheko aldetik hartzen ikusi ditu amaren eskuak. Eta eraman hauek zure gelara, esan dio pilaren gainetik. Eta korridore hortzetik barrena neskatila gaztetxo bat ikusi du. Kokotsa arropa epela haietan sartua. Arropa garbi usaina barneratuz, familia usaina. Erizaina gelara sartu den arte, ez da konturatu ospitale hitza idatzita daukan izararen gainean jarria, duela kokotsa. Gela garbitu behar duela eta mesedez kanpora irteteko eskatu dio. Altxoan zituen argazkiak jaso eta altxatu denean amaren eskuak heldu dio besotik. Sustoa hartu du eta erizainari segundo bat itxaroteko esan dio. Zer gertatzen da ama, galdetu dio. Noiz goaz, esan dio. Nora galdetu dio, baina sumatzen du zer esango dion. Farora. Nerea zer erantzun ez dakiela. Erizainak esan dio ez daukala egun osoa eta gelatik irten behar duela. Korridoreko horman jarri du sorbalda eta buruari heldu dio eskuekin. Buruko mina du. Negare egingo luke berriz baina, hain da zuria eta hain da hotza ospitaleko korridorea, ez zaio malkorik atera. Erizain bi pasatu dira bera horretik, utzi dagoen gurpila aulkiari butxalka hauetako bat. Hiru hildakori buruzko zerbait esan dio batak besteari zorbaildak altxatuz. Ezesko keinua egin dio besteak buruarekin eta ere bota du indarrez. Aurreko eguneko estandazari direla igarri du Nereak, eta negar gura gehitu zaio. Zaitu zaitezke, entzundu orduan atzeko aldetik, garbiketa amaitu dute. Hemen nago, ama esateko gogoa du, baina gelako isiltasuna apurtzea beldurra eman dio eta estul egitera ausartu da bakarrik. Estul egin du, 3 aldiz, ama hartu da bertan dagoela berriz. Ikusten duz itsasoa, esan dio amak, aurreko paretari begira. Bai ama, erantzun dio Nereak, eta pentsatu du gurpila aulkia eskatu behar liekeela erizainei. Gelatik irteteak hone egingo diola amari. Alusinazioak eragiten dizkiola enbeste ordu gela berean egoteak. Ez lioke gaizki egingo, gabonak behintzat etxean igaro al izatea. Pureta botikaren, usenaren ordez, familia usaina hartzeko. Etxeari zerbait falta zitzaiola iruditu zitzaion bart. Lewis kanpoan zen eta etxera heltzean beti bertan aurkitzen dituta dagoenez. Etxez ezagun batean sartu zela iruditu zitzaion. Haren falta usaindu zuen. Bazekien ez zela afaltzera agertuko. Afaria zuela euskaltegikoekin. Euskal Herrian bizienetik oso gutxitan irten da gau eskalera bera gabe. Maite eta Iñakirekin noizbait bera urdun zegoenean, baina bestela ez da inoiz ibili gau ez bera gabe. Euskaltegian ondo pasatzen du Lewisek, lagun asko egin ditu. Beharra ere bazuela pentsatu du Nereak.
bestela etxe barruan itotzeko arriskua baitzuen. Baina, hala ere, deseroso sentitu zen bart. Horatzean, komuneko labagoko ura irekita utzi duela pentsatzen duenean bezala. Jaiki eta ura irteten ez dela ikusi arte ez da lasai geratzen. Bazekien ez zela lasai geratuko Lewis etxera bueltatu arte. Eta benetan berandu heldu zen Lewis. Alkolaren kiratsa seriola ahotik. Estropezu egin zuen alfombrarekin ohean etxan aurretik. Esnatuta egon arren, Nereak ez zuen begirik ireki. Goizean lo utzi du senarra ohean. Erreakziora bidean autoko irratia piztu du, pentsatu gabe, automatikoki. Baina segituan damutu eta itzali egin du. Iragan eguneko estandagora eta bera dabiltza. Carlosek Euskal Herritik alde egin zuenetik ezin du horrelako notiziarik entzun. Ezin jasan. Barruko gauza balitz bezala hartzen du. Estanda zabaleraino sartuko balitzaio bezala. Erredakziora heldu eta Fidel ikusi du aurrez aurre. Aukera ezin hobea du orain titularraren aldaketagatik duen haserrea adierazteko. Baina jada ez dauka gori. Gustu egin zaio haserrea. Pentsatu du hobe dela pasatzen ustea. Energia eolikoaren inguruko erreportajea ari da prestatzen. Hainbat dei egin behar ditu eta horrez gain gaurko prentsaurreko baten deialdia utzi dio Fidelek mahai gainean. Hasi zaizkio berriz barruak nahazten eta burua. Ordubete barru prentsaurrekoan egon behar du. Ez du beste ezertan hasteko demorarik. Burrumba da moduko bat entzuten hasi da, zorabioa. Tabako paketea ikusi du mahai gainean eta konturatu da benetan dagoela larri, ez baitu erretzeko bat ere gogorik. Tabako paketearen alboan dagoen egunkaria hartu du esku artean. Honi helduta zorabioa pasatuko zaiolakoan. Portadan txikitutako auto baten argazkia ageri da, eta zenbaki batek salto egin dio begietara, 3 hildako. Ospitaleko erizainak gogoratu ditu sorbaldak igoz. Eta pentsatu du zer sentiareziko dion zifra horiek autoa leherrarazi duenari. Zifra hori ostasunez hartuko duen edo zifra horrek buruan behin eta berriz joko duen. 3. Danbor bat izango balitz moduan. Edo 3 entzutean 3 lagun hil edo torturatu edo atxilotu edo jipoituren aurpegiak ikusiko dituen. Eta hauek ez dioten damurako ez errukirako leukurik utziko. Edo hauek ikusita eta danborra entzuten jarraituko duen. 3. Egunkariari buelta eman dio. Argazki hura mahaiaren kontra jartxarekin errealitatea desagerrarazi ahalko balu bezala. Ikusten ez dena ez baita existitzen. Horrela erakutsi dio kazetaritzak. Egunkariaren beste aldean familia irribarretsu baten argazkia ageri da. Egunkariaren alde bakoitza txamponaren alde bat izango balitz bezala. Murtziako familia bat da eta telebistako lehiaketa batean irabazitako taloia erakusten dute. Irribarretsu denak. Loteriaren alde biak. Aitak semearen besoa heldu eta gora altxatu ageri da. Garaipenaren seinalea eginez. Eta inbidia sentitu du. Ez irabazten duten diruagatik, baizik eta egunkariaren bestaldeko argazkian azaltzen den auto txikituarekin zerikusirik ez dutelako. Berak ere ez du zerikusirik, baina sama hor dago. Murtziako familia bezala, ez duen egunkariak urrengo egunean zer argitaratuko duen beldurraz bizi nahi. Lasaitu ederra Murtzian jaiotzea, pentsatu du, edo Oxforden. Norbaitek hitz egiteko beharra sentitu du, eta Maiteri deitu dio. Zer moduz, guapa? Erantzun dio Maitek. Ondo. Eta ama? Bueno, badoa. Hasi da gauzak batzuk gogoratzen. Izen batzuk? Ondo, izilik geratu da Maite. Deiaren arrazoiaren zain. Baina beste aldean ere izilik geratu da Nerea. Ez zaio hitzik ateratzen. Eta Lewis eta Laba? Galdetu dio Maitek, zerbait esategatik. Gogorra izan da atzokoa, esan dio Nereak, galderari kasu egin gabe. Barruan mina egiten zion gaiak eta ateratzeko beharra sentitu du.
Eta Maitek ulirtu du Nerearen kezka. Badeki Carlosen bueltaren notiziarik batera. Gai honek besteetan baino urduriago jarri duela. Atope ibiliko da erredakzioa, ez? Horrelakoetan, galdetu dio. Bada, bai, imaginatuko duzu. Ezinbesteko zerbaiten aurrean baleude bezala hitz egin dute. Gertatu dena fenomeno natural bat izango balitz bezala, lurrikara bat adibidez. Berdin hitz egiten dute, halako zerbait gertatzen denean. Betidanik hor egon den gauza balitz bezala. Eta horrela da, bai Nerea, baita Maiterentzat, betidanik egon delako hor. Bere belaunaldikoek ez dutelako beste egoerik ezagutu. Eta zu zelan zabiltzan, laguntzarik behar? Lasai, pasatuko da hau ere. Hau esatea dardar egin dio Nereari ahotsak. Ondo alzaude? Ez dago ondo. Autoko bombak bezala bizi duen egoeak estanda egin dio burua. Gelditu denean, dena etorri zaio gainera. Munduak arrakalaz bete zaio bapatean. Eta zirrikituetatik ura irteten da. Handik eta mendik. Ondo alzaude, errepikatu dio Maitek. Ezin dio erantzun. Gainean kapa handi bat jarri zaio eta gerizpean geratu da. Ilundu egin zaio guztia. Ez du aurreko ordenagailua ikusten. Orain agertu eta orain desagertzen diren irudiak ikusten ditu. Maialen deikaoetik. Lewis euskaltegiko afaritik erdin mozkortuta oheratzen. Amak eskuak antzinako argazkiari heltzen. Fidel. Txikitutako autoa. Carlos. Baldakizu besterik Carlosi buruz? Ez zuen galdera hori nahi egin, baina irten egin zaio. Ezer gutxi, Iñakiri galdetu diot nahi baduzu, har jakingo du gehiago, erantzun dio Maitek. Utzi Iñaki lasai, moztu dio, ez galdetu ezer. Zorabiatuta jarraitzen du, bekoki gainean jarri du eskua. Noiz zoaz ospitalera? Ez dakit, ahaldu danean, eguerdian. Geratuko gara bertan, 3:00? Bale, eta bertan bazkalduko dugu. Telefonoa eskegi duenean, bere burua ikusi du goiko aldetik. Erredakziora sartutako txori batek ikusiko lukeen bezala. Emakume bat ikusi du erredakzioko mahaiaren aurrean. Ukondoak bertan itxatzita, eta burua eskuartean. Begiak itxita. Leher eginda dagoela ematen du, eta orduan, ulertu du bere aita kostaldeko bide bihurgunez betean bezala dabilela. Bihurgune batetik bestera pasatu zeten gabe, eta bakoitzean hau be pasau esanez. Kopetatik izerdi tantak jausten zaizkiola, eta ark bezala inguruko guztiei lasai, badaki gidatzen eta esanez ikusi du bere burua. Baina azken bihurgunea aldapan gora dago, eta autoak ez du aski indarrik aldapa igotzeko. Laguntza eskatu beharko du, oraingoan bai. Uretan dantzan zebilen flotagailoari heldu nahian dena egin zitzaion beltz Germani. Borroka ederra izan duk itsasoarekin motel, esan zion kapitainak itsasontziko gela bateko earen gainean esnatu zenean. Gorputza altxatu eta ezerita geratu zen ohe gainean, izututa, begiak zabal-zabalik. Lasai motel, lasai, borroka euk irabazi duketa. Gelatik irtetean, kapitainak ontzi gainean zeudenak ohartarazi zituen. Buruan, itsasoat sartuta zuela oraindik mutil giltzajoak, eta arrantzaleek berean jarraitu zuten. Ezer entzun ez balute bezala aurrean zuten itsasoari mesfidari begiratuz. Borroka benetan nork irabazi zuten asmatu nahian. Askotan entzun dizkio Maitek Nereari haren inguruko kontuak, baina gaur arte ez du izeko Dolores ezagutu. Ospitaleko kafetegiko menua eskatu eta ezerita daude 3. Dolores, Maite eta Nerea, bandejaz estali duten Maiaren inguruan.
Ospitalerako bidean pizka bat lasaitu da Nerea, baina leher eginda ditu nerbioak. Negarraren ondoko lasaitasunaren antzekoa sentitzen du, ez da beraz lasaitasun baketsua. Minaren ondoko berealdiak eskainitako tregoa baizik, arnasa hartzeko atsedena. Ez dago ondo, baina ez du Isekoren aurrean aurpegi txarrik agertu nahi, eta ahaleginak egiten ari da. Hala eta guztik, aurpegi txarra duela sentitzen du, Isekok zein Maitek begiratzen dioten bakoitzean. Bereziki Maitek begiratzen dioenean. Telefonoz izan duten elkarrizketaren ondoren kezkatuta geratu da, eta ezin du disimulatu, eginalak eginarren. Dolores ere kezkatuta dago. Luisari gaur aurrekoetan, baino itxura kaskarragoa hartu diolako. Baina honek ere ez du zaminik erakutsi nahi eta beharrean keinua dute hirurek aurpegian. Isekok Nerea txikitan nolakoa zen kontatzen duen bitartean. Ez da harritzekoa azkenean kazetari bihurtzea. Beti jakin nahi zuen guztia. Begira, esan dio Maiteri. Alemaniatik etortzen ginen bakoitzean maleta zaharrean nekarren guztia arakatu behar zuen berak. Han ez dakit zer aurkitu behar balu ezala altxor bat. Ni baino nire maleta ikusteak gehiago posten zuela esango nuke. Ez da egia izango, esan du Maitek. Badakaizu zein zen altxorra, ez da, oparia, erreak, zionatuz du Nerea eta barregin dute hirurek. Zuek Inglaterran elkarrekin ibili zineten, ez da, galdetu die Isekok. Burua goitik bera mugituz erantzun diote biek. Maitek ahoa betea duela eta Nereak zardezkarekin hilarrak platearen alde batetik bestera mugitzen diruen bitartean. Isekok kontatu die berak bazuela Maiteren berri Luisak Alemaniarra bidaltzen zizkion eskutitxetan azaldu ziolako lagun batekin joan zela Nerea Osforderra. Eskerrak euskaldunok batekin batera dagoelaan, esaten zuen zure amak. Hain dira tristeak Ingalaterrako neguak. Horrela esaten zuen zure amak Ingalaterrako neguak oso tristeak direla. Bera Ingalaterran inoiz egonez bazen ere. Filmen batean ikusiko zuen edo hainbeste gustatzen zitzaizkion novela erromantiko haietako batean nik aldaki, bai Nerea askotan apaitzen zituen amak eskutitz haietan. Arduratuta zeneukan, Paulok arduratzen zuen bezala. Ordurako goizo baitzegoen begiak gorritu egin zeizkio eta une batez isilik egon ondoren azperen egin du. Bueno, nolako menuarekin nork joan nahi du arzak horrengana? Arzak da, ez da? Arzak bai, egunen batean joango gara, Iseko. Bai, egunen batean, ea, maleta aurkitutako altxorrarekin gonbidatzen nauzun. Barregin dute berriz hiruek. Iseko lehen pentsatu dut medikuari baimena eskatu ahal diogula. Gabonetan ama etxera eramateko, esan du Nereak. Behintzak Gabon gauerako. Gustatuko litzaidake gau hori elkarrekin etxean ospatu ahal izatea, lehen egiten genuen bezala. Zuk uste duzu, eskatuz gero, utziko digula medikuak egun baterako bada ere etxera eramaten? Ez dakit bada, erantzun dio Isekok. Egun bakarrerako bada, agian galdetu egin beharko diogu. Bueno, nik erredakziora joan behar dut, esan du orduan Nereak. Eta hori esan bezain laster, Pili agertu da jangelan. Piliarren alaba. Arnazestuka dator. Luisa gelditu barik ari dela berbetan eta igotzeko azkar mesedez, igotzeko oso urduri ikusi duela. Eta korrika alde egin du berriz. Dolores eta Nerea atzetik joan dira eta Maite geldiri geratu da.
Orduan, atzera begiratu eta bera ere eurekin etortzeko keinua egin dio Nereak. Laurak daude orain igogailuan. Luisa berba eta berbari dela azaldu die pilik igogailuan, baina ez duela ezer ulertzen, enbasko hitz egiten ari delako. Oso ordur ikusi duela. Korrika doaz pasillotik, baina gelara heldu orduko gelditu egin dira segundu batez. Zu Lena, esan dio Nereak Isekori. Ez, sartu zaitezu, erantzun dio Isekok, eta aia bultza egin dio aterantz. Nerea sartu da lehenengoa, atzetik beste 3 emakumeak dituela. Luisa ohean eserita dago, lepoa tente, begiak zuloetatik irten beharrean. Ama, esan dio Nereak, baina amak ez dio begiratu. Bere atzean dagoen Iseko Doloresi begira geratu da. Euli baten hegaldia ere entzun daiteke, isil-isilik daude guztiak. Etorri, agindu dio Luisak Doloresi. Nereari ere arrotz egin zaion tonuarekin. Iseko gerturatzean, eskua haren lepora eraman du Luisak. Txistua ezin irentzita dabil Dolores. Alkandorako lepoa hartu dio Luisak eskuarekin eta guazen esan dio, begietara begira. Dolores ez da ia ausartu galdera egitera. Nora? Eta Luisak aizparen belarrira gerturatu du ahoa. Zerbait esan dio ahopeka eta Nereak igarri du zer den. Igarri du Farora joateko eskatu diola. Doloresen begiak segundu batean bete dira malkoz. Handitu egin zaizkio, eta ez dio Luisari biztarik kendu. Txistua irentzi eta irentzi dabil, bere aizpa galdetzaileari begira. Luisak ez dio Alkandorako lepoa oraindik askatu. Bera askatu da indarka tira eginez, eta kanpora irten da, lasterka. Iseko korrela alde egiteak izutu egin du Nerea. Gaur arte ez du sekula ikusi Iseko kontrola galduta. Luisak esan duen entzundakoan aldatu egin zaio aurpegia, eta iraganeko mamu batek astindu balu bezala, zaurituta irten da gelatik, negarrez. Amaren gana gerturatu eta eskuetatik heldu dio Nereak. Dardarka ditu. Mesedez medikuari deitzeko esan dio Maiteri. Amak nerbio krisi bat izan duela kontatu diezaion. Gutxika lasaitzen doala ematen du. Lasai ama, lasai, esan dio Nereak, eskuak askatu gabe. Eta bertan egonda amaren arnasa lasaitu den arte. Mediku heldu denean, mesedez kanpora irteteko eskatu die, Luisarekin bakarrik geratu nahi duela eta. Kanpora irtetean, Iseko aurkitu du pasilloan arnasa sakon hartzen, eskuak paretan eta gorputza eskuen kontra, hormari begira. Iseko, ondo altzaude? Bai, joan zaitez lasai lanera, ni geratuko naiz. Iesi ikusi du Nereak Iseko, ez dio begietara begiratu nahi izan, ezin haren begi distiratsuak ikusi. Deituko aldidazu medikuarekin egon ondoren, galdetu dio Nereak Isekori. Bai, lasai, deituko dizut. Baina ondo altzaude? Baietz ba, komunera joan behar dut. Iseko pasiotik desagertu da eta Maite eta Nerea bakarrik geratu dira. Eramango alzaitute redakziora, galdetu dio Maitek. Ez, lasai, autoa ekarri dut. Aparkalekura heldu dira eta nik hor daukat esan orduko sotinka zidan Nerea. Negarrez. Urtegiaren atea ireki da. Maitek zorbaldetatik heldu dio. Lasai Nere, barkatu Maite, baina eske... Lasai, egizu negar, lasai. Eske ezin dut gehiago, jada ez dakin norekin hitz egin. Danborra da entzuten du barnean. Ehunka gizon bibote dun danborra joka. Hemen naukazu. Eskerrak zuri. Leguizi esaten diot agobiatuta nagoela, eta bai, ulertzen du, baina ez dakit ulertzen duen zenbateraino nago nitota. Aurreko batean kontatzen hasi nintzaion lanean haserretu egin nintzela Fidelekin, eta oso agobiatuta nengoela, eta denborarik ez dudala esertarako, eta amaren kontuak ere asko kezkatzen nagoela. Eta berak baietz ulertzen duela, baina gaineratu zuen bere elegantzia ingelesarekin nik behintzat aire hartu dezakedala. Baina berak egun osoa pasatzen duela etxetik irten gabe, eta inor ezagutu gabe. Eta hori ere oso gogorra dela. Ez zian horrela esan, baina hori izan nahi zidan, eta azkenean berak kontsolatzen bukatu nuen. Ulertzen didazu Maite, eta nork kontsolatu behar nauni, nork, lasai, etxetik irteteko desiratzen ikusten du Lewis azken boladan.
Ilusionatuta dago euskaltegian lagunak egin dituelako eta nik ulertzen dut, baina aurreko eguneko afaritik ere berandu eta moskortuta etorri zen. Ez ala hieloskor egongo, ezta? Zuk ekarri zenuen Ingalaterratik, baina besteek ere ezagutu dezakete. Ez da hori, Maite, ez da hori. Gauza guztien batuketa da, ezin dut gehiago. Gogorik gabe jaten naiz erredakziora. Nekatuta nago lanean hasi baino lehen, eta han igarotzen dut egun guztia. Ospitalean igarotzen ez ditudan orduak han pasatzen ditut. Alaba ere, ia ez dut ikusten. Buruz dakit nola egiten duen lo. Ez dakit, amaren kontu hau hasi zenetik galduta nago. Lehen ere toperan ebilen, baina ezberdina zen. Orain zerbaitek kerak egiten dit barruan eta inoiz baino sentiberago nago gainera. Eta txarrena da, orain arte indarra eman didan Isekori ere estanda egin diola dena. Eta hori bakarrik falta genuela. Denari bueltak ematen ari naiz, Maite. Dena gaizki egin dudala pentsatzen dut batzuetan. Gaizki, Maialen gaizki egindako zerbaiten emaitza dela esan behar aldidazu, nahiko genuke Iñakik eta biok sorte hori bagenu. Ez alzara konturatzen daukasun guztiaz, nere? Telefonoaren deian txun eta bat-batean aldatu zai aurpegian nereari. Eta hotza, bai, neu naiz, besoarekin zikatu ditu malkoak. Eolikoren reportajea egiteko bila zebilen aditua da. Esku batekin telefonoa hartzen duen bitartean, bestearekin poltsa arakatzen hasi da. Libretaren eta boligrafoaren bila. Bai, orduetean edituko dizut orduan. 5 edo 6 galdera izango dira. Bai, datorren astean argitaratzea espero dugu. Bai, argisaria bidaliko dizugu. Zein da albidea? Libretak kapotaren gainean jarri eta bertan ari da helbidea apuntatzen. Izter bat igo du poltsa lurrera ez jausteko, eta ezin du gihar bakarra mugitu telefonoa, libreta, boligrafoa eta guztiak lurrera erortzean nahi ez badu. Maite berari begira dago, pentsatuz lagunak malabarista txinatar bat ematen duela. Blaterik lurrera ez jausteko sekulakoak egiten. Hori ekilibrioa, esan du nereari begira, hori ekilibrioa. Luisari arrotz egin zitzaion Germanen begirada. 3 aste haren zain egon ondoren ez zuen ia ezagutu urkilamendu itsasontzitik irten zen mutila aurpegi zurbil eta buru makurra. Kaian ikusi zuenean, Luisa esan zion honek, ahots dardartiarekin, eta Luisak begi ikaraktiak igarri zizkion. Beste arrantzale batzuek lagundu zuten German itsasontzitik irteten, gaizo balego bezala, eta handik gutxira jakingo zuen Luisak benetan zegoela gaizo German, burua olatu erraldoiez betea baitzuen. Olatu baten zaplastekoa sentitu zuen masailean German ikustean, eta ezinbestean etorri zitzaion gainera erruaren zama. Germani esan nahi zion saiatu zela sortea eman behar zion lorea uretara botatzen, baina ezinezko egin zitzaiola zigortuta zegoela. Baina ez zion ezer esan, haren begirada galdua ikusita, igarri baitzuen Germanek ez zuela ezer ulertuko, eta korrika egin zuen ihes etxera, han eskutatutako nobeletako batean kontsolamendua bilatzera. Orri zuriak, fasak, fotokopiak, egunkariko orri solterak. Arratzaldetan erredakzioko paperek bizitza hartzen dute eta elur malutak bezala jausten dira goitik behera. Zigarroz betetako hautsontziaren gainean gera daitezke, edo plastikozko edalontziaren gainean, edo politikari baten artxiboko argazkia ahaztu baten gainean. Telefonoak, fasak, elkarrizketen zatiak entzuten ditu nereak. Mai gainean duen plastikozko edalontziak kafezikoaren aztarnak ditu. Zigarroaren keaz, betetako sabelustua berotu eta baretzeko atera du kafea makinatik. Gaur ere ez dio makinak dirua itzuli. Norbaitek teknikariari deitu beharko lioke, baina ez dagoenez horretarako arduradunik eta denak landez gainezka daudenez ez du inork egiten. Kafeari zurruta dabi eman ondoren erretzeko gogoa piztu zaio berriz. Askotan erretzeko gogoa esateko bakarrik edaten du kafea, naiz eta gero bihotzerrea izango duela jakin. Alboan duen zantik, pantailatik begiak altxatu gabe esan dio. 3 bederbeko publizitatea doa zure orrialdean. Berriz jan behar dut nik publia ala? Erantzun dio nereak Espainetatik zigarroak kendu gabe. Fidelek esan dio eskuak batuz.
errezatzen balego bezala, eta zerura begira. Eta zer esan behar dut nik orain? Amen? Erantzun dio Nereak. Eta ezpain artean zuen zigarroa hautsontziaren ertzean utzi du. Tximina txiki bat ematen duan jarrita. Fidelen erabakiek bere honetik ateratzen dute. Prez zeukan erreportajea moztu egin beharko du azken orduko aldaketak direla eta. Askotan protestatu du bere orrialdeetan sartzen dutelako azken orduko publizitatea, baina gaur ez da Fidelengana kexatxera hurbilduko. Ez du ikusi nahi ere, ez du haren aftersafearen usain naskantea aditu nahi. Berdin zaio erreportajea nola ateratzen den ere. Bukatu eta ahalik eta lasterren etxera bultatzeko gogoa du, besterik ez, bukatu eta ospa egin. Berriz hartu du zigarroa hautsontzitik, baina ahituta dagoela konturatu eta zimurtu egin du. Azken aldian, Alizeren ipuineko untxia bezala korrika ibili dela pentsatu du, leku batetik bestera, eskuetan erlojua duela, korrika eta presaka, baina dagoeneko jauzi dela zulotik bera, Alizeri gertatu zitzaion bezala eta behin jausten hasita berdin zaio. Beherako bidean hainbat irudi ikusi ditu. Ama ospitalean Germani deika, Carlos autobus geltoki batean poltsa handi batekin, Lewis euskaltegiko afarian barrez lehertzen, Maialen oetik deika, izeko negarrez sentitzen du, Aliz bezala, mundu ez ezagun batera jaurtia izan dela eta mundu horretatik irteteko bidearen bila dabil, baina Alizek ez bezala ez du bera kate askoren artean hautatzeko aukerarik, ate bakarra ikusten du aurrean, aurrerako bidea erakusten diona. Nerea, gortuta zaudeala, telefonoa, esan dio Santik begirada pantailatik altxatu barik. Maite da, ondo aldabilen galdetu dio, kezkatuta utzi duela gaur goizean ospitalean, ondo dagoela erantzun dio Nereak, aurrean duen plastikozko edalontziari begira. Pixka bat nahaztuta baina ondo, eta Izeko ondo dago, Izekoren erreakzioa ikusita kezkatuta geratu dela azaldu dio. Etorri zenetik Izeko ez da gelditu ere egin, ospitalean egun osoa igar ondoren etxera heldu eta han ere ez da gelditzen. Une batez, Izekoren laguntzari gabe nola moldatuko litzatekeen galdetu dio bere buruari eta irudi hori lehen bailen desagerrarazteko indarrez mugitu du buru alde batetik bestera. Aurpegian pausatutako eulia gainetik kendu nahiko balu bezala. Iñaki Carlosekin egon da eguerdian. Berreskuratu du Maitek zuzen hitz egiteko ohitura. Non, erreakzionatu du Nereak azkar. Sabela berotu zaio, ardo zurrutua bat hartu izan balu bezala. Alde zaharrean, nahiko ondo dagoela esan dit, zaharragoa, baina nahiko ondo ikusi duela. Izilik eratu da Nerea, Sabela irakiten. Bueno, kontua da zugatik galdetu diola. Ea elkar ikusten dugun oraindik, ea nondik ibiltzen zaren, alde zaharra zapaltzen jarraitzen duzun, galderak. Erasotua sentitu da Nerea. Kalean burua estalita duen norbaitek labana erakutsi zeraso balio bezala. Mabu bat imaginatu du bere izena aitatzen. Eta zer dakizu Nereaz? Carlos hirian dagoela eta bere izena aitatu duela jakingo ez balu hobe. Bere atzetik norbait dabilela sentitu du. Hainbat urtetan Carlosen atzetik polizia ibili den modura. Eta itota sentitu da. Estarriko txistua ere zikatu egin zaio. Momentuz hemen egon daitekela esan dio. Momentuz behintzat. Baina ezin duela lasai egon ere. Eta egoera hitz egin dute, baina ur sakonetan sartu gabe. Gauza asko kontatu behar dizkiola eta etxirako geratu dira. Zer esan dio nitaz? Carlosek? Ez, Iñakik. Ba ez dakit, ez dio galdetu. Ez zion ba esango non biziz naizen eta hori. Ez dakit nere, enteratuko naiz, ez dut uste. Favorez, Carlosi bere bizitzaz ezerez kontatzeko eskatu dio Maiteri, eta lanpetuta dagoela, eta lanarekin jarraitu behar duela, ez du besterik entzun nahi izan. Zorabiatuta dago, buruak estanda egin behar dio. Carlos hirian geratzea pentsatzen dagoela. Baina zertan geratu behar du hemen, pentsatu du. Zergaitik hemen? Zergaitik aldetu behar du berataz? Joan zenean azalpenik eman etzuela gogoratuta, orain azalpenen esker zertara datorren pentsatu du. Ez du ikusi nahi, ez du nola zahartu den ikusi nahi, ez du Lazaro berpisten ikusi nahi. Gera zaitez hilobian, Lazaro, esan dua opeka. Ezkegi eta gutxira jodu berriz telefonoak. Bero dago oraindik aparatua. Neba da. Ospitalean dago Izekorekin.
medikuarekin hitz egin dutela eta amak bazkalostean izan duen nerviokrisia normala dela esan duen arren, kezkatuta bezala ikusi duela medikua. Eta Isekok gauerako etxera eramateko kontua aipatu dionean, ezezko borobilarekin erantzun diola. Benetan izan daitekeela arriskutsua ama ara eta ona erabiltzea. Oso egoera delikatuan dagoela eta honena ospitalean bertan egotea dela badaezpada ere. Baldakizu zer gertatu zaion Isekori? Galdetu dio, oso urduri dabil. Kopetan jarri du eskua Nereak. Ez dakiela berak ere ezer baino normala dela ahizparen egoerak asko kezkatzen duela eta horregatik egongo dela horrela. Eta orduan konturatu da azken astean telefonoz bakarrik hitz egin duela Xabierrekin. Eta elkarrizketa bukatzeko esan dio, ea noiz elkartzen garen, brother? Aspaldi ez dio brother deitu nebari, gazteago zenean esaten zion moduan. Ingelesa ikasten hasi zenean, hasi zen nebari brother deitzen, eta askotan esan dio ordutik. Baina azken urteetan ez, berba ere gutxi egin dute, beti lanaren aitzakiaz. Eta barrutik hitz hori irten zaionean, argi izpi bat ikusi duela iruditu zaio. Haize freskoa sartu da erredakzioko atmosfera itogarrian. Telefonoa eskegi eta begiak itxi ditu. Eta orduan burura etorri zaio Maialeni Lewisek gauero irakurtzen dion ipuineko marrazki bat. Ate txiki batera hurbilduta dago, Alice beste aldean dagoen lorategi batera begira. 3 bider 2 edo 2 bider 3koa zen Publia? Galdetu dio gero alboan duen Santiri. Eta testua goitik bera errepasatu du. Nondik moztu ezin asmatuta. Fideli esan beharko lioke nahikoa dela, ea zergatik sartzen duten bere horrian azken orduko publizitatea. Baina ez dio ezer esango. Ez du Alizeren ipuineko lorategiaren usaina afterseibaren usainarekin nahazterik nahi. Zigarroa piztu eta hautsontziaren gainean jarri du. Ziminia hasi da berriz kea botatzen. Etxeko atea ireki eta sopa usaina aditu du Nereak. Ez da sobrekoa. Isekok egindako saldarekin prestatutakoa da. Antzeko usaina hartzen zuen gaztetan eskolatik heldu eta etxera sartzean. Liburuak gelan utzi eta han aurkitzen zuen ama sokaldeko fluoreszentearen pean. Trapu batekin eskuak zikatzen. Aita lanetik noiz etorriko zain. Berakaitz usaina hartzen zien haren eskuei kokotxetik heldu, eta eskolan zelan ibili zen galdetzen zionean. Orduko usaina sumatu dio etxeari, eta sakon hartu du anasa, atea itxi ondoren. Gaztetan, egunkarian, lanean hasi zenean, notiziaren bila jakin minez abiatzen zeneko sensazio berarekin. Sartu da etxera. Informazioa arkituko duelakoan. Falta zaion informazioa. Amaren ingurukoa, gaur goizean ospitalean gertatuko denaren ingurukoa. Ez du ulertzen zergatik jarri den Iseko horrela. Negargurari eutsi ezin da. Azaldu beharko dio zer den Faroko kontu hori. Maialen gelako artea itxita dago. Lo dago. Beraz, estudioan Lewis aurkitu dut. Flexo baten plean dituen folioak irakurtzen ari da. Betaurrekoak sudur puntan jarrita. Nereak ate ondoan ikusi duenean eskua altxatu du. Azken paragrafoa irakurtzen bukatu arte itxaroteko eskatuz bezala. Besoa altxatu eta atxamarrarekin zirkuluak egin ditu Nereak airean. Gero hitz egingo dutela, esateko. Eta sukaldera abiatu da. Han dago Iseko, tente lapikoaren aurrean. Eskuak amantalean zikatzen ari da, baina ez dio kokotxetik heldu, ikastolan nola ibili den galdetzeko, amak egiten zion bezala. Urrenetik esan dion zer moduz lanean, begietara begiratu bagabe. Ospitalean gertatu denak losatu egiten du Lodolores. Nerean aurrean negar egin duen lehenaldia izan da gaurkoa. Zer modu zaude? Galdetu dio Nereak.
kezkatuta, aurrean duen emakumeak beste bak ematen duelako. Txirintxoren urrezko hautsa falta zaizkio. Ondo, sopa prestatu dizut, ondo etorriko zaizu. Bai, baina ondo altzaude Izeko? Bai, ondo nago. Ta ama? Galdetu dio Izekok bere buruaz hitz egiteko gogorik ez duela ikusita. Asko hitz egin du gaur. Zentzugabeko gauza batzuk esan ditu. Beste batzuk zentzu gehiagokoak. Ez dakit, batzuetan ematen du errealitatera bueltatzen dela. Baina bapatean, haren burua egan irteten da berriz ere, eta entzuten duen edo zer gauza errepikatzen hasten da. Hori guztia esan bitartean ez da gelditu. Platerak mai gainean jarri, sopari bueltak eman, pitxerra urez bete. Ez dio Nereari une batean ere begietara begiratu. Eta Nereak bere buruari galdetu dio, amak farora joan nahi duela esaten duenean, zentzuzko gauza ote den Izekorentzat ala zentzugabekoa. Izan duen erreakzioa kontuan hartuta, zentzu pizka bat izango duela pentsatu du. Esan di Xabierrek, medikuak ez digula baimenik ematen gabon gauean ama etxera ekartzeko. Bai, mediku bat gertu daukan lekuan hobeto dagoela esan du badazpada ere. Lewis agertu da. Musua eman dio, tabaso batur bete du iturrian. Ondoren, aspirina eferbeszente bat bota du edalontzira. Basoa eta platano bat hartu, eta estudiora abiatu da berriz. Lanen bat entregatzeko epea bukatzen zaiola esan du marmarka. Deadline edo alako zerbait entzun dio Nereak, eta bapatean desagertu da. Ez dio ezer ulertu, ez ingelesez esan diolako, beste gauza bat pentsatzen ari zelako baizik. Senarrari oraindik ez zaiola ahia pasatu, afariarena. Sopa probatzean txikitako irudiak etorri zaizkio berriz ere gogora. Aitari sopa zerbitzatzen ikusi du ama, eta aitaren aurpegia nekez ikusten du soparik ateratzen den kearen atzean. Ezin du aitaren aurpegia asmatu, hau marka. Orduan, egun osoan gordeta izan duen galdera atera zaio. Izeko, zergatik esaten du amak farora joan nahi duela eta kontu hori? Lehendik ere gauza bera galdetu zidan, zentzuri baldu? Izeko lapikoa garbitzen ari da, harrikoan. Galdera entzutean ez du bueltarik eman. Gaztetako gauzak dira, hor nonbait geratu zaizkionak, ez da ezer. Agerian dago ez duela elkarrizketarekin jarraitu nahi, isilik geratu dira biak. Iturriko ura lapikoaren gainera jausten entzuten da, besterik ez, eta noizbeinka Doloresek egiten duen estula. Haren, sorbaldari begira dagoela, Nereari iruditu zaio Izeko Doloresen armairuari ere pintura geruzaren bat jauzi zaiola lurrera. Oraindik ez dio, ordea, barruko kolorea ikusten uzten, eta hurrengo galdera egiterakoan, kazetari ikertzaile baten antza hartu dio bere buruari. Kazetari ziriketzaile horietako batena. Izeko, baina zergatik jarri zara horrela? Benetan, ezer ez balitz, ezin horrela jarriko. Trapuarekin zikatu ditu eskuak eta bere aurrean ezeri da Izeko. Trapua gogoz bota du mai gainera, indarrez, amor emango balu bezala. Azperen egin eta berbetan hasi da, mahaira begira. Oraindik ez dio Nereari begitara begiratu. Ez dakizu zenbat gustatzen zitzaion farora joan eta han itsasoari begira egotea. Ez dakizu, errekaduak egiteko aitzakia erabiltzen zuen beti. Jatetxean geneukan bizikleta zaharra hartuta faroraino ihes egiteko. Askotan, joan ginen elkarrekin. Aurrez aurre begiratzen zion itsasoari, pertsonei begiratzeko gai ezen bezala. Eta sakon hartzen zuen arnaza. Itsasoari hemen nago esaten ziola ematen zuen. Hemen nago, olatu gogorrenari ere aurre egiteko prest. Eta niri eskatzen zidan gauza bera egiteko. Eta galdetzen zidan, ia ez nuen kresalaren usaina hartzen, ia ez nituen oin azpietan sentitzen olatuek arkaitzen kontra jotzean sortzen zituzten danbadak, ia ez nuen olatuak jo ondoko urparrastada entzuten. Berriz hartu du airea. Kontatu ala ez pentsatzen balego bezala. Pentsa zenbat gustatzen zitzaion. Behin, hilabete oso bat, itsaso ertzera joan gabe egonda. Zimeldutako lorea ematen zuen. Aire falta zuela.
Hilabete errekaduak egitera irten gabe zigortu zuen bitxorik, eta sukaldean errezetak idaztera. Eta han egon zen, farora joan ezinik, baina zigorraren ondotik ere ezen farora itzuli. Lehenengotan joan zen, baina bapatean utzi zion joateari. Askotan galdetu nion zergaitik ezen farora bueltatzen, eta esaten zidan itsasoarekin haserre zegoela. Itsasoak German lapurtu ziola. Behin, baino gehiagotan entzun nion hori. German arrantzale zebilen garai hartan, eta halako batean berak ere utzi egin zion itsasora joateari, bapatean. Bera ere itsasoarekin haserre balego bezala. Eta ez dakit beraien artean handik aurrera zer gertatu zen, baina gogoratzen dut zure amak ez zuela German ikusi nahi. Garai hartan gauero entzuten nuen bere negarra albokoetik, eta noiz behinka Germanen izena aitatzen zuen ametsetan, baina ez maitalearen izena aitatzen den bezala, haserre baino, erneguz. Izeko berbetan ari de bitartean nire geldirik dago. Kontakizuna eten dezakeen edozein mugimendu, hitz edo begirada ekidinez. Ia arnasa ere ez duela hartzen ematen du, Izekoz esaten dionari adi. Lur jota ibili zen garai hartan, eta ez dakit nik nahikoa egin nuen zure amari laguntzeko. Orduantxe, hasi nintzen ni ere Sebastianekin, eta ez neukan denbora nahikorik. Hainbeste urteren ondoren, ia ez du bere izena ere gogoratzen eta horize gogoratu behar. Hitz egiten astea kostatu bazaio ere, behin hasita. Izeko ez da gelditu. Izugarrizko logura badu ere. Zabal-zabalik mantendun ditu begiak nerea ari begira. Eta Lewis berri sukaldera sartu delako konturatu dira bi emakumeak gaueko 12 direla paretako erlojuan. Ia bi orduz hitz egin dio Izekok. Amari buruz hitz egiten dio gelditu barik. Orain arte ezagutu ez duen amaren historiari buruz. Txanpaina irekitzerakoan gertatzen den, bezala gertatu zaio Izekori. Kortxoa kentzea kostatu egiten da askotan. Indarra egin behar izaten da, baina behin irekitakoan ez dago handik irtengo den burbuilazko iturria gelditzerik. Urrengo arrantzaldian ez zela irtengo esan zion Germanek, lasaialdi bat behar zuela. Eta Luisak ulertu zuen, baina urrengoan beste aitzakia bat jarri zion, eta urrengoan beste bat. Laugarrenean itsasoratzeko prest zegoela esan zion berari, eta baita Urkiolamendiko kapitainari ere, baina goizean ez zen portuan agertu. Etzeraren bila joan zirenek, alkohol kiratza zeriola aurkitu zuten ohe gainean etzanda, kaleko arropak jantzita. Lurrean geratu zen urrengo arrantzaldietan ere. Itsasoari hartutako beldurra ezin onartuta. Luisa jatetzean lanean zebilen bitartean, German ara eta ona bueltaka ibiltzen zen, taberna batetik bestera. Egun batean, faroaren parean zeudela, Luisak esan zion ezin zuela horrela jarraitu. Zerbait egin behar zuela. Germanen begiak piztu egin ziren. Bare ematen duen itsasoa bat-batean pizten den bezala, eta bakean usteko egin zion oihu. Luisak alkoholaren usaina hartu zien haren ahotik irtendako hitzei, eta bat-batean ezezagun batek hitz egiten ziola sentitu zuen. Mutila lasaitzen saiatu zen, baina txarrerako izan zen. Germanek bortizki kendu zituen gainetik Luisaren eskuak, eta besoa bere belarriaren parera altzatu zuenerako jakin zuen Luisak itsasoak German lapurtu ziola. Ura ez zela German, olatu artean geratu zela berak ezagutu zuen mutila. Masailean sentitu zuen eskuaren jabea ezin baitzen izan, berak herriko plazako dantzaldian ezagutu zuen mutil bera. Bere gerriari samurtasunez heldu ziona, naiz eta biek itsasoak zigortutako lisasko eskuak izan. Carlosek herritik alde egin zuenean, orduak igaru zituen nereak gelako atea itxita. Ohean etxanda eta almohada buru gainean jarrita. Edo leihotik begira ezer ikusi gabe. Amak atea irekitzeko eskatzen zion kanpotik, mesedez atea irekitzeko. Eta berak ezetz, lasai usteko, bakean usteko. Sentitzen zuen mina zelakoa zen ezin zuen inork asmatu. Hori pentsatzen zuen. Eta gutxiago amak. Noirekiko zion bada atea.
Ia 20 urte beranduago jakindu, Isekuk kontatu diolako, amak bazekiela zerbait maitasunak eragin dezakeen minaz. Orduan atea itxi zion Nerea, amari, eta orain ez daki zer egin ate hori ireki ahal izateko. Aurrean duen argazkia ikusteak min egin dio, limoia ahoan sartzean bezala, txikitu egin zaizkio begiak, garrastasuna sentitu baitu amaren irudiaren aurrean. Oxfordera abiatu zen egunean, aitak hartutako argazkia da. Aireportuan daude, ama eta biak. Irribarrez badago ere, ama tximurtuta du kopeta, eta begiak, argazkiak baino ondorago dituela ematen du. Begiak ez datoz bat irribarrearekin. Gaur arte ez du Nereak Samia ikusi begi haietan. Gaur arte ez baitio argazki horretan agertzen den bere amaren irudiari arretaz begiratu. Iseko Doloresek kontatu dio, amak Alemaniara bidaltzen zizkion gutunetan beti aipatzen ziola, faltan botatzen zuela, Oxfordera abiatu zenetik. Kezkatuta sumatu zuen Isekok eskutitzaietan. Carlosekin gertatutakoak kezkatzen zuen ama. Eta orain argazkiari begira, Isekok aipatutako kezka ikusi du amaren begietan. Espainetan irribarria erakusten du, baina begi tristeak ditu. Urte beterako zioan atzerrira eta amak erabaki zuen aitaren gaixotasunaz eserez esatea, bera bueltatu arte. Hori ere ama bakarrik irentzi zuen. Isek hori Alemaniare bidaltzen zizkion eskutitzetan, azaldu zion ez zituela seme alabak arduratu nahi, eta horregatik eskutatu zion aitarena, orain izaretako ospitale hitza eskutatu nahi dien bezala. Argazkiari begirara dagoela, gogoratu du zenbait aldi zehaztu zitzaion Oxfordetik amari deitzea eta zein gutxitan idazten zion. Ama ikusi du etxeko sukaldean arropak lisatzen, danba, baina han ez dago mahai gainean marrazkiak egingo dizkion eskatorik. Ez dira entzuten urrunean bakeroak suizidatzen nebak egiten zituen saltoak. Irratiak bakarrik entzuten da, sukaldeko paretetan oihartzun eginez, eta amaren asperen sakon bat aitaren alkondararen iduna lisatzen saiatzen den bitartean. Denboraren makinari atxerantz eragin nahiko lioke. Orain, eta Oxfordetik amari telefonoz deitu, eta oso ondo dabilela esan, eta faltan botatzen duela, eta zer moduz dagoen galdetu. Denbora atxera bota ezin daitekenez, amari itxoriek orain esan behar dizkio. Oraintxe galdetu nahiko lioke zer moduz dagoen, eta faltan botatzen duela, baina txanda pasatu zaiola sentitzen du. Berandu heldu dela. Garaiz esaten ez direnak gero ezin izaten baitira esan, eta Jobian ez dago bizitzan eman gabe utzitako bezarkadarik ematerik. Baina ama ez dago Jobian, eta itxaropen txiki bat du, argi izpi txiki bat. Amari zerbait eskaini nahi dio eta sinesten du oraindik amak sentitu dezakela eskaintza hori. Ama, azkari biltzeko Azkari biltzeko hegaldia galdu behar zuela eta besarkada eta eta aholkuekin behingoz bukatzeko esan zion amari. Hegazkina irtetekoa zela eta bestela galdu egingo zuela. Maite zain zuela pasaporte kontrolaren parean. Bizitza osoa korrika egin duela pentsatu du. Gauzak gertatu diren momentuan ez dituela bizi izan, eta argazki batean ikustean bakarrik bizi dituela. Beldur da egunen batean gelditu eta munduan gainera jauziko ezote zaion, bidean galdu dituen une guztiak gogoratzekoan. Eta berriz ere denborari atxera egin nahiko lioke, orain. Bideoari atxera eman zaion modura amak emandako bezarkada haietako baten lotuta geratzeko. Megafonoetatik bere izena entzunarren mesedez abioira igotzeko eskatuz amari lotuta geratu nahiko luke bertan. Doazela munduko hegazkin guztiak egan. Eman diezaiotera munduari bira eta bera amari helduta dagoen bitartean.
Egun hartan hegazkin batek ihes egin ziola sentitzen du orain, eta esen British Airlinesekoa. Ez du ikusi du bere burua argazkian. Amak bere gerrian duen eskua ahalik eta lasterren askatzea desiratzen dago. Hegazkinerantz korrika irteteko ez dio kamerari begiratzen. Ezta kameraren atzean dagoen aitari ere. Atzerago dagoen pasaporteen kontrolera begira ari da. Maite dauka han zain, eta ara heltzeko irrikan dago. Ara heldu itotzen duen girotik ahalik eta lasterren ihes egiteko. Txikitatik jakindu Isekoren larruzko maleta zaharrean altxor bat zegoela. Baitik jakindu eta poliki-poliki hasi da altxorra aurkitzen. Urte hauetan guztietan ara eta ona ibili den altxorra, iraganekoa. Burumakur sumatu du Iseko etxean. Gauez lanetik etxera heltzean bera eta Leguisek aurkitu ditu sukaldean. Larantzasalaren usaina dago. Afalduta daude biak. Maiale lo dago gelan. Alabak sukarpizka bat duela esan dio Leguisek, eta hark egindako marrazkia erakutsi dio. Maialenek marraztutako etxea eta etxeko aldeko mendian ikustean ama arropak lisatzen gogoratu du. Neskato bat alboan duela, menditxoak marrazten. Iruditu zaio plantxaren danba hotza entzun dezakela, eta arropa garbiaren usaina ditu, eta erredakzioetik zekarren buruko mina lureina bezala desagertzen hasi zaio. It's for you, esan dio Leguisek, eta la da, marraztutako etxetxoaren azpian ama jartzen duelako maiuskulas. Ama maiuskulas idatzi beharreko hitza delako. Ama hitza idazterakoan Maialeni burutik zer pasatzen ote zaion igartzen saiatu da. Zein ama den hori, etxean noiz behinka gertzen dena, lo egitera doan askotan etxean ez dagoena. Beraurra zen garaian ama eta etxea gauza bera ziren. Amaren erreinua zen etxea, amaren babesa bilatzeko lekua, baina orain Maialenek ezin identifikatu etxea amarekin. Zerekin identifikatuko duen galderari ezin erantzun da dagoela. Leguisek esan dio gelara doala, gaur goizetik jaiki dela eta nekatuta dagoela. Musu eman dio, eta nereak pentsatu du Iseko sukaldean egongo ez balitz beste musu bat eskatuko liokela senarrari. Burua sentitzen duen utxunea ez estaltzeko. Isekori begiratu eta haren zimeltasunaz konturatu da amaren iraganeko historia azalera irten denetik ez du burua altxatu. Errodun sentitzen dela sumatu du nereak. Aizpak behar zuenean laguntza nahikoa eskaini izan ez balio bezala, eta konturatu da, Isekok bezala, berak ere erruaren pisua daukala lepo gainean. Amari bizitza osoan esan ez dizkion gauza guztiengatik, amaren egoera zohartu ezalako lehenago. Harri bana daramate bi emakume gainean, eta harri horrek behartzen ditu goizean beste inor baino lehenago altzatzera ospitalera ahalik eta lasterren heltzeko. Eta harri horrek eragiten dien negargura Luise Izara zurien artean bere irribarrean galduta ikusten dutenean. Isekori begiratu eta ez du inondik inora ipuineko txilintzu ikusten. Beste begi batzuk dira. Tila prestatzen hasi da. Barte ere ezin izan zuela lo egin esan ondoren. Arraroa egin zaio nereari Iseko kesatzen entzutea. Armairuaren jatorrizko kolorera heltzen ari dela iruditu zaio. Agerian uzten hasi dela Iseko bere jatorrizko kolorea. Amak esan zizunari buelta eta buelta zabiltza ezta? Galdetu dio nereak. Bai, ezin dut burutik kendu. Laza Iseko, ahaztuko duzu poliki-poliki. Ezin izango dut ahaztu. Hainbeste horitzapen piztu dizkidate Luisaren hitzek, orain dena urrutitik ikustean, inoiz baino argiago ikusi dut zenbat sufritu zuen garai hartan zure amak eta zein gutxi lagundu nion. Baina Iseko, dagoeneko ezin duzu ezer egin, iragana ezin da aldatu, esan dio nereak. Iragana ez nerea, baina oraina bai, eta guretzat iragana dena oraina bihurtu da zure amaren buruan. Konturatzen zara, esan daiteke bigarren aukera bat ematen digula. Bigarren aukera, zertarako, badakit zorakeria dela esango didazula, ea burutik jota nagoen. Egun guztia igaro dut honi buruz pentsatzen. Buelta eta buelta ibili naiz, eta posible da, nerea, posible da, baina laguntzen badidazu bakarrik. Zure amari orduan emanez nion laguntza eman nahi diot. Nola baina, oso erraz, bere eskaera betez, farora eraman da. Baina orain, zergatik ez, inoiz ez da berandu. Benetan ari zara Iseko, ez dut sekula honen serio hitz egin nerea, zin degizut. Bitxoriren ahotsa entzun duela iruditu zaio, amaika ikusteko jaio gara gero esaten. Ezin dut sinistu entzuten ari dena. Isekori begiak zuloetatik atera behar zitzaizkiola ematen du. Bat batean zoratu eginda pentsatu du, eta ez daki barre edo negar egin.
hobe dagoen moduan geratzea. Bata edo bestea egiten hasiz gero ez da geldituko eta. Ama, herriko farora eraman. Hori bakarrik falta zitzaion agendan egin beharren artean idazteko. Luisa Izagirre herriko farora eraman, hori da. Izeko zaratu egin dela pentsatu du. Bakea egin behar du itsasoarekin, askatu egingo da Nerea, eta ni baita ere. Baina ez da posible, Izeko. Ezin dugu ama ospitaletik atera dagoen moduan. Ez duzu gogoratzen medikuak esandakoa, ala? Ezin dugula alde batetik bestera erabili? Komunera joan da Dolores, bakarrik utzi du Nerea sukaldean, hitza ohan duela. Mahai gainean dagoen tasari begira geratu da, Lewisen esturak entzun ditu gelatik. Deika daukala igarri du, tasa harrikoan utzi eta eskuak gerrian jarrita gelara abiatu da. Hilekoak sekulako mina ematen dio giltzurruneran. Esan nahi lioke, badakizu zer esan duen Izekok, brother? Ez duzu sinistuko, brother, baina ez aio hitzik irteten. Nebari Izeko proposatutakoa azaltzeak berarekin dakarrelako amaren historio eskutua argira ateratzea. Eta nola kontuan Nebari hori guztia? Ulertuko luke Nebak zerbait, ala eskuak burura eraman da zertan zabiltzate baina. Esango luke, bitxor Izeko Dolores eta amari esaten zien bezala, utzi ama bakean esango luke. Hori esango luke pentsatu du Nereak. Bazkaltzeko geratu da Xabierrekin. Erabaki bat hartu behar dugu. Nere ama ospitaletik irteten denean nora eraman behar dugun erabaki behar dugu. Ezin dugu bere etxera eraman norbaitekin ez bada. Begiratu beharko genuke lekuren bat. Ez dakit Izekorekin ere hitz egin beharko genuke uste dut. Nebarekin hitzek min egin diote. Lehen aldia da amaren egoeran gordintasunaz hain garbi hitz egiten dutena. Min egin dio ama beraiei begira imaginatzeak, semea alabak ama nora eraman eztabaidatzen entzun ditzakeela, pentsatzen hutsak tristura egin du. Mendiak eta baserriak marrasten zituen neskatila bat, bakeroak suizidatzen zituen mutila amarekin zer egin eztabaidatzen ari dira. Ama nora eraman, ama maleta bat balitz bezala. Izekoren larruzko maleta zar balitz bezala. Farora jan nahi duela eta ez daki zer kontu esaten ibili zen atzo. Xabierrek aurreko egunean ospitalean gertatutakoa kontatu dio eta gaineratu du Izeko oso urduri ikusi zuela bere honetik kanpo. Sinestezina da, brother, nora egin dezake burua klak, eta klak esaten eskumuturra mugitu du Nereak, eta bat giltza zirekitzerakoan egin den mugimendua berarekin. Bai, egun batetik bestera gainera, zenik uler dezaket pertsona nagusi baten burua apurka-apurka galtzen joatea. Hori uler dezaket, baina amari gertatu zaion bezala aurretik inolako seinalerik erakutsi gabe goizetik gauera burua galtzea. Ez esan hori, brother, esateko gogoa izan du Nereak. Ama burua galduta dagoela ez esateko, baina aurretik esan duenak galdiarazi dio mingaina. Seinaleak, besteek egiten aurkitu zuen eguna gogoratu du. Besteek ikusi ez zituztenak, baina berak bai, eta ama kroketak egiten aurkitu zuen eguna gogoratu du. Seinaleak, ikusi nahi izan ez zituenak, lanpetu egi zebilen ezer ikusteko. Bere gauzetan nahaztuta, eta orain Nebaren hitzak entzuten beste batzu gogoratu ditu, medikuak esandakoak. Aurretik jakin izan bagenu, Neba agurtu eta urrutiratzen ikusi du. Bere semearekin bakeroak ohetik lurrera botaz suizidatzen jolasten jarraitzen ote duen galdetu dio bere buruari. Jolast hori semeari erakutsi ote dion, edo semeak nahiago duen Nintendo edo PlayStationa. Ziur baietz, eta ziur berak lehenagokoak bai, jokoak eta ez hauek esango diola, edo ez. Agian bea ere Nintendoarekin jolasten da. Xabierrek bezala Izekok ere ama ospitaletik irtetean zer gertatuko den galdetu dio. Arratsalde osoa erredakzioak
erredakzioan igaro ondoren ospitalera abiatu da Isekoren bila, eta autoan etxerako bidean atera du gaia. Azkenean erresidentzian batera ikusten dut, esan dio Isekok. Hitzartean tarterik utzi gabe. Errepidera bidera dago eta ematen du ohituta dagoela nerea gidatzeko modura. Ez dututik ere esan, abiaduraz. Zergatik diozu hori Iseko, hala delako. Nor zainduko du zure ama bada? Zuk ezin duzu. Nerea alaba zaintzeko denborarik ere ez duzu eta. Arantxa sartu zaio paparrean. Isekok hori esateak min egin dio. Nork zainduko du, esan. Nik gustura egingo nuke, baina Alemaniara bueltatu beharra daukat. Han ere badaukat nor zaindu eta. Guztiz ez ezaguna egin zaio Isekoren tonua. Txilintxo ospindu egin da. Txilintxo nekatuta dago. Ez du egan egiten jada. Eta ez du bere bidean argi distiratsurik usten. Txilintxo lurrera jaitsi da. Lurra zapaldu du. Nerea, entzun mesedez. Erresidentzian edo etxean edo dena delako lekuan egonda ere lau hormaren artean geratuko da zuen ama. Kartzela batean bezala. Bete dezagun bere azken naia. Egin dezagun Nerea. Eraman dezagun faroa eta ikus dezagun ipar haizeak aurpegian nola jotzen duen. Haizea bere adatzetik nola sartzen den. Albora begiratu du Nereak, eta Isekoren begiak malkoz betea daudela konturatu da. Kokotxa dardarka dauka. Emango lioke zazpi bat edo eramango lioke besoa sorbaldara. Baina ezin ditu eskuak volantetik askatu. Esker eskuin ibili beharreko kale arte batean sartu dira. Aurrera egin du Isekok. Utz diezaiogun behingoz berak nahi duena egiten. Hori da bere naia. Gu ez gara inor Luisaren ametsa zapusteko. Etxera heldu eta azkara faldu dute. Lewis zuten zain. Afaria prestatuta. Postrea hartu barik bere gelara joan da Dolores. Ezin du ia hitz egin afarian. Maialen oheratu du Nereak eta alaba 11 aldiz erregutu badio ere. Ez dio Aliceren ipuineko atalik irakurri. Gaur ez dauka gogorik Alice zulotik bera nola jauzi zen kontatzeko. Zorabiatu egiten da pentsatuta bakarrik. Isekori zer gertatzen zaion galdetu dio Lewisek lababoan biek batera hortza garbitzen dituzten bitartean. Zorbaldak ego ditu Nereak, ez dakiela esan nahian bezala. Eta berari zerbait gertatzen zaion galdetu dio ondoren senarrak. Everything, Lewis, everything, ez erantzun dio hau abitzez beteta. Eta orduan, zalantzan geratu da hori ingelesez ondo esan da dagoen. Egunero hitz egiten badu ere, ez du sekula Lewisek bezala egingo ingelesez. Ohera sartzera doazela, Lewisek batean gogoratu du errekadu bat zuela beretzako. Maitek etxera deitu omen du. Mugikorrera deitu duela, baina itzalita zuela. Bateria gabe geratu dela gogoratu du orduan Nereak. Eta Maitek etxera deitzeko zerbait garrantzitsua esan nahiko diola pentsatu du. Irudi bat etorri zaio burura, Carlos. Carlos desagertu ondorengo egunak gogorazi dizkio Maiteren deiak. Orduan ere etxera deitu zion Maitek. Ez zegoen garai hartan telefono mugikorrik. Carlosekin batera beste bi gazte ere desagertu zerela esan zion. Gurasoen etxera deituta. Eta horrekin dena ulertu zuen, ez zuen beste azalpenik behar izan. Eta azalpen gehiago behar izan ez gero ere, ez zuen inor emateko prest aurkituko. Ez zien gurasoi ezer esan, baina gurasoek laster jakin zuten guztia. Polizia etxean agertu zen egunerako, bazekiten Carlos desagertuta zebilela. Mila galdera egin zizkioten, baina ez zuen komisariatik pasatu behar izan. Ez zuen sufritu Carlosen beste lagun batzuek jasan zuten tratua. Polizia etxetik irtetean kontatu ziotena gogoratze hutsak oilo ipurdia jartzen dio gorputz guztiko azalean. Carlos buruan duela geratu da lo eta ametsetan ere Carlosen bizita izan du. Etxeko atearen aurrean ikusi du, bizar luzearekin, eskale baten itxuraz. Maialenekin batera irten da bera atera eta bertan dagoen bizardun ezezagunari begira alaba galdetu dio. Zer nahi du, ama, behetik gora begira eta erantzunik gabe geratu da.
Aspaldiko kanta bat aditzean gertatzen den legez, nahikoa izan du eskutuan zituen argazkiak begien aurrean edukitzea, Carlosen usaina gogoratu eta haren ahots sendoa entzuteko. Hainbeste urtez argazki artean gordea zuen gutuna salitzea irekitzea erabaki du gaur. Eta han aurkitu ditu 10 argazki, Carlosekin batera egindakoak denak. Oxfordera joan aurretik txistua zitzi zuenetik ez du gaur arte ireki. Ohetik jaiki denetik izan du buruan gutuna zela irekitzeko asmoa. Carlos ametsetan ikusi duenetik. Ametsean Maialenek egindako galderaren erantzuna argazki zaraietan aurkitu nahiko balu bezala. Gutuna zela poltsan gorde eta lantokian ireki du. Erredakziora heldu eta pare bat egunkari mai gainean dituela, argazki haietan barrena sartu da. Inguruan gutxi-gutxika gorantz doan zurrunbiloari kasurik egin gabe. Urkiolako kanpaldi astezin hartan soinean zituen arropen ke eta belar usaina gogoratu du. Argazkian kanpandendaren aurrean dago eserita. Kameraren beste aldean dagoen Carlosi irribarrez eta eskuineko besoarekin txakur beltz handi bat besarkatuz. Beltza da, Carlosen txakurra. Carlos desagertu zenetik bere ugazabaz galdetu zion bakarra. Beltza, kalean aurkituz gero nerearen gana hurbiltzen zen eta zaunka hasi. Non dago Carlos galdeginez bezala. Baina ez zuen neska burumakur harengandik erantzunik lortzen eta etxerako bidea hartu behar izaten zuen. Carlosen osabak tira egiten ziolako ualetik. Urrunetik ere entzuten zituen nereak zaunkaiek, eta zaunkekin batera bere buru gainean uzten zuen galdera txakurrak. Non dago, Carlos, non dago? Kanadar den dartako arnazestuak gogoratu ditu. Bertan sentitu zuen lehen aldiz gizonezko baten gorputzaren berotasuna bere sabelaren gainean, Urkiolako baseotatik barrena. Beltzarekin egindako ibilaldiak etorri zaizkio gogora, eta goroldioaren usaina. Eta redakzioko aulkian eserita dagoela begiak itxi eta sakon hartu du arnasa. Ezetasunaren usaina berri sartu nahi izango balu bezala. Orduan bai libre, bere bizitzako oroitzapen gozoenetakoak datozkio burura Urkiolako kanpaldiaz pentsatzean. Eta konturatu da, ia ahaztua zuela, bertan izan zela astebetez Kanadar denda batean lo egiten. Zutan janaria berotzen, lagunen batek ekarritako gitarren doinuak lagunduta abesten, eta bere burua imaginatu du Urkiolako miradorean. Hanbotora begira, harri zati mardula hien aurrean ozen barrezka besoak altxatuta. Eta irudi honek beste bat gogoratu dio ezinbestean, eta fotograma harin batzuk pasatu zaizkio burutik. Batean bera agertzen zen Urkiolan aireari txilioka, eta bestean ama aurrean duen itsaso zabalari begira. Arnasa sakon hartzen. Eta dardarez etintu du barrenean, ama faroan bere Urkiolan. Ez du bere buruan askatasuna irudikatzeko irudio berik. Ezin aurkitu irudio berik. Gutuna zala itxi du Fidel erredakzioara sartu denean ikusi duenean. Poltsa gorde eta ordenagailuko sagura eramandu eskura. Posta elektronikoaren programa ireki du eta mezu guztien artean Maiterena ikusi du. Aurreko egunean bidalia. Deika da bilera dio, baina ezin duela harrapatu. Abisatu egin nahi diola. Ez dela zer, bakarrik Iñakik esana diola Carlosi non bizi den, baina lasai egoteko, ikusi nahi ez badu, ez aiola Carlos etxean orkestuko. Kakazarra esan du zen, baina ez dio erredakzioko inor begiratu. Berdin da, han ezer esan ala ez. Ez du sekula inor begiratzen eta. Ametsetan agertu zaion bezala imaginatu du Carlos bere etxearen aurrean eta beldurtu eginda. Ez daki zergatik, ez da Carlosen beldur. Nola izango da bada haren beldur, baina iragana euria bezala gainera jausteak ikaratzen du. Euria ari duenean bezala batzuetan lepotik sartzeko direlako, tanta madarikatu batzuk eta oskirria gorputza zora zabaltzen delako. Ez du oskirria sentitu nahi, ezin du Carlos ikusi, ez orain bentsat, nahikoa du amaren kontuarekin. Fidelen afterseibaren usain askantea heldu zaio sudurrera, albotik pasa eta pentsaurreko baten deialdia utzi dio mai gainean. Ordu bete barru da, erdigunean. Autobusa hartuko du. Ezinezkoa izaten da erdigunean aparkatzea ordu honetan. Autobuseko leihotik begira doa eta espaloian buruak ikusten ditu, gora eta bera, alde batetik bestera.
Buru horietako edozein Carlos izan daitekela pentsatuta eskua jarri du belarri ondoan, aurpegia estaltzeko. Eta behealdeko espainari aginka egin dio, urduri, nahaztuta. Orduan, Isekok esandakoa etorri zaio burura. 14 hormaren artean biziko dela hemendik aurrera, kartxela baten barruan bezala, eta aukera bat duela ama askatzeko. Libre sentiarazteko. Libre, bera ere Urkiolako kanpaldi hartan izan zen bezala. Beltzaren zaunkak entzun ditu. Basoan barrena urruntzen ari da txakurra. Ez dio inork tenk egiten oaletik, gero Carlosen osabak egingo dio moduan. Begiak itxi eta amak hainbeste aitatu duen faroa imaginatu du. Lurralde harritsua da ingurua. Emakume bat dago haitz baten gainean. Eskuak kaoaren bi aldeetan jarri eta oiukari da. Emakume hura ez da Luisa Izagirre, ez da Dolores Izagirre ere. Bera da. Nerea Etxebarria daan txilioka ari dena. Arnasasakon hartu du, indarrez, eta azken boladan bizi duen itolarria lasaitu egin zaiola sentitu du. Segundo batzuetan bada ere. Eta bere burua iparaizearen kontra ikustean burutik joan zaizkio ospitaleko kontuak eta Carlos ikusteko beldurra. Denak joan zaizkio burutik egan. Orduan oihu egiteko gogoa izan du. Oihu itxasoari begira, baina bat-batean konturatu da. Baina bat-batean konturatu da autobus batean doala eta hurrengo geltokian jaitsi behar duela. Ezin izan du pentsaurrekoan esandakoa arreta zentzun. Eskerrak grabagailua eraman duela. Islariei begira, auto bat imaginatu eta imaginatu du bihurgunez betetako bide estu batetik joanez, itsasorako bidean. Barreak entzuten dira barruan, emakumeen barreak, eta autoa urrunduz doan einean arrastro distriatxu bat uzten ari da errepidean, ies oditik urre koloreko hautsa iritengo balitz bezala. Gabonetako argitxoak ospitalean. Buso urdineko gizon bat ari da argitxoak zintzilikatzen euskailera batera igota. Lurrean dagoen lankideari oihuka ari zaio, instalazioa gaizki jarri duelako edo. Beti gustatu izan zaizkio nereari gabonak. Iseko etxera etortzen zen garaia zelako, baina aurten susmoa dauka lehenengo gabon kanta entzun eta botaka egiteko gogoa izango duela. Ospitaleko gelan sartzean tupust egin du Isekorekin. Irtetera zijoan, haize pizka bat hartzera. Goiz atoz, esan dio Isekok. Bai, gaur goizago bukatu dut. Beti gertatzen zaio berdin, bere lanbidearen ondorioz berandu heltzen da leku guztietara. Berandu etxera, berandu lagunekin antolatutako afarira, berandu ospitalera, eta inguruko guztiak ohitu dira dagoeneko. Normala da, bera, beti berandu heltzea, afariko kafetearen orduan edo Maialen lo dagoenean. Eta goiz bukatzen duenean, ezin aurretik jakin, noiz bukatuko duen, iruditzen zaio ez duela inor bere zain, eta harridura moduko aurpegia jartzen diote denek. Isekok orain jarri dionaren antzekoa. Ah, etorri zara, esaten diote. Eta plater bat gehiago jarri behar izaten dute lagunek mai gainean. Ah, etorri zara, esaten dio Lewisek, eta Maialeni kontatzen ari zaion ipuinaren erdi-erdian harrapatzen du, eta badirudi une hori zapusten diola. Iseko kanpora irten da, haize pizka bat hartzera. Bero larregi egiten du gelan. Nerea izerditan hasi da, eta berehala kendu behar izan du berokia gainetik. Ama akorde dago, piztuta daukaten telebistari begira, eta aurkezleak dioen guztiari baietz erantzuten dio burua goitik behera mugituz. Inoiz baino esnatuago dagoela iruditu zaio. Kaixo ama, esan eta eskutik heldu dio. Amak telebistatik kendu du begirada eta une batez begiratu dio. Azken astean hobera egin du. Irribarre egin dio eta atzamarra altzatuz telebistarantz zuzendu du. Han dagoena benetan interesgarria dela esateko edo. Haur bat ematen du. Haur baten askatasuna duela ematen du. Saioa oso divertigarria dela esan du Pilik gelaren beste aldetik. Beharko izan pentsatu du Nereak, aurrean dituen 3 emakumeek ez baitute pantailatik bista altzatzen. Pilar ere telebistari zo dago. Ez dio gaur leihoari begiratzen, eta betiko legez isilik dago.
Saioa bukatu denean, Pili txaloka hasi behar dela iruditu zaio, baina ez du txalorik egin eta asperen bat bota ondoren, en fin, esan du. Lehiakideak irabazi duen dirua, berak ez duela inoiz irabaziko pentsatu segurazki. Amaren ohearen alboko maitxoan Isekoren poltsa dago, irekita, eta argazki zahar baten zatia ikusi du. Hartu egin du, agian berak sekula ikusi ez duen argazki sekreturen bat izango dela pentsatuz. Agian German nolakoa zen deskubrituko duela, baina ez da halakorik. Aita eta ama agertzen dira argazkian, eskutik helduta, atzealdean itsasoa dutela. Itsasoari lepoa emanda daude. Arkaitz batzuk eta itsasoa ikusten dira haien atzean. Ama irribarrez dago. Adatzak aurrera egiten dio itsasertzeko haizeak atzetik jota. Eskuarekin adatza beste lekura eramaten zaigatzen ari da, keinu lotxatiarekin. Eta aita amari begira dago, irribarrez bera ere, haren edertasuna miretziz bezala. Zelako beautiful den esaten diola ematen du. Lewisek amari osforreko pafartan esan zion bezala. Itsasoari bizkarra emanda dago ama. Eta orain, itsasoari aurrez aurre begiratzeko eskaera egin diela pentsatzen du. Orduan, ia oharkabean irten zaio Nereari galdera. Benetan joan nahi duzu Farora, ama? Galdetu dio amari eskutik hartuta. Baina amak ez erantzunez balu bezala irribarrez jarraitu du. Nerea ez da konturatu Iseko berriz gelara sartu dela, eta berriz egin dio galdera amari. Farora joan nahi duzu, ama? Galdera entzutean, Isekori ia estanda egin diote begiek. Gorputza Coca-Cola baten burbuilez bete zaiola ematen du. Nereari begira geratu da, begiak zabal-zabalik. Edozein momentuan egin dezake estanda. Orduan besotik heldu dio eta kanpora irteteko eskatu dio. Ia behartuta atera du Nerea pasillora. Han ireki da Coca-Cola eta burbuilez bete ditu bastel guztiak. Zergatik aldetu diozu? Besoa askatzeko saiakera egin du Nereak, baina Isekok indarrez heltzen dio. Prestal zaude Nerea? Oinez hasita Nerea igogailuak dauden aldera. Iseko gainetik kentzeko asmoarekin, baina honek arnazestuka jarraitzen dio atzetik. Iseko, berdin pentsatzen jarraitzen dut, zorakeria bat da, oso urrun dago, eta badakizu zer esan zigun medikuak, ezin dugula hemendik atera. Eta gainera, ama ezertaz konturatuko litzatekeela uste duzu? Ziur nago baietz, ez hitzaion kresalaren usaina ahaztuko. Buruaren leku eskuturen batean izan behar du gordeta, eta berriz arnaztean gogoratuko du. Ziur gogoratuko duela. Nereak ama imaginatu du itsaso zakarrari aurrez aurre begira, ileak dantzan, eskuak ahoaren albo bietan oiuka. Barneko indar guztiekin oiuka, eta inbidia sentitu du, berak ere oiu egin nahiko lukeelako. Oiu beldur guztiak gainetik kentzeko, mamu guztiak usatzeko. Iseko, baina ez duzu ulertzen? Ez dio Isekok berba gehiagorik egin, ospitaletik irten eta autoa sartu direnean ere, ez dio ezer esan, etxeko garajearen aurrean heldu diren arte. Garajearen parean zeudenean indarrez eta bortizki zapaldu du Nereak frenoa. Ezkerrak Isekok segurtasun nuela jarrita duela, ia aurreko kristala jo du buruarekin. Baina zer zabiltza egin dio Oiu Doloresek. Nereak gizon bizardun bat ikusi du espaloian eta beldurtu egin da, horregatik zapaldu du frenoa. Ez ere, ez da ezer, susto hartu dut besterik ez. Ea mamu bat ikusi duen galdetu dio Isekok, hain geratu zaio zurbil aurpegia, eta benetan mamua ikusi duela iruditu zaio Nereari. Autoaren aurretik igaro den bizardunak zoro bati begiratzen zaion modura begiratu dio eta alboko etxera sartu da ondoren. Zaborrak ustera jaitzi den auzokidea dela konturatu denean arnaza hartu du Nereak. Esaten dizut bada, azkarregi zoazela. Ezetz bada Iseko, badakidala gidatzen. Zure aita bezalakoa zara, badakizula. Marmarka jarraitu du Isekok, Nerea autoa aparkatzea lortu duen arte. Inoiz baino maniobra gehiago egin behar izan du. Benetan egin zaila gaur autoa hormaren kontra espazio estuan sartzea. Ohean sartu eta Lewisen berotasuna bilatu du. Ohe aurruan eserita dago Lewis, sorbalda ohe buruan duela. Horri batzuk eta boligrafo gorria ditu eskuetan. Zuzenketa batzuk bukatu behar dituela esan dio. Eta hor dabil, marratxo bat egiten du hemen, beste batan. Hitz bat zirkulo batean sartu eta esaldearen alde batetik bestera bidaltzen du. Zirriborro bat egiten du hemen, gezi batan.
eta 11 aldiz irakurria duen testua 12. irakurtzen du. Egun guztia igarotzen du horrela, sudurra hitzetan sartuta, eta batzuetan nereari iruditzen zaio horrien kolorea hartzen ari dela bera ere. Gero eta zurbilago ikusten dio aurpegia. Lewisen gerriari heldu dio, eta honek berearekin jarraitu du. Eskuineko eskuarekin betaurrekoak altxatu ditu, sudurpuntan zituelako, eta ondoren buruan egin du boligrafoaren atziko aldearekin. Beharrean uzten dute indar guztiek biek. Nereak pentsatu du beraien arteko harremanari plateararen sobrak baino ez dizkiotela uzten. Lan eta egin behar guztiak bukatzean indar pizka bat geratzen bazaie. Bikoteari eskaintzen diote, baina beti da soberako denbora, beti da soberako energia, beti dira soberako irribarreak. Platereko sobrak dira. Beste norbaitek jaten du mamia. Elkartzen direnerako ustuta daude eta apurrak baino ezin dizkiote eskaini elkarri. Lewisekin gehiago hitz egitea gustatuko litzaioke. Hitz egitera eseri. Ez zerbait egin bitartean hitz egin, baizik eta hitz egitera eseri. Lewisi amaren iraganerako istorioa azaldu nahiko lioke. Adibidez, ama ospitalean dagoenetik zenbat gauza gertatu zaizkion. Zenbat gauza jakin dituen. Amaren alde eskutu bat ezagutu duela eta baita izekorena ere. Nolakoa den bizitza. Lewis esan lioke eta asperen egin. Denbora une batek gelditu. Argazki baten barruan gelditu eta une hori bizi. Amak gaztetan German izeneko nobio bat zuela kontatuko lioke, baina nola azkenean bete gabe geratu zitzaion Germanekin eraikitako ametsa. Eta ametsa horiek non gelditzen diren galdetuko lioke. Non gelditzen ote diren, betiko galtzen diren ala eskutuan geratu eta egun batean, gutxien espero dugunean urgainera saltzen diren. Mai batean eseri eta hitz egin, Lewisekin, eta saldu nola Isekok ezin duen gehiago jasan erruaren sama. Amari laguntza nahikoa eskaini eziola uste duela, eta orain dena konpondu nahi duela ama itxasertzera eraman da. Nolakoa den bizitza, Lewis, esan nahiko lioke. That's life, erantzungo lioke berak. Eta inoiz aipatu ez dion Carlos ez hitz egingo lioke baita ere, eta haren bizitza kontatu. Sekula ez dio Carlos ez hitz egin. Ez dio sekula esan Carlosen ardura izan duela beti. Beti eduki duela mamu bat buruan eta orain aurrez aurre agertu zaiola mamu hori. Esan nahiko lioke, baina ez da usartzen. Amaren historio eskutua kontatzen ausartzen ez den moduan. Ama ospitaletik irtetean nora eraman pentsatu beharko duela esan dio. Nebarekin horretaz hitz egin duela, baina ez dutela ezer erabaki. Lewisek baietz egin du buruaz, baina berean jarraitu du. Boligrafo gorriaz hitzak azpimarratzen, hauek lekuz aldatzen. Eta gero kontatu dio ama itsasoa ikustera eramateko proposamena egin duela Isekok. Bai, itsasora. Isekok esan diola amari gustatuko litzaiokeela. Irira bizitzera etorri zenean ere izaten zuelako amak itsasoaren egarria. Itsasoaren espazio zabala behar omen zuen. Eskondu eta irira joan zenetik faltan bota duela. Ito egiten zela irian. Hon egingo liokela orain itsaso pizka bat ikusteak. Hori esan eta Lewisen erantzuaren zain geratu da. Baina konturatuko litzateke zura ama ezertaz? Konturatzen alda ezertaz? Galdetu dio ingelesez. Betaurrekoak berriz ere gorantz jasoz. Konturatuko litzateke Lewis. Kresalaren usaina, olatuen zarata itzen kontra joka, iparraldeko itxasa izea kopetan, konturatu litzateke. Nola ez bada konturatuko? Izilik geratu dira. Lewisek lurrera bota ditu horriak. Betaurrekoak kendu eta etxan eginda. Musu eman dio nereak. Ondoren, maitxoko argia itzali du. Lewisen arnasa gero eta sakonagoa da. Gora eta bera doazen olatuen zarata gogorazi dio. Doloresek sukaldearen ertz batean ikusi zuen Luisa, eskutuan bezala. German kanpoan dago, zutaz galdezka, esan zion Doloresek, Luisaren aurpegi zurbilak harrituta.
Luisak isilik egoteko esan zion atxamarra Espainetara eramanda. Ez zuela German ikusi nahi, errekaduetan zegoela esateko. Hala egin zuen Doloresek eta Germanek jatetxetik alde egin arte itxaron zuen Luisak sukaldetik irteteko, dardarka oraindik. Non zeundeen, Bitxorik ikusi zuenean eskuartean jarri zion barra gaineko loriontzia eta lehoiaren alboko mailan zegoen gaztearen gana eramateko agindu zion. Altxako zuburu hori agindu zion Bitxorik eta mutilari egiozu irribarre edo zerbait. Eskuak oraindik dardarka zituela, heldu zion loriontzari eta mai gainean ustera zijoala, labain egin zion gaztearen gainera. Goitik bera busti zuen, eta haren mai gainean zabaldu ziren lore guztiak. Barkatzeko erregutu zion, mesedez barkatzeko. Orduan ezagutu zuen Luisak astero jatetxean bazkaltzen zuen gaztearen izena. Paulo deitzen zela esan zion, sukaldetik ekarritako trapu batekin haren prakak zikatzen saiatzen zen bitartean. Gauza bitxia gertatu zaio gaur Pilirekin. Ospitalera heldu denean, korridorean bueltaka aurkitu du bakarrik. Arraroa egin zaio, korrika hurbildu zaio ikusi duenean. Bere ama Pilar proba batzuk egitera eraman dutela esan dio larrituta. Begiak zuloetatik irten beharrean eta ez diotela berarekin joaten utzi. Lasai egoteko esan dio Nereak eta igogailuen aurreko itxarongelan eseri dira. Eskutik heldu dio Piliri, hain ikusi du ez du, eta berriz esan dio lasai egoteko. Nereak pentsatu du emakumeak ez lukeela ama inoiz bakarrik utziko, eta horrekin batera ezinbestean etorri zaio burura Xabierrekin izandako elkarrizketa. Ospitaletik irtetean, amarekin zer egin behar duten eztabaidatzen aritu direla pentsatze hutsak nazka eman dio. Bereziki, aurrean duen Pilik bere amagatik duen ardura ikusita. Haren eskuan askatu gabe, Pili lasaitzen saiatu da eta gero elkarrekin sartu direla gelara. Han Pilik kontatu dio ospitaletik irteten direnean, ama jaio zen Galiziako herrira eraman nahi duela. Iruditzen zaiolako bueltatzeak on egingo diola. Beti dagoela nola edo hala ara begira. Gertu nabaritu du Nereak Pili hori dena kontatu dion bitartean. Ezagutzen duenetik lehen aldiz hitz egin dio gaur soberazko hitzik erabili gabe. Urrezko hitzak bakarrik agertu dira bilatzailearen galbaean. Eta urrezko hitzaiek lagundu diote erabakia hartzen. Pentsatu du zorakeria bat dela ama ospitaletik atera, autoan sartu eta ia 100 kilometrora egitea, itsasori begira jartzeko. Zorakeria dela benetan, bereziki kontuan hartuta medikuak esan diela amari ospitaletik mugitzeak ez diola onik egingo, baina prest dagoela zorakeria egiteko. Korrika irten da ospitaletik eguerdian eta bulegorako bidea hartu beharrean, etxerako bidea hartu du berriz. Isekorekin egon behar du, eta ari kontatu zorakeria egiteko prest dagoela eta zorakeria bat egitera doanari gertatzen zaion bezala, erreakzioa berezia sentitzen duela gorputzean. Hankak harinago doazkiola, gorputzak pisurik ez baleuka bezala. Eta zorakeria egitera doazenei gertatzen zaien legez, ohartu dela bere gorputzaren proportzio handiena ura dela. Ur korrontean nabaritzen dituelak gorputzean, gora eta bera, alde batetik bestera. Olatuak bere bihotzaren kontra jotzen sentitzen dituela, eta sortzen de bitza ahotik irten behar zaiola, hitz bihurtuta. Eta batean aurrean duen guztian hartu duela, borobiltzeko joera eta ez duela izkinarik ikusten. Borobildu egin dira ertz guztiak. Zorakeria bat egitera doanak bezala, tontor garai batean ikusten du bere burua. Salto egiteko prez, eta ez du beldurrik sentitzen. Beheko aldean ura dagoelako, eta azken batean bera ere ura delako. Etxeraltzean, telebistaren aurrean lo aurkitu du Iseko. Eguerdia da. Gutxitan egoten da eguerditan etxean, eta gongelako leiotik sartzen den argia ezezaguna egin zaio. Asteburutako argiaren antza hartu dio. Gaur, editorerekin zuen bazkari bidera dela eta Lewis ez dago.
bakarrik dago Iseko, blasta botata egongelako sofan. Kamamila tasa du mai gainean, bete-beteta eta ostuta. Lo geratu da trago bakarra hartu aurretik. Ez da harritzekoa, gauez ez baitu ia lorik egin. Gauera arte ez du Nerea etxean espero. Nereak ez du ikaratu nahi. Esnatu eta bertan ikusten duenean galdezka hasiko zaio. Zer gertatu den, ea zerbait larri gertatu den, ea zergatik ez dagoen lanean, eta bera saiatuka da azaltzen ospitaletik erredakziora joan beharrean autoak etxeraino ekarri duela, indar berezi batek bultzatuta bezala. Gutxitan ikusi du Iseko aingildirik. Esku bat bestearen gainean sabeletan jarrita. Amaren antza hartu dio. Ama ospitaleko gela lo dagonean bezala dago Iseko. Eskuak gora eta bera egiten diote. Sabela puztu eta ustu egiten zaionean. Esku horiek zenbat lan egin duten pentsatu du. Zenbat maleta hartu dituzten. Zenbat gutun idatzi. Etxetik urrun egotea ez hitzaion bat ere erraza izango Alemanian bizi izan den urte guztiotan. Herrian ez zeukana Alemanian aurkitu nahian egin zuen alde Sebastianerekin batera. Eta joan etorreko bidaia izango zena joanekoa izan zen soilik. Lur honean ereindako hasia bezala hasi zen euren alaba bertan, eta itsasontziak aingura botatzen gertatzen zaiena gertatu zitzaien beraieri ere. Lotuta geratu zirela berea ez zen lurrealde hartara. Bere herrialdetik joandako gehienek bezala Isekok ere utzune bat sentitu behar duela pentsatu du. Piliren amak sentitu dezakena bezalakoa. Aurrean duen emakumeak egan egin dezakela nekez sinistuko luke inor sofa dagoen bezala lo ikusita, baina nahiko da haren begien distira ikustea sinesteko. Dolores egan egiteko gai dela eta baita edo zen bazter urre kolorezko hautsez betetzeko ere. Halako batean esnatu da, eta Nereak, espero zuen bezala, ikaratu egin da. Zer egiten duzu hemen? Zer gertatu da bada? Galdetu dio izututa. Bat-batean altzatu da, zutik dago bere aurrean. Eseri Iseko, esan dio Nereak. Nolatan zu hemen? Ez zenuen lanean egon beharala? Galdetu dio eskumuturrean duen erlojuri txikiari begira. Esnatu den lehenengo momentuan Frankfurten edo non dagoen ezekiela ematen zuen. Iseko, hitz egin behar dugu. Eta berriz eseri da. Nerearen lehenengo hitzak traketzak izan dira, motelak. Nondik hasi jakingo ez balu bezala. Eta benetan ez daki nondik hasi. Baina behin hasita hitz bat bestearen atzetik doakio, labain eginez elkarrekin. Zarean hildako arrainek lurrera askatzean bata bestearekin labain egiten duten modura. Eskerrak eman dizkio. Etorri zenetik egindako guztiagatik. Eta ondoren amaz hitz egin dio. Labain egin du hitz batek bestearekin, hildako arrainek bezala. Eztarria berotuta dauka. Belarrietan sentitzen ditu bihotzaren taupadak. Eta ematen du ezingo duela ezek bere hizketaldia gelditu. Iseko, konturatu naz ezin diogula ez etzik esan. Esaldi horrekin bukatu du. Irribarre egin du Isekok eta eskua hartu dio. 11 maleta hartu eta 11 eskutitz idatzi dituzten esku haiekin hartu dio berea. Eta ez du hitz egin. Nekez azalduko zion hitzetik begien distirarekin azaldu diona. Begi haietan eskerrona ikusi du Nereak. Ama bere honean balego zoratuta gaudela esango luke Iseko, esan dio Nereak. Zergatik galdetu dio ahots dardartiaz. Zorakeria bat egitera goazelako. Iseko jeki egin da berriz, saltu egin du sofatik. Begira geratu zaio Nereari eta honek baiezkoa egin dio buruarekin. Bezarkada batean lotuta barrez ari da eta negarrez aldi batean. Ur lasterrak nabaritu dituzte gorputzean, gora eta bera. Zorakeria egitera doanak sentitzen dituen ur lasterrak dira. Lankideok, adizkideok, iritzi gara bukaerara. Amaren eskuak liburua irakurri dugu. Ama da protagonista liburuan, eta zer esanik ez, amak oso importanteak dira. Hain importanteak, etzen norberaren hizkuntza, jaiotzetiko hizkuntza aipatu nahi dugunean, ama hizkuntza esaten baitugu.
eta ez aita hizkuntza, ez da familia hizkuntza ere. Hala eta guztiz ere, irakurtzen hasi aurretiko aria berriro hartuta, ama hizkuntza ez da oztopoa, ez da aitzakia izan behar, hizkuntza komunitatea osatzeko. Euskaldun berriok ez gaude euskararen komunitatean ama hizkuntzak sarbidea emanda. Autua egin dugulako, baizik. Autu horrek ematen digu pertenentzia. Geure autu horrek egin gaitu euskaldun. Eta euskaldun egin gaituela dinot. Ez euskaldun berri, ez euskaldun zahar. Atzera utzi beharko genuke apika, nomenklatura kaduko hori. Eta esan adibidez, transeuskalduna garela. Hizkuntzetan zehar ibilia garelako. Horren aldeko, hizkuntzen aldeko autua eginda. Zorionak berez, transeuskaldun guzti hoi. Mila esker eta datorren urtera arte, adiorik ez.